Egunon, maiatzeko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Osoko bilkura hau berezia izango da. Ikusten duzuenez, jende gutxiago daukagu osoko bilkuran, eta saiatuko gera lehenbailen osoko bilkura hau amaitzen. Baina hasi baino lehen minutu bateko isilunea egingo dugu hil diren biktima guztiengatik eta beraien senideei solidaritatea eta gertutasuna agertzeko. Beraz, zutik jartzen bagara. Iseriko gara. Eta orain bai, hasiera emango diogula osoko bilkurari. Beraz, 42. puntua daukagu, Getxoko Udalbatzak 2008ko martxoaren 18an egindako aurreko ezoizko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Espalin badago aportaziorik eta aldaketarik onartua geratuko litzateke. 43. puntuan sartuko ginateke. Osoko bilkurren eskumenak alkatetzan eskuordetzea ondoriorik gabe uzteko proposamena. Ondoriorik gabe uztea 2008ko martxoaren 18ko osoko bilkuraren 41. akordioaren bidez Udalbatzaren eskumenak alarma egoerak irauten duen bitartean alkatetzaren esku uztea eskuordetu ezin diren eskumenak izenezik. Hemen, espalin badago... Bai. Eskerrik asko. Ignacio Uriarte jauna, zeurea daitza. Bai, puntuaren aurkezpena egingo dut. Epe administratiboei berriketarekin batera, udal antolaketaren arloan aurreikusitako... Ez da puntu hori, parkatu. Ez da aurrengo puntua da. Barkatu, eserrez, erratu egin. Bale, orain bai, 44. puntura orduan pasatuko gara. Bozkatuko dugu 43. puntua, alde, proposamenaren alde, hau batez, onartzen da proposamena. Eta 44. puntura pasatuko gara. Lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamena, C2 administrari laguntzailea. Azpitaldetik, administrazio orokorreko eskalako C1 administrari azpitaldeko langileen barne sustapeneko prozedurako beharrezkoak diren lanpostuak sortu eta harmonizatzearen ondorioz eta lan egoera batzuen lotura juridikoa regularizatzearen ondorioz. Batzordearen proposamena da, lehenengoa plantillan organikoa inguruko jarduketak. Langileen plantillan administrazio orokorreko eskalako, administraria azpieskalako 54 plaza sortzea. Plaza horiek ez dira ordainsari zeorekin emango, amortizatuko diren laguntzaileen plazetarako esleitutako zenbatekoetan eta horrik ikusitako administrarien plazen arteko ordainsariaren diferentziaren baizik. Gero zerrendatzen sortzen diren 54 plaza horiek. Bigarrena, adieraztea kode hau dituzten administrari laguntzaileen 54 plazak iraunguko direla eta jartzen dire kodeak lanpostu administrari laguntzaileen 54 lanposturen kodeak
eta esate iraungitze hau gauzatuko da plaza horiek betetzen dituzten pertsonek barne sustapenerako prozeduraren bitarte sortuko diren administrari plazak betetzen hasi ahala egingo da. Izan gaia ez aurkeztagaitik edo hautaketa prozesua ez gainditzagaitik betetzen ez diren administrari plazak amortizatuko dira. Bigarrena, lanpostuen zerrendaren inguruko jarduketak. Lanpostuen zerrendan administrarien 45 lanpostu sortuko dira eta ezaugarri hauek izango dituzte. Bertan zerrendatzen dire, zeintzuk diren eta ze ezaugarria daukaten. Eta bai sortzen dire C1 azpi taldeko informatzaile tramitatzailearen 9 lanpostu hor agertzen dien bezala. Informatzaile tramitatzaile C2 lanpostuaren lanpostu mailako osagarria eta berariazko osagarriaren zenbateko adjudikatuko zaio. Behin-behinean editu dira lanpostu mailako osagarriak eta berariazko osagarriak. Gero udaleko balorazio batzordeak egindako lanpostuaren balorazioaren arabera. Izan gaia ez aurkeztagaitik edo hautaketa prozesua ez gainditzagaitik betetzen ez diren informatzaile eta tramitatzaile plazak amortizatuko dira. Gero, adieraztea kode hauek dituzten administrari langutzaileen 45 plazak iraungo direla eta hor agertzen dira. Eta baita iraungitze hau gauzatuko da plaza horiek betetzen dituzten pertsonek barne sustapenerako prozeduraren bitarte sortuko diren administrari plazak betetzen hasi ahala. Hirugarrena, plantilla organiko plaza aldatzea izendapen eta kontratazio batzuen lotura juridikoa legistatzearen ondorioz. Bada, 1587 kodea duen plaza aldatzea eta gobernu irekiko teknikaria izena jarri. Ez dira plazaren gaineko ezaugarriak kantatuko. Laugarrena da, lanpostu bat aldatzea izendapen eta kontratazio batzuen lotura juridikoa legislatzeko. 8-9 herritarren parte hartzeko teknikaria kodea duen lanpostuaren zuzkidoraren izendapena aldatzea eta gobernu irekiko teknikaria izendatzea. Gardentasun, publizitate aktibo eta pasibo eta datu irekien zereginak gehitu direlako. Gainera, lanpostuari esleitutako hizkuntza eskakizuna aldatuko da eta hirugarren hizkuntza eskakizuna jarriko da 2008ko urtarrilen bateteko derrigortasun datarekin. Herritaren parte hartzerako teknikaria lanpostu mailako osagarri eta berariazko osagarriaren zenbatekoa adjudikatuko zaio. Behin-behinean editu dira lanpostu mailako osagarriak eta berariazko osagarriak udaleko balorazio batzordeak egindako lanpostuaren balorazioaren arabera. Bosgarrena, plantilla organikoan plazak sortzea, izendapen eta kontratazio batzuen lotura juridikoa legistatzeako. A. Administrazio bereziko azpieskala teknikoan arkitekto bat plaza bat sortzea. B. Administrazio orokorreko azpieskala teknikoan administrazio orokorreko teknikariaren plaza bat sortzea. C. Administrazio bereziko azpieskala teknikoan gobernu irekiko teknikaria izeneko plaza bat sortzea. Zigarrena, lanpostua sortzea izendapen eta kontratazio batzuen lotura juridiko legislatzeko. A. Arkitektu lanpostuaren zuzkidura bat sortzea. Bertan agertzen dire beraren edukia. B. Administrazio teknikaria lanpostuaren zuzkidura bat sortzea. Hiru, gobernu irekiko teknikaria lanpostuen zuzkidura bat sortzea. Eta zazpigarrenez, lanpostu sorkuntza eta aldaketa honek berekin dakar indarreko langileen plantilla eta lanpostuen zerrenda aldarazi behar. Beraz, aldazpenarekin bat etorriz azalpen memoriako erantzi dira. Lehen erazkin gisa. Behar adinako aurrekontu zuzkidura bigarren erazkinean jasotzen da, behar beste kreditu dagoela egiaztatuz. Halaber ziurtatzen da hizkuntza politikako sailburu ordetzaren manuzko txostena ere dagoela hirugarren erazkinean. 8. Alkateari almaena ematen zaio bere kargu handiar duela erabaki hau eta eragingarria betetzeko beharrezkoak diren neurri guztiak hartzen. 9. Erabaki hau eta lanpostuen zerrenda Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea mundu guztiak horren berri izan dezan. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Horren eskerrik asko, alkate andrea, lehen bizkorrei joan nuen. Bueno, aurkezpena egiteko bakarrik, epe administratiboei berriketarekin batera, udal antolaketaren arloan aurreikusitako ekintzei berriro ekingo diogu. Osoko bilkura honetara, lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamen bat ekarri dugu. 2 bloke desberdin biltzen dituena, idazkariak azaldu denez moduan, laburburuko ditut. La creación de 54 plazas de administrativo. Barne sustapen honetarako probak laster deitzea erakundearen udalaren asmoa da. Hori guztia udal langileek Getxoko herritarrei eskain diezazkieketen prestazioak hobetzeko. Barne sustapen horren kostu ekonomikoa dagoeneko 2019ko azaroan 2020ko udalarrekontuarekin batera onartu zen aurrekontu plantillan jasota dago. Sindikatuak ados agertu ziren lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamenarekin. Udal langileek Getxoko herritarrei eskain diezazkieketen prestazioak hobetzeko.
barne sustapen horren kostu ekonomikoa, dagoeneko 2019 azaroan 2020-erako udal aurrekontuarekin batera onartu zen aurrekontu plantillan jasota dago. Sindikatuak ados agertu ziren lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamenarekin. Bigarren blokean, hau da proposamenaren beste blokea, aurretik zeuden izendapen eta kontratazio batzuk erregularizatzeko erabakitik sortu da. Egiturazkoak diren udal plantillako lanpostu guztiak, lanpostuen zerrendan modu arruntean jasota egon daitezen. Horretarako plaza batzuk eta lanpostu batzuk sortu eta aldatu behar dira. Zehazki, urrengoak. Creación de una plaza y de una dotación del puesto arquitecto o arquitecta. Arkitekto lanpostuaren plaza bat sortzea eta zuzkidura bat ezartzea, administrazio orokorreko teknikari bat, herritarren parte hartzerako teknikari plaza gobernu irekiko teknikari bihurtzea, eta gobernu irekiko teknikari baten plaza sortzea eta zuzkidura ezartzea. Sindikatuen bermearekin datoz eta ez dute aurreikusitako eta onartutako aurrekontu zuzkidura handitzen. Izan ere, eragindako langileen eta udalaren arteko administrazio lotura erregularizatze hutsa izango da. Eskerrik asko, Amiba Anderea, zeurea da hitza. ¿Otro mejor? ¿Apago este? Sí. Vale. ¿Con este se oye bien? Orain bai. Eskerrik asko. Bueno, reiterar, por si acaso, Berriz ere esango dut, eskerrak eman nahi dizkio dala, eta orain arte, esan beharra daukat, orain arte bezala, zenbait aldaketa egingo dira puntu berean. Batzuekin, guztiz ados egon gaitezke. Adibidez, orain dela asko eskatu da, plazak aldatzea, administrazio laguntzaileentzat, esan den bezala, baina oraindik ere badaude eskaera batzuk bete eta erantzunez direnak. Adibidez, poliziaren barne promozioa, udaleko atezainen aldaketa, soldata desberdinak kategorien artean, errefortzurik ez egotea administrazioan, martikoenaren kontua, nik uste dut oraindik badagoela asko egiteke. Badago fiskalizazio txosten bat eta proposamen batzu justifikatzen dira. Lanpostu batzuk sortu nahi dira egiturazkoak direnak, horiek lanpostuen zerrendan daude sartuta, eta gaur egun beste langile batzuek egiten dituzten lanak gehitzen zaizkie, funtzionarioak dira horiek, eta gaur egun horiek mantendu behar dira, eta edukia eman beharko genioke. Ez dugu pentsatzen ez denik horrela, ez dugu zalantzarik, baina ematen du beti indartu nahi direla arlo berberak eta beste batzuk oraindik badaudela zain, eta lan sama egokitzearen zain daudela. Eta hori gerta daiteke gizarte langileekin eta berdintasun arloko langileekin. Agian, albezain laster eta ziurtasunen bat daukagunean, ekonomiaren egoeraren inguruan, berrikusi beharko genuke udal plantilla eta non behar diren errefortzuak argi geratzen ari delako oraindik ere asko dagoela egiteke. Ondo izan nahi baditugu eta ondo kudeatu nahi baditugu gure gizarte zerbitzuak eta berdintasun ikuspegia txertatu nahi badugu, agian irauli beharko dugu gure ikuspegia eta gure pentsamoldea. Izan ere, beharrezkoa da zerbitzu publikoak bermatzea, baina horrez gain udal langileak ez dira oso kargatuta sentitu behar eta badaude arlo batzuk laguntza behar dutenak, eta espero dugu ahalbailen hori egitea. Eskerrik asko, Amiba Anderea, eta besoak ere ez, bai, bilduko ordezkariak hitzartzen. Bai, egunon. Bueno, guk egia esateko nahiko ados gaude egiten den gauzarekin, ez dugu esango behar dugun guztia denik, baina bai aurrera pausu bat. Administrari laguntzaile eta administrari laguntzaileen barne promozioaren inguruan aspaldiko zerbait da, hor bai sortzen zaigula zalantza bat, proposamenean esaten da
administrari lanpostuak betetzen ez direna barne promozioaren ondorioz ezabatuko direla, amortizatuko direla, aldez aurretik ezabatu indirabe administrari laguntzaileen lanpostuak, hau da, barne promozioa gainditzen ez duena non geratzen den, geratzen zaigu zalantza hori. Hortaz aparte oso ondo deritzogu eta aspaldi eskatutakoa eta segurazko herri honek dakan arazoarekin etxe bizitzarloa sendotzeari edo bertan dagoen egiturari egonkortasuna emateari, baina nahiko eskaz eta jakin badakigu ere sindikatu guztien edo gehiengoen onarpena daukala, baina guretzako nahiko eskaz iruditzen zaigu udaletxe hone hau euskalduntzeko bidean egiten den esfortzua. Hau da, 54 lanpostu berri sortzen dira ministrari bezala, eta 54 lanpostu horietan bigarren hizkuntza eskakizuna eskatzen da. Legeak zer diona eta kuotak zer diotena gauza bat izango da, baina gure ustez udaletxe hau euskaldundu behar nahi baldin badugu benetan eta prozesu horretan abiatu nahi baldin badugu legetik aratago joan behar gara, eta hombre, ez dugu esaten 54 lanpostu horiek hirugarren hizkuntza eskakizuna izan beharko luketela, baina batzuk, gutxieneko batzuk, pentsatzen dugu baietz. Decía sin más que estamos bastante de acuerdo con lo que se está planteando. Oso ados gaude proposamenarekin, oso ondo iruditzen zaigu formalizatzea benetan aldaketa hau, eta egonkortzea etxe bizitza arloa oso beharrezkoa delako gure herrialdearentzat eta oro har gure udalerriarentzat, baina eskasa iruditzen zaigu euskalduntzearen aldeko apustua. 54 postu, lanpostu sortuko dira, eta guztiei eskatzen zaie bigarren hizkuntza eskakizuna. Badakigu zer esaten duen legeak gutxieneko kuotak zeintzuk diren, hori badakigu, baina harago joan gaitezke, eta 54 lanpostuei ez diegu eskatu behar hirugarren eskakizuna, baina agian batzuei, bai, detaile bat izango litzateke, ezta? Eta hori da gure kritika bakarra proposamen honen inguruan. Mila esker. Eskerrik asko Rodríguez jauna, eta Partido Popularrak zerbait esan nahi du. Eusko Alderdi Jeltzaleak ere ez, beraz bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea ditugu. Aurkakoak ez daude eta abstentzioak Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak dira. Beraz, onartua gelditzen da proposamena eta honen beste 55. puntura pasatuko ginateke. Nazioarteko babesa eskatzen eta jasotzen duten pertsonak hartzeko eta integratzeko prozedurak hobetzeko jarduerak finantzatzeko kredituaren gaikuntza onesteko proposamena. Hau da, auzolana hitzarmena. Batzordearen proposamen hau da. Honestea kredituaren gaikuntza emateko espedientea 2023 EP 10.000 euro duela aurrekontu partidoi lotuta dagoena. Gastuak dire Perualde Elkartea eta finantzaketa da Eusko Jaurlaritzarekin auzolanen hitzarpenetik datozen diruak. Bai, beraz proposamena Uriarte jauna zeurea da hitza. Eta bost ez da. Eskerrik asko, alkate andrea. Informazio batzorretan azaldu den bezala, Eusko Jaurlaritza diru laguntza bidez ematen digun ekarpenaren gainerako 10.000 euroak zuzenean nazioarteko babesaren eskatzaile eta onuradunak hartzeko eta integratzeko prozedurak hobetzeko jarduerak finantzatzeko auzolana hitzarmena. Erabiltzeko proposamena ekarri dugu. Elkarte hartzailea, Perualde, kulturartekotasuna eta immigrazioa da, eta Eusko Jaurlaritzak guztira 94.310 euroko ekarpena egin dugu gai honetarako. Eskerrik asko, Uriarte jauna, norbaitek zerbait esaterik, Elkarrekin Podemosek ez, Partido Sozialistak ez, beraz bozketara pasatuko ginateke, zuzenean proposamenaren aldeko bozkak,
aho batez proposamena onartua geratzen da. Eta, besterik gabe, 56. puntura pasatuko ginateke. Eusko Ikaskuntza Sociedad de Estudios Vascos erakundearen urteko bazkide kuota ordaintzeko kreditu transferentzia onartzeko proposamena. Batzordearen proposamena da, honestea kreditu transferentziako emateko espedientea 2020ko 4 zenbakiduna 500 eurokoa dela, eta da Eusko Ikaskuntzaren arpidetzakota ordaintzeko, eta diru ataratzen da protokolo arretat partidatik. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Puntu horretan, Eusko Ikaskuntzari bazkidaren urteko kuota ordaintzea proposatzen dugu. Kuota hori 500 eurokoa da, eta kopuru hori protokolo arretarako aurrekontutako partidatik kenduko genuke. Norbaitek hitza hartu nahi du, puntu honetan, ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Bozketaren proposamenaren aldeko bozkak. Baditugu Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Parkatu. Eta EH Bilduk ere aldeko bozka alde egin du, ez dut esan. Apuntatu duzu? Bai, pasatu egin zait, parkatu. Beraz, proposamena onartua geratzen da. Honez beste, 57. puntura pasatuko ginateke. Portu Zaharra, Algortako Portu Zaharraren auzo elkartearen alde diru laguntza izenduneko ematerako kreditu transferentzia onespen proposamena. Batzordearen proposamena honela dino. Honestea kreditu transferentziko emateko espedientea zenbakia da 2025 eta zenbatekoa dira 5.620 euro. Dirua zentzen da Portu Zaharra auzo elkartearentzat eta ateratzen da argitalpena, publizitatea eta propaganda partidatik. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Ez, arintzeko bakarrik idazkariak ondo azaldu du eta ez dut gehiago gehituko. Eskerrik asko, norbaitek hemen hitza hartu nahi du proposamen honetan? Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke, aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin hau batez. Proposamena onartua geratzen da. Kontu ematera pasatuko gara orain. 58. puntura. Bozeramaileen batzordearen akordioaren berri ematea. Emakumeen nazioarteko eguna, martxoak 8, adierazpen instituzionala. Alkateza proposamen eginda, bozeramaileen batzordea 2020ko martxoaren 5ean onartu eban adierazpen instituzional hau. Adierazpen instituzionala bertan daukazue eta danok ezagutzen dozu eta argitaratu da web orrialdean eta udala berak zabaldu eban herritar guztiei. Norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Maseda Anderea. Hemos apoyado la declaración institucional. Erakunde adierazpenarekin bat egin dugu. Espero dugu adierazpenetik harago joatea eta politika gisa bakarrik ez erabiltzea. Berdintasunik eza errotik kendu behar da. Koronavirusaren krisiak argi eta garbi utzitu ez dagoela politika feministarik eta gizarte politikarik. Eta hori guk EH Bilduk salatu egin dugu. Urte asko eman ditugu manifestaldiak egiten eta greba feministak egiten. Eta kalean argi eta garbi esan da pentsatzen duguna. Argi dago, printzipio feministak txertatu behar direla gure egituretan eta erakunde politiketan. Hori oso argi geratu da. Eraldaketa erradikalak egin behar dira eta politiken erdigunean jarri behar dugu erreprodukzio sozial jasangarria eta kapitala mugitzea. Horrek prekario bihurtzen dituelako gure bizi baldintzak eta gainera natura merkantilizatu egiten du etorkizuneko belaunaldien bizitza
auzian jarriz. Horretarako, eraiki behar dugu emakumeen etxea topaketagune gisa emakumeok hausnartzeko eta eztabaidatzeko politiketan eragiteko, programetan eragiteko eta aurrera egiteko helburua duten proiektuetan parte hartzeko eta gainera gizonezkoen eta emakumezkoen parte hartze berdina sustatu behar da. Gainera eta bukatzeko gustatuko litzaidake esatea orduan egin genuen bezala eztabaidatzerakoan berriz ere nabarmendu beharko dugula eta egingo dugula konponketa biktimen konponketa erreparazioa eta horretarako estatu itunean oinarrituko gara. Mila esker. Mila esker. Besterik ez balin badago. 59. puntura pasatuko ginateke. Bozeramaileen batzordearen akordioaren berri ematea. Maiatzaren 17 LGTBI-fobiaren aurkako egunaren adierazpen instituzionala. Alkatetza proposamena eginda, bozeramaileen batzordeak 2020ko maiatzaren 15 egindako adierazpena instituzionala onartu zen. M17 manifestua LGTBI-fobiaren aurkako eguna zela eta. Hau beste moduen web orrialdean jaso da eta bebai udalak bere medioetatik zabaldu dugu herri osora. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Aurrera. Sí? Zure hitza da Díaz Anderea. En este punto puntu honetan berretsi nahi dugu adierazpena. Tamalgarria da aho batez onartu ez izana, udaletik jarraituko dugu lan egiteen gizarte inklusiboa eraikitzeko, anistasun sexualaren eremuan, anistasun guztiak barne hartuz noski, eta sentsibilizazio ekimenak abiaraziko ditugu horretarako, eta gogorarazi nahi dugu, 21 anistasunaren proiektua abiarazi dugula UNESCO etxearekin, eta erakunde desberdinekin, eta urtea amaitu arte jarduerak egingo ditugu, herritarrak protagonista txat hartuz, eta horretarako orientazio sexuala, kulturala, anistasun funtzionala eta bestelako kontu batzuk jorratuko ditugu. Mila esker. Díaz Anderea, beste norbaitek, bai, Maseda Anderea, zeurea daitza. Kasu honetan, EH Bildutik erabaki genuen proposatutako adierazpen instituzionalarekin bat ez egitea, hainbat arrazoirengatik. Hasieran proposatu zen, testuaren helburu bakarra berdindu zerbitzuaren propaganda egitea zen. Eusko Jaurlaritzaren zerbitzu honek kritika ugari izan ditu LGTBI+ mugimenduaren eskutik. Izan ere, oso baliabide gutxi izan ditu sorreratik eta adierazpenak zerbitzu horrek egiten duen lana goraipatzen zuen, bestelako ekarpenik egin gabe. Orain, berdindu hitza ipintzen zuen lekuan, Getxoko udala ipintzen duen arren, adierazpen instituzional honetan ez da konpromiso bat bera ere jasotzen. Hainbat aldarrikapen egiten dira, baina adierazpen instituzional batek gutxienez erakunde horrek hartzen dituen konpromisoak jaso beharko lituzke. Horretarako egiten dira adierazpen instituzionalak. Aldarrikatzeko bai, baina konpromisoak hartzeko ere bai. Kasu honetan konpromiso bat bera ere ez. Adierazpen hau LGTBI+ pertsonei begira eginda, baina ez da LGTBI+ mugimenduarekin batera egin. Eurekin adostu, ez da euren iritzia jaso, eurekin batera estrategiak partekatuak garatu, beste behin ere adierazpen vertikal bat erakundeetatik eginda, herri mugimenduak kontuan hartu barik, beti bezala. Eta horrek kezkatzen gaitu kasu honetan oso modu berezian. Izan ere, ezaguna da, azken urteetan, erakundeetatik egiten ari den esfortzua LGTBI+ mugimendua instituzionalitzatzeko erakundeen aurpegia zuritzeko, pinkwashing estrategia bidez borroka hau merkantilizantzeko. LGTBI fobiaren kontra egingo dugu beti, kalean zein instituzioetan, baina baita LGTBI fobiaren instrumentalizazioaren kontra ere. Eskerrik asko, Maseda Anderea. Beste norbaitek hitza hartu nahi du. Beraz,
50. puntura pasatuko ginateke. Bozeramaileen batzordearen akordioaren berri ematea. Alderdien egoitzei eta ordezkari politikoen etxe bizitzei egindako pintadak errefusatzea eta gaitzestea. Norbaitek, aiparkatu. Alkatea proposatuta, bozeramaileen batzordea 2008ko maiatzaren 15ean egindako gehiengoz, hartutako erabaki honen berri emango zaio osoko bilkurari. Talde guztien aldeko botoarekin onartu izan EH Bildu izan ezik abstenitu egin baizen. Bertan agertzen da onartutako deklarazioa eta beste deklarazio boduen, web orrialdean jarri da eta helarazi da biztanle gara. Puntu honetan norbaitek hitza hartu nahi du? Beraz, bai? Ez? Bai? Ez? Beraz, 51. puntura pasatuko ginateke. Ignacio Robles Fernández jaunak Elkarrekin Podemoseko zinegotzi karguari uko egitearen berri jasotzea. Antolakuntza eta kontutako informazio batzordearen proposatuta ondoko aurkezten zaio osoko bilkurari. Ignacio Robles Fernández jaunak udal honetako zinegotzi kargua uko egitearen berri jasotzea. Erabaki honen ziurtagiria hauteskunde batzorde zentralari igortzea hautetzi izaeraren egiaztatze gutuna egin dezan dagokion hautegaiaren alde. Bai? Yo simplemente quiero intervenir para desearle lo... Gauza bakarra esan nahi dut, onena opa diot Ignacio Roblesi, eskerrak eman nahi dizkiot bere ekarpen guztiengatik. Bai, Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Perdón, pues ya está. A todos, yo también. Egunon guztioi, Ina ezin zen gaurkoan ona etorri. Baina Alderdi Popularraren partetik eskerrak eman nahi dizkiot, udal honetan egindako lanagatik. Ikuspegi politiko desberdina bat ditugu ere, uste dut ondo eraman garela osoko bilkura barruan zein kanpoan, beraz, oberena opa diot. Lanean, suhiltzailea delako eta zerbaitengatik salbatu beharko gaituelako behar bada, baina eskerrak eman nahi dizkiot gure herriarengatik egindako guztiagatik eskerrik asko. Bai, Keltxe Iguren anderea. Pues en nombre del EAJ... EAJaren izenean ere, eskerrak eman nahi dizkiot Ignacio Roblesi, herritarren alde egindako lanagatik legegintzaldian zehar, eta oberena opa diot bizitza pertsonalean zein profesionalean. Antzagen zerbait esan behar denez, guk Ina Roblesekin harremanak izango ditu kanpoan, dauzkagun bezala, baina guk ondo jondadila... Baina, barkatu, txandak barkatu, amaitu dira, baina araua jarraitzen balin badugu txandak amaitu dira. Hitz bat ne baduzu esan, ez da badejoalako agur bat, baina labur-labur. Udaletxean ez bada borrokan segitu dadia non nahi. Eskarrik asko, Gonzale jauna. Bueno, eta besterik gabe, udal honen aldetik, Ina Robles jauna bere bizi pertsonalean eta profesionalean egin dezala bere ibilbidea, berarekin partekatu ditugu une on batzuk, beste batzuk desadostasunean, baina espero dugu elkarrekin elkarrizketaldiak jarraitzea izaten. Eta guazen 52. puntura. Bosteunda 2018 zenbakidun dekretuaren berri ematea, udalaren 2019ko aurrekontu orokorraren likidazioa onesteari buruzkoa. Antolakuntza eta kontuetako informazio batzordea proposatuta da, 2018 zenbakidun dekretua jakitun egon, 2019ko aurrekontuaren orokorraren likidazioa onesteari buruzkoa. Uriarte jauna. Eskerrik asko, alkate andrea. Puntu honetan, 2019ko udal aurrekontuaren likidazioaren berri eman behar da. Martxoko osoko bilkuralako aurreikusitako gai zerrendan zegoen,
baina adostasunez martxoaren 18ko osoko bilkuraren iraupena ahalik eta gehien murrizteko helburuarekin osasun prebentzioko arrazoiengatik osoko bilkurretara arte atzeratu zen. Egia esan, pandemia honen ondorioetako bat, gizartearen osasunean duen eragin gogorraz gain, eragin ekonomikoa da. 2020 aurrekontua onetsitakoa ez den beste modu batean gauzatuko da. Eta gastuetan zein sarreretan egoera berrira egokituko da. Eta 2021koa bete-betean egingo da arreta premia berri horiekin eta diru sarreren aurreikuspenarekin zeina 2020ko hasierakoa baino askoz txikiagoa izango baita. Jakina SARS-CoV-2 virusaren munduko pandemia hasi aurretik egindakoa. El año 2019 los ingresos municipales contabilizados como derechos liquidados ascienden a el ayuntamiento a 95.795.863,73 euros. Udalaren aurrekontua 2019 urterako 85.785.000 euro ingurukoa izan zen. Kirolak, los ingresos propios. Getxo Kirolaken kasuan, Getxo Kirolaken kanduen 3.360.000 euro ingurukoa izan zen kulturetxea, diru sarrerak aurreikusi zirenak, propio bezala, 553.204, 119 gehiago aurreikusitako baino. Musikaskola, 533.098,6 euro, eta udalegoitza aurreikusitakoaren 146 eman da. Kontutan izan da, diru sarrera konparatu direla, udalaren aurrekontuarekin, gero diru laguntzak beste administrazio batzutatik eman direnekin, eta bar. El ayuntamiento ha autorizado un gasto total de 114. Udalak aurrekontu... El total son inversiones. 114.462,6,6 euroko aurrekontua dauka, ekitaldian zehar egikaritu beharrekoa, eta diru laguntza zerbitzu obren bitartez jakikaritatukoa 100 milioi euroak gainditzen ditu, eta aurrekontuan sartu denan 180. Getxo Kirolaken 100 milioi pasako gastu aurreikusten da, hasierako aurreikuspenen 86,8, 186,8 lirateke. Urrengo kasuan 521 milioi inguruko gastu aurreikusten da. Musikaskolan aurreikusitakoaren 187,02 litzateke. Eta udalegoitzaren kasuan 5 milioi pasatuta. Aurreikusitakoaren 186,7. Norbaitek hitza hartu nahi du hemen? Ez. Bai, Díaz Anderea. Bueno, decir que valoramos. Lehenik eta behin modu positiboan baloratzen dugu aurrekontu orokorraren egikaritzea, bere 2019 urtekoa, ogasun zinegotziak adirazi bezala diru sarrerak oroar aurreikusitakoa baino gehiago izan dira, bat datoz, gastu eta inbertsioekin, udalaren kasuan zein erakunde autonomoen kasuan. Eta uste du gainera esan beharra dagoela, gastuaren 100 inguru, inbertsioekin egin dela, eta Alderdi Sozialista buru duen arloaren kasuan, aurrekontuan sartutakoaren 187 egikaritu da, 100 oso altua da, eta horrek erakusten du gobernu talde honen lanak zen norabide jarraitzen duen. Alderdi Popularrak askotan, bere diskurtsoan, datuak adornatzeko erabiltzen baditu ere da gero ikusten digu diskurtso hori ez dela zentzuzkoa. Rodríguez jauna. Bai, nuen espero ni hemen datorren urteko aurrekontuak aipatuko zirela, baina ez bakarrik esan nahi dugu, hombre, beti aipatzen direla horrelako zenbaki handiak, baina partidetara joaten baldin bagara ikusten dugu, hainbat partidetan
aurreikusitakoa ez dela bete. Ez dakigu astiroegi doalako udalonek edo arinegi doalako. Edo barkatu, astiroegi doalako edo ez dituelako betetzen aurreikusitakoa. Hala ere, ez genukan hitz egiteko asmorik, zuk aipatu dituzu 2020 urtean izango ditugun diru sarrerak, aipatu dituzu baitare 2021 urtean izan ditzakegun diru sarreren murrizketa, arrazoia duzu, eta horrekin lotuta berriro egiten dugu aspaldi egiten ari garen eskaintza. Hau da, gure ustez arazoa ez da izango 2020 urtean egingo diren diru sarrera murrizketa edo 2021 urtean egingo direna, baizik eta etorkizunean datorkigun eredua. Eta horri aurre egiteko lehentasunak ezarri beharko genituzke ondoren aurrekontuak aztertzeko eta egoerara moldatzeko. Alde horretarako gure prestutasun guztia azaldu genuen eta azaltzen dugu oraindik ere. Baina gustatuko litzaiguke baita ere pixkat zeuek saltzen duzuen efektibitate hori ez dugu hain garbi ikusten. Decía que no esperaba que hablásemos aquí de presupuestos de 2020-2021. Ez genuen espero 2020-2021 aurrekontuak hemen aipatzea. Harrituta gaude, diru sarrera gehiago ikusten dituelako, gero gastatu gutxiago, baina gero boaz partidetara eta ikusten dugu proiektu asko atzeratu direla, ez direla egin. Beraz, eraginkortasun falta bat omen dago. 2020-2021 urteen kasuan argi dugu diru sarrerak murriztuko direla, baina gure ustez ez horren garrantzitsua ikustea berakada hori nola ematen den, baizik eta ikustean zein norabideetan jardu nahi dugun. Lehentasun batzuk sarri eta nire ustez lehentasun horien arabera ikusi halko dugun non dauden baliabideak, non lor daitezkeen, kontutan izan da diru sarrera gutxiago izango ditugula. Zentzu horretan lan egiteko eta guztion artean lan egiteko beti presta agertu izan gara eta hala egiten jarraituko dugu. Eta gainerakoaren inguruan eraginkortasun handiago baino ez dugu eskatzen. Aurrekontuara egikaritzeko orduan. Izan ere, azken finean zuen aurrekontua da, ez da gurea. Baina, ikusi dugunez, horixe dago hori, bai urtez urte ez aldatu aurrekontuak aztertzeko modua, ze gauza da konparatu egiten ditugula, baina aurrekontu bakoitza desberdina da, Madrilgo maiatzaren 2 feria bezala, begiratu egin behar da. Hori bai, gu prest gaude, etorkizuneri aurre egiteko, etorriko sekunarekin, ez aurrekontura mugatuta bakarri baizik eta arago joan da. Eskerrik asko, Rodríguez jauna eta Andrade jauna zeurea daitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, nien horren keskatuta aurrekontuagatik, izan ere azken finean aurrekontua propaganda hutsa baino ez dira, udal baten egingo denaren propaganda. Garrantzitsuen aurrekontuaren likidazioa da. Eta aztertzen badugu, ikusiko dugu, zer gastatu den, zer ez, udalak nola lan egin duen, hori egiten da, enpresek egiten dute. Kontrola egiten da, ikusteko aurrekontua nola kudeatu den. Nik uste dut berrikusi egiten dela, 3 hilean behin, edo urtean gehiagotan udal honetan ez. 2019 aurrekontua ikusita, 35 milioi euro sobratu zaizkio udalari. Teorian behintzat. Zerga eta tasa altuena ditugu Euskadi mailan eta diru pila bat bildu dugu, aurrekontuak gainera puztu egin dira, eta horren ondorioz, soberagina daukagu. Hortxe zerrendan dituzue. Beste ondorio garrantzitsu bada udalaren berankortasuna gorantz joan dela, 10 milioitan, zegoen hasieran eta urte honetan 12 milioitan gaude. Eta nik imaginatzen dut, urte honetan izango dugun egoera larriarekin gorantz joango dela, eta kezkatuta nago ikusten delako ez direla saiatzen ari berankortasun hori murrizten. Alderdi sozialistak esan du, udala kontua bultzatzen ari dela, kontrakoa ikusten du nik hemen desidia saltzen da. Ezarete gai guk etxostarri jarretako dirua kudeatzeko. Udal honetan desidia noiz hasten da, eskailera bajatu eta barandilla ikusita. Hortxe bertan, duela urtebete alkate Andreak barandilla konponduko zuela esan zuen, aurreko astuko dugu da, 3 urte daranotza horrela, eta oraindik hor dago barandilla, udalatzeko barandilla estropeatuta dago.
baina aurrengo desidia esan daiteke Algortako gasolindegia 3 urte daramatza itxita eta ez da irtenbiderik proposatu, gobernu taldeak ere ez baitu ezer egin nahi gasolindegi horren arazoa konpontzeko. Aurrantz bagoaz, pedalik gabeko edukiontziak daude eta COVID-arekin jentea kutsatzen jarraitu da pedalik ez dutelako eta tapaikutu behar dutelako zaborra botatzeko orduan. Goazen aurrera eta ikusiko ditugu desidia adibide gehiago. Hor daukagu enpresen bibero modukoa, ad eternum hartu da, hasieran esan zuten preste egongo zela, irekiko dela. Eta orain esan dute baita ere irekiko dela kirolportuan bat. Aurrerago bagoaz, lagaleako fortea daukagu, oraindik itxita dagoena. Hortxe, 35 milioirekin zerbait egin zitekeen. Aurrerago bagoazen bentara dagoaz, udalera ikina, abandonatuta, esan zen konpunduko zela, da hor dago. Aurrerago bagoaz, Guardia Zibilaren kuarteleko esplanada daukagu, hor autokarabanentzako aparkaleku bat egin ziteken eta ez da zer egin, Algorta aldean, Sarriko Basoren kasuan hortxe daude abandonatutako etxe bizitzak, desidia guzoa udalaren partetik, arazoa baina irtenbiderik ez. Aurrera, joan ezkero goini ere muralduko gara, udalak badu lursail bat, enpresei bideratu beharrekoa, gure bizilagunei lan emango dietelako, eta ikusi dugu gero aparkaleku bat baino ez dela egin. Aurrerago bagoaz, bide hezkuntzako pista izango dugu, itxita, Aiboa 2, hor ere, udalarena dena, itxita hori ere, aurrerago bagoaz, beste adibide bat. Lurpeko pasabideak, zikin daudenak, arriskutsua direnak, segurtasun neurririk gabeak, eta aurrekontuan segurtasun neurria sartu baziren ere, ez da ezer egin. Aurrerago bagoaz, rampak izan beharko genituzke gora igotzeko, baina beti matxuratuta daude. Desidiagatik hori ere. Lurpeko pasabidetatik pasa eta Bizkaia zubiraltzen gara, eta komunak, nodaren garaikoak abandonatuta daude, zikin, ez dute araudia betetzen, eta hor gaude, konponduko diren edo ez. Txurrukakaiko pasabideko barandila ere txarto dago, gero obretako edukiontzi bat aurkituko dugu, gero Portu Zaharrerantz bagoazen, eremu hori ere abandonatuta dago, gero gorantz bagoaz, udal jabetzako beste eraikin badago, Casa de los Maestros izenez ezaguna, gero Algortara bagoazen ere, gauzak egin gabe, eta gero Getxora gatoz eta berriro, udaletxeko barandila, konpondu gabe. Soberakin honekin guztiarekin egin ziteken konponketa hau, baina zuek ez duzu egin, daukagun diruarekin. Orain, bai, soberakina dago, ikusiko dugu udalak segiten duen, 14 milioi euro atera nahi ditu soberakin horretatik bere gauzetarako, baina esan bezala krisiaren hasieran gaude, 15 milioi hor, eta benetan espero dut gure ekonomian inbertitzeko, erabiltzeko, eta Getxostarrengan inbertitzeko ere bai, eskerrik asko. Andrade jauna, eta bai, Eguren Andrea, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Egunon guztioi. Gauza bakarra esan nahi dut. EAJaren txanda erabili nahi dut, zera esateko. Puntu honen kasuan, likidazioaren onespena da bozkatu beharrekoa. Andrade jaunak udalerri osatik turra egin badigu ere, oso ondo dago, guk badakigu planteatutako guztia ezagutzen dugu, baina gai zerrendaren puntu honetan zentratu nahi dut izan ere, hemen komentatzen dena da, udalaren likidazioa onartu behar dela, datu objektiboa ditu likidazio honek, kontabilitateko datuak eta berriro aipatuko ditut. Aurrekontuaren egikaritza aipatuko dut udaletxean, zein erakunde autonomoetan. Udalean baimendu den gastu 114.022.000 euro ingurukoa da. Ehuneko handi bat inbertsioetarako bideratuko da. Eta ekitalde amaieran pilatutako gastuaren ordainketa, dirulaguntza gastu zen zerbitzu bidezkoa, gaur egun 100 milioi eurotik gorakoa da. Hau da, aurrekontuan sartutakoaren 180. Getxo kirolak. Gastua
10.118.919,81 euro, aurreikuspenen 196,8. Kulturetxea, baimendutako gastua, 7.421.088,26 euro. Musika eskola, 2.663.376 euro inguruan, eta udalegoitzaren kasuan, 5.404.093,67 euroko gastua behimendu da. Hau da, uste dugu aurrekontuaren egikaritzea bizio honetan eta ere gehiago, aurrekontuan sartutako jarduerez ari garenen hobe daiteke, hala egiten jarraituko dugu, baina guk uste dugu aurrekontuaren egikaritzea hemen komentatu beharrekoa, beste udalerri batzuen kasua, baino asko hobeto dago eta uste dugu asko egikaritu dela. 187, 93, 96,88 eta 180 horiek aipatu ditugu egikaritzan arloan da, oso ondo daude. Uren Anderea, eta besterik ez balin bada, 53. puntura pasatuko ginateke. Getxoko udaleko sektore publikoaren 2020ko kontrol finantzazioaren urteko planaren berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, kontu hartzailetza orokorrak egindako Getxoko udaleko sektore publikoaren 2020ko kontrol finantzarioko urteko planaren berri ematea. Oseko bilkurak informazio hori izateko ondorietarako soilik, espedienteari erantzitako edukiarekin eta dokumentazioarekin. Uriarte jauna, ez? Norbaitek zerbait esan nahi du? Ez, beraz, 54. puntura pasatuko ginateke. Zinegotzi eskuordearen martxoaren 13ko 12/2020 ebazpenaren berri emateko proposamena. Ebazpen horren bidez, xedatu da 229/2020 prozedura arruntean aurkeztea, zeina Maria Jesus Hermoso Mendez Andreak sartutakoa da. Getxoko udalbatzak 2019ko azaroaren 28an egindako bilkuran harturiko 184 puntuaren erabakiaren aurka. Erabaki hau 2016ko ekainaren 29an Getxoko udalbatzak egindako bilkuran Sarriko Baso kaleko 7, 9, 11, 17 eta 19 zenbakiei dagokionez apo aldatzea behin-behinez onartzeako harturikoa izan da 157. erabakiaren aurkako alegazioak ebatzi ziren. Batzordearen proposamen hau da, Zinegotzi eskuordearen martxoaren 13ko 19/2020 ebazpenaren berri ematea. Ebazpen horren bidez, zedatu da 229/2020ko prozedura arruntean aurkeztea. Zeina Maria Jesus Hermoso Mendez Andreak sartutakoa da. Getxoko udalbatzak 2019ko azaroaren 28an egindako bilkuraren harturiko 184. erabakiaren aurka. Erabaki hori da 2006ko ekainaren 29an Getxoko udalbatzak egindako bilkuran Sarriko Baso kaleko 7, 9, 11, 17 eta 19 zenbakiei dagokionez apo aldatzea behin-behinez onartzeko harturiko 257. erabakiaren aurkako alegazioak ebatzi zuen akordioa da. Bai, Eguren Anderea, zeurea da hitza. Nada, simplemente... Gauza bakarra azaldu beharra dago hemen. Osoko bilkurako erabaki inguru asko aipatu dira hemen, ugari aipatu dira, baina kasu honetan orain bai. No, que... Gauza bakarra esan nahi dut.
Osoko bilkurara honetara dakarkiguna da administrazio prozedura batean egindako agerpen bat, osoko bilkuran hartutako erabaki bati eragiten diolako aurreko beste erabaki batekin zerikusia duena. Hori argitu nahi nuen eta horri egiten dio referentzia. Gauza da, erabaki honek gure udalerriko eremu batean egindako behin-behineko aldaketa bati egiten ziola referentzia, Sarrikabasoko 7/11/17 zenbakietan. Bai, norbaitek hitza hartu nahi du? Bai. Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Micrófono, Ivo. Bai. Vale. Decía que yo no lo veo como un galimatías. Niretzat ez da galimatias bat, gaztelanez esaten den bezala. Kontra azaldu ginen, bere momentuan, ez gu bakarrik, baizik eta beste alderdi batzuk eta hainbat auzotar, eta arrazoi tekniko batzuk eman zenituzten, egia da, baina egia zateko argi eta garbi ikusten zena zen Sarrikobaso aldean oso egoera txarrean dagoen, zati baten konponketa atzeratu egingo zela, eta horrek kalteak eragin zizkien auzotarrei. Hori izan bere momentuan salatu genuen. Eta salatu zuten eta salatu genuen atzerapen hori, baina zuek musin egin zioten horri eta beste auzokide batzuen alde egin zenuten. Sarrikobaso kaleko alde horretan ez daudenak, bestalde, naiz eta unitate edo egitura berean egon. Kontra azaldu ginen eta orain auzotar batek epaitegitara jo du, eta udalak berriro ere temati. Nahiago genuke udalak atzera egingo balu, eta udal baliabideak beharrezkoak diren beste hainbat lekutan gastatzea. Prozesu berri batean sartuko gara, denbora igaroko da, eta horren emaitza zein den inork ez daki, baina udalak epaitegitara joko du auzotar bati arrazoia eman beharrean. Eta gure ustez auzotarrek arrazoia daukate kasu honetan. Udalak epaiketa galtzen badu, nork ordainduko ditu kalteak eta nola berreskuratuko dugu galdutako denbora. Decía que esto es un proceso... Prozesu hau, ezaguna da, auzotarrek esan zuten ez zeudela ados aldaketa honekin, atzeratu egingo zelako gune horren erreforma, eta gainera gune hori nahiko narriatuta dagoela esan dezakegu. Ez dakigu oso ondo zergatik atzeratu egin zen eta guretzat egokiena izango litzateke udalak atzera egitea prozesu administratibo honetan, eta benetan arrazoia ematea auzotar hauei. Salatzen dutenak aldaketa hori ezela zuzena izan, baina egoera honetan jarraitzen dugu, epaitegietara joko dugu, denbora luzatuko da, eta gero ikusiko dugu zein den honen emaitza. Hala ere, inork ez digu itzuliko denbora, eta gainera auzokidei ez diegu segurtasunik emango denbora honetan, eta gunea oso narriatuta dago esan bezala. Rodríguez jauna, beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Bai? Urkitza jauna, zeurea da hitza. Honi dagokionez, udalak zaindu behar ditu auzokideak, baina ingurunea ere bai, oro har. Erabaki tekniko bat da, guk aztertu egin genuen eta horrela hartu genuen erabaki hori. Besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko, Urkitza jauna. Beraz, 55. puntura pasatuko ginateke. Udal diruzaintzaren 3 hileko txostenaren berri ematea. 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. 2020ko lehenengo 3 hilekoa. Batzordearen proposamena da, 2020 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, únicamente para ir al apartado de conclusiones del informe. Ondorioetara joko dut eta aipatu nahi dut. 100 epe barruan eta txostenean agertzen dena literalki irakurriko dut. Hau da, batez besteko ordainketa epea 6,84 ingurukoa izan da otsailean eta 5,80 martxoan. Informazio batzordean esan den bezala, eta bileretan aipatu dugun bezala, epe honetan, krisialdian ere bai,
mantendu egin dugu. Astean behin ordaindu beharrean egunero egin ditugu ordainketak. Hau da, ordainketa maiztasunak areagotu ditugu ahalik eta gehien murrizteko ordaintzeko epea. Hornitzaileei eta enpresei noski. Eta hori da ordainketaren inguruan esan behar dudana. Mila esker. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, 56. puntura pasatuko ginateke. Udalaren eta erakunde autonomoen 2020ko lehenengo hiruhileko aurrekontuaren buruztapenaren berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu gehigarrien bidezko, 56, ez? Bai, 2020ko lehen hiruhilekoari dagozkion aurrekonturako exekuzio egoera jakintzat ematea zeinari buruzko dokumentazioa aipaturiko espedientean jasota dagoen. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, en este punto, Eduardo, voy a aprovechar. Puntu honetan, Eduardo, esan behar dizut, aurretik likidazioaren inguruan esandakoaren ildotik, geratuko naiz aurrera goazela esaldi horrekin. Bai, aurrera goaz. Aurrera egiten jarraitzen dugu askotan esan duzu eta horrekin geratu nahi dut. Divertigarria da, baina besteak ez zeukan zentzurik horretan eta aurrekontu egikaritzapenaz ari ginen. Hemen, kontu emateak egiten dira, eta hiruhilekoaren kontu ematea egiten da, eta gainera kreditu gehigarriak egiten dira, eta zuk aipatu duzu diruzaintzako geldikina, eta osoko bilkura honetan kontu emate horiek egiten dira, eta dut horretan sakonduko, baina geratuko naiz benetan esandako horrekin. Aurrera jarraitzen dugu, baietz, horrela delako, aurrera egiten dugu. Urteko lehen hiruhilekoaren gauzatze egoeran, dagoeneko nabaritzen hasi dira COVID-19 gaixotasunak sortutako krisiak udal diru sarreretan izango dituen ondorioak. Horrela, udal egutegi fiskalen gainean hartutako neurrien ondorioz, ia diru sarrera guztiak urteko bigarren zatira eramaten dira, salbuespen txikiekin, eta zifrek horrela erakusten dute. Impuestos directos... Zuzeneko zergak, 4,25 aitortuta urteko aurreikuspen osoaren gainetik, eta zeharkakoen kasuan 0,20 eta tasak eta beste zerga batzuk 5,08. Soilik magnitude hauetan 180 hartzen da, eta 1.800.000 euroko eskubideak aitortu egin dira. Eta urteko aurreikuspena 51 milioi eurokoa zen gutxi gora bera. Bigarren hiruhilekoan ez dira zifrak nabarmen hobetuko. Lehenengo hiruhilekoan ez dira sartzen diru sarrerak normalean, baina gainera martxoan erabakiak hartzen hasi ginen, eta oro har erabaki zen udalkudeaketako diru sarrera atzeratzea. Gainera, hornitzaileei eta herritarren diru laguntzak ordaintzeko epeak maizago egin dira, eta krisialdiak harrapatu gaitu oso egoera ekonomiko honean, eta dirua badaukagu kutxan, eta hori dela eta, edo horri eskero beto esan da, atzera daiteke parte hori gomendatu egin den bezala, eta administrazio honek egikaritu duen bezala, eta gainera arindu egin da hornitzaileentzako ordainketa eta herritarrei zuzendutako ordainketa ahalik eta gehien, baina hori bakarrik egin daiteke dirua badaukazu, bestela argi dagoen bezala ezin delako egin. Horrela egin dugu eta horrela egingo dugu, baina legalki eta finantziarioki ezingo ditugu kobrantza horiek azken hiruhilekotik harago atzeratu, baina alden neurrian eta beti ere saiatuko gara zatiketak eta frakzionamenduak eskaintzen. Gainera, diru sarrerak zenbatu dira, erakunde autonomoetan, adibidez Getxo kirolaken eta musika eskolan. Baina, dakigun bezala, zerbitzuaren parte bat ez da eman, eta horren zenbatekoa itzuli beharko diegu erabiltzaileei. Eta aldugun neurrian hori jakainaraziko dizuegu. Gainera, Bizkaiko Foru Aldundiak udal finantziazioko funtsean aurreikusitako dirua sartuta, baina azkenean ez dugu jasoko dagokiguna. 2020an eta jarraitu behar dugu lanean zergaren diru sarrerak aurreikusten dugulako horiek murriztuko direla eta errealitate berri horri egin beharko diogu aurre. Nabarmendu nahi dut, maiatzaren 20an, eta zifra hau areagotu egiten da astero,
Getxoko udalak familiak babestera zuzendutako zenbatekoen datuak hauek direla. Hori guztia koronavirusaren testuinguru honetan. Guztira, 3.200.000 euro baino gehiago, maskara eta norbera babesteko ekipamenduak erosi ditugu, 60.000 euro baino gehiago, eta guztira iaia 120.000. Arku batzuk erosi ditugu desinfektatzeko ibilgailuak, 12.000, Citrix telelanerako, hori indartu dugulako, aplikazio batzuk erosi behar izan ditugulako, eta langilek etxetik lan egin ahal izateko, beste 12.000. Etxerik ez duten pertsonentzako aterpetzea, Caridad eta Andra Marinen artean, urteko aurreikuspena areagotuko da ziurazki eta 5.000 euroak gaindituko ditu. Ezoiko laguntzak getxoko establezimenduak berriz irekitzea sustatzeko 1.000.000 euro, izapidetzen ari direnak dagoeneko, eta eskaera epea amaituta dago, eta orain momentu honetan ari dira izapide egokiak egiten, eta gero sustapen ekonomikoko zinegotziak asalduko du, baina 1.000.000 euro eta erdi. Horrez gain, ezoiko laguntza deialdia establezimenduetan tokiko kontsumoa sustatzeko 4.000 euro, eta zuzeneko laguntzak Caritas, Sortarazi eta Cruz Roja Gurutze Gorria erakundei. Horrez gain, martxoaren 13-tik emandako laguntzak iaia 1.000 euro, eta areagotuko dira, datuak hor daudelako, eta areagotu eginda gizarte larrialdiko laguntzen kopurua. Iaia 5.000 euro. Hori guztiak daude lotuta COVID-19arekin. Benetako egikaritzapena altuagoa delako, baina krisialdiarekin lotutakoa, aipatutakoa da, eta 3.000.000 euro baino gehiago dira lehen aipatu duan bezala. Horren erdia finantzatu eginda udal aurrezkiarekin, eta gainerakoa gastatzeko eta ordaintzeko berbideratu eginda gastua. Orain azaltzen ari garen bezala. Gainera, maiatzaren 12an 180.000 euroko gastua egin zen, eta 20irako 200.000 euroak gaindituta zeuden norbera babesteko ekipamenduak eta maskarak erosteko. Eta esan beharra dago parte bat herritarrei eman zaiela, maskara kirurgikoak eman dizkiegu pertsona ahulei, gizarte kohesioko zerbitzutik ontolatu duten bezala, eta beste parte bat saltokietan banatu egin zen. 30.000 maskarak kirurgiko, latezko 6.000 eskularru, 1.300 aurpegiko maskara eta 400 litro hidrogel. Norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Díaz Anderea. Nik uste dut, Ogasuneko zinegotziak oso ondo azaldu duela. Krisialdi egoera batean gaude, osasun, gizarte eta ekonomia krisi batean gaude, eta nabarmen murriztuko dira diru sarrerak udalean, eta horregatik aurrekontua egokitu beharko dugu, eta zalantzarik gabe aldaketak ikusiko ditugu hemendik aurrera. Oso ondo zehaztu du berak, eta gobernu taldeak lehenetsi du bere kudeak eta premiak asetzeko eta inoratzean ez usteko. Laguntzak eman dizkiegu behar dituzten pertsonei eta familiei premiazko beharrak asetzeko, eta beste zutabea mikroenpresentzako, saltokientzako eta negozioentzako babesa izan da, eta 1.000.000 euro eta erdi zuzeneko laguntzak dira, eta esan beharra dago Bizkaiko udaletan egindako ekarpenen artean handieten arikoa dela. Ogasuneko zinegotziak azaldu egin du, baina diru zaintzako geldikinak asko lagunduko digu krisialdiak kudeatzen, ez dakigu noiz arte luzatuko den, ez daukagu pilota magiko bat ikusteko etorkizuna, espero dugu alik eta onena izatea, baina erabakiak hartu beharko ditugu etorkizunera begira, eta aurrezkiari esker oso baldintza honetan gaude ahalik eta erabakirik onenak hartzeko egoeren arabera. Eskerrik asko, Díaz Anderea, eta Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Esto parece donde vas más, las traigo.
Agian oker nabil, baina kontu ematea lehenengo hiruhilekoko kontu ematea da. Eta bigarren hiruhilekoko gastuez ari zarete, baina oso ondo datorkizue. Agian ez dituzue saldu udal propagandarako bulegoan eta berriz aipatzen dituzue, baina ez dakigu zer eztabaidatzen ari garen. 3 milioi euro horietaz oso harro zaudete. Erantzukizunaren emaitza dira, baina ez dira gastatu orain eta ez dira aurrekontu egikaritzapenaren ondorioa, ez dira. Beraz, benetan mantendu nahi badugu eztabaida serioa edo benetan aipatu nahi baditugu neurriak, eztabaida hori proposa dezakegu, baina ez aprobetxatu mesedez edozein momentu horiek saltzeko. Gauza horiek saltzeko, agian kontu emate desberdinak egin alziren horretarako, baina lehenengo hiruhilekoko kontu ematea da. Zerga gutxiago bildu dira, gauza bat proposatu derako, bale, ados, hori ez da horrela erabat, 15 egun. Alarma egoera dekretatu zenetik, bakarrik 15 taldi bat sartu da lehenengo hiruhilekoan, ez naiz sartuko zeinekin gauden ados, zeinekin ez, zeintzuk diren berantiarrak, ez dugu hori aipatuko, baina nik uste dut gauza batzuk ez direla propaganda egiteko modukoak. Eta kasu honetan lehenengo hiruhilekoaz ari gara eta bigarrena aipatu da, eta hurrengoan zer aipatuko da, hirugarrena da apurra jakiteko eta eztabaida kokatzeko. Andrade jauna, zeure da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Pues efectivamente, a mí me parece... Anderea, oso ondo iruditzen zait hiruhilekoaren berri ematea, eta berresten da nik esan dudana. Aurrekontu likidazioaz ari garenean eta egikaritzapen horretaz ari garenean, horretaz ari gara. Zertan gastatzen da herritarren dirua? Keltzek esaten du, ez, bakarrik dira kontabilitate oharrak, ez. Zenbakiek islatzen dute zer gertatzen den kalean, nola erabiltzen dugun dirua, zertan gastatzen dugun. Abandonoaren mapa azaldu dut nik nire hitzaldian eta guztiz abandonatuta dago gure udalerria eta udaleraikinak erabat daude abandonatuta. Herritarrek erabiltzeko modukoak izan beharko lirateke eta ez daude erabiltzeko moduan. Keltzek aipatu du fadura eta beste gai bat da hori, baina benetan Inaziok esan du bere hitzaldian puntu honetan nolakoa izan den lehenengo hiruhilekoa batzuk aipatu ditu horren inguruan, eta beste batzuk harago doaz, baina esan du hau gastatu dugu honetan eta hori da aurrekontu egikaritzapena eta hori esan nahi nuen. Nik beti esaten dut gauza bera, zer egiten den eta zer ez den egiten, oso ondo iruditzen zait. Orain arte egin dena, gero aipatuko dugu, baina ondo iruditzen zaigu guretzat, eskasa da eta gero daude bi proposamen, apur bat gehitzeko eta gure herritarrei eta enpresei laguntzeko egin dena, ondo ez dut esango ezetz. Gure herritarrei laguntzeko egiten den guztia ondo iruditzen zaigu, baina zuk egin duzu apur bat propaganda oso ondo dago, baina gero ideia berriak emango ditugu, ea lortzen dugun zuek gehitzea udalerrian beharrezkoak direlako. Carmenek esan bezala, diruzaintzako geldikinak lagunduko digu herritarrei laguntzen COVID-19aren krisialdi honetan. Milioi asko genituen geldikinean eta orain 15 uste dut. Ia 14 dira, 14 kontu emate eta diruzaintzako geldikina erabili dugu, Punta Begoñan adibidez, aurten horretan gastatu behar dugu, agian herritarrei eman behar diegu diru hori, 1 milioi euro balio du lanpostuen zerrendaren berrikuntza horrek, eta guztira agian dira 14 milioi euro, eta gastatu baino lehen hori oso ondo aztertu behar da. Koronavirusaren krisiari aurre egin behar izan diegu eta asko gastatu dugu, agian pentsatu beharko genuke hobeto zertan gastatu eta gero aztertuko dugu gai hori sakonki. Nik uste dut hori dela kontu emate bat, azaltzea zertan gastatzen den eta zertan ez. Nik bakarrik esan dut zertan ez den gastatzen. Zuek aipatu duzue ondo egiten duzuena eta nik esaten dut zer egiten duzuen gaizki, besterik gabe. Eta hitza hartu nahi du EAJak, ez? Beraz, hurrengo puntura pasatuko ginateke, 57. puntura. Hainbat dekreturen berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldaraztekoak. Batzordearen proposamena da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu honekin jakitu geratzea. 1.276, 2020 zenbaki duna, 30.000 eurokoa,
Getxoko kulturetxea erakunde autonomari udal liburutegietarako funtsa berritzeko behar duen kredita ematea. Eta bigarrena da 1268.008.000 300.000 eurokoa, eta da hezkuntza programaren udaldeko erakinetan eta eraikuntzetan hainbat inbertsioa naiz konponketa gastu finantzatzeko. Ez dugu proposamenarik, norbaitek hitza hartu nahi du. Beraz, 58. puntura pasatuko ginateke. 15/80/2020 zenbakidun dekretuaren berri ematea, transferentzien bidez aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamena da jakintzat ematea transferentzien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu hau da 15/580/2020koa, 500.000 eurokoa, Getxoko udaleko establezimenduen berreirikitzea eragindako osasun krisi egoeraren ondoko bultzatzeko hoi ez bezalako laguntza. Hitza ere ez, norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Amieba Anderea, zeurea da hitza. Como decía, creo que podríamos... Esan bezala, baiesta genezake akatsik gabe denok gaudela ados laguntza hauekin, eta ziurazki uste dugu posible dela eskasak izatea, eta hori aztertu beharko dugu laster. Espero dugu neurri guztiak jartzea mahaiaren gainean, krisiaren ondorioa arintzeko denok hartu gaituelako ustekabean. Gainera, produkzioaren egitura narriatu egin du, erabat suntzitu egin du, eta ez dakigu produkzioaren sektoreak aukera izango duen itzultzeko, eta horren egongo gara erakunde gisa, baina horrez gain, gustatuko litzaiguke zuek biltzea eta jasotzea gure proposamenak, baina kontuan hartzea benetan dirua gaitzen dugu, baina gero formak direla eta laguntzak ez dira goiz jasotzen, ez da gehieneko zenbatekoa ematen, eta agian behar handiena dutenei esaie ematen. Horregatik, agian da beharrezkoa ez bakarrik laguntzak ebasteko epea murriztea, baizik eta hori egitea modu mailakatu batean. Orain kudeatzeko jendeak ezingo du jasan eta ezingo du itxaron ebazpen horiek atera arte. Laguntzak ez direlako heltzen eta apurka itotzen direlako, eta ezin dugu utzi hori benetan gertatzea. Mesedez ez banatzeko eskatuko genuke. Ez banakatzeko, hau da, betekizunak betetzen dituzten eskaeren arabera, asko badira banatu egingo da dirua, eta horrela, saltoki, autonomo edo mikropime bakoitzak diru gutxiago jasoko du. Argitaratutakoa, baino askoz gutxiago jasoko du horietako bakoitzak, eta udalak hori iragarri du leku guztietan, pentsatzen genituenak baino gehiago orkesten badira, diru gehiago, laguntza gehiago eta ahalik eta lasterren, eta atzo esan nuen bezala. Eskaera asko kanpo geratzen badira, betekizunak ez datozelako bat COVID-19 eragindako egoerarekin berrikusi beharko genituzke eta laguntza gehiago eman. Ulergarria da, ziurgabetasun handia daukagulako, baina inork ez du barkatuko ezerrez egitea, aukera badugu zerbait egiteko. Ez da unea koloreak begiratzeko. Egon behar gara altuerara eta empatia jarri behar dugu erdigunean ulertzeko hau gutaz arago doala, eta oso jarrera garrantzitsua erakutsi behar dugula, eta ahalik eta lasterren jardun behar dugula eta aldatu behar dugula gure jarrera honen inguruan. Beste norbaitek hitza hartu nahi du. Beraz, bai, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Besterik gabe argitzearren, Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak aipatutako laguntzak dira, establezimenduak berriz irekitzeko laguntzak. Osasun krisiak eragindako egoerari aurre egiteko laguntzak emango dira, 500.000 eurokoak gastua berbideratzeko, eta beste 1.000.000 euro gaitu egin dira aurrezkiarekin, eta hori guztia gehitzen badugu, zenbateko handia izango da. 1.500 euro batez beste eskatzaile bakoitzaren txat. 1.500 euro eskatzaile bakoitzaren txat. 1.000 inguru izango dira.
gutxi gora bera, 1.500 euro bakoitzaren txat. Ikusiko dugu zein den ebazpena. Nik uste du zatiketa egiten badugu, 1.500 euro bakoitzaren txat. 1.000.000 euro eta erdi zati 1.500 euro bakoitzaren txat. Nik uste dut hori ezin dugula eztabaidatu, ezta? 1.500 euro batez beste eskatzaile bakoitzaren txat, eta horiek emango dira datu errealekin. Agian 1.400 izango dira, baina gutxi gora bera 1.500 euro. Agian apurba gehiago, apurba gutxiago, baina hori da zenbatekoa. Eta zenbatekorik altuena da gure inguruan, edo agian altuena 1.500 euro bakoitzaren txat, eskatzaile bakoitzaren txat. Altuenetarikoa da, esan bezala, eta hori jakin behar dugu. Gainera beste 400.000 euro getxobonorako, eta gero apurba gehiago sakonduko dugu horretan, noski. Gehitu behar diogu horri materialaren entrega egin dela, eta beste dinamizazio batzuk, eta dinamizazio ekintza batzuk egin direla. 2 milioi euro baino gehiago bideratu dira zehazki krisialdi honetan, eta susperraldi ekonomikoa bultzatzeko getxon. Saltoki txikietan eta mikroeten jarduera berrabiarazteko 2 milioi euro baino gehiago. 1.000.000 euro eta erdi laguntza hauetan, gero barne promozioko zinegotziak azalduko du, ahalik eta lasterren emango dira, 1.500 euro inguru, gutxi gora bera eskatzaile bakoitzaren txat lehen aipatu duen bezala, eta beste laguntzak gehitu behar dira 400.000 euro getxobono horretarako, ez dakit nola salduko den, komertzialki, baina ben hori da, getxobonoa horrela aipa dezakegu, eta 1.000.000 euro eta erdi baino gehiago hartzen du getxobonoak, erosketa almena 1.000.000 euro baino handiagokoa da, eta horiek dira zifrak. Murritzaile gisa uler daitezken, ikuste dut Elkarrekin Podemoseko bozera maileak esan duela agian ez direla inpositiboak, baina nik uste dut baikorrak izan behar garela orain eta horrengo hilabeteetan, eta mesedez eskatzen dizuet baikorrak izateko gure lanean. Herritarrek beharko dutelako gu baikorrak izatea, eta benetan arazoak konpontzea. Mila esker. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Eta besterik gabe, ez baldin badago interbentziorik, 59. puntura pasatuko ginateke. 14/2020 zenbakidun dekretuaren berri ematea. Kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamena da, jakintzat ematea kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketarekin. Dekretua da 1.452.2020koa, 14.463 eurokoa, eta klima aldaketaren ondorietarako egokitzeko Getxoko udalerrirako plana egiteko bideratuta dago. Hitza proposamena irakurriko dugu, ez? Ez. Amieba Anderea, zeurea da hitza. Ematen du albiste ona dela. Benetan Eusko Jaurlaritzaren laguntza bat edukitzea, klima aldaketaren ondorioetara egokitzeko Getxoko udalerrirako plana egiteko. Askotan alderdiotako batzuk hori nabarmendu dugu luzaroan, baina orain jakin behar dugu zein izango den edukia, edo behintzat nola idatziko den, parte hartzailea izango den, alderdiok eta herritarrok parte hartu ahalko dugun eta modu irekian landuko den. Etorkizunera begira, oso momentu erabakigarria da planetaren txat, eta klimaren aurkako planean benetako neurriak hartu behar dira, eta horrela erantzukizuna eta koherentzia bultzatu behar dira, eta gure eskuan dagoen guztia egin beharko dugu. Hemen daukagu ingurumen arduraduna eta lasaitasunez jorratu beharko dugu gai hau, beharrezkoa izango delako, eta bakarrik horrela egin ahalko diogulako aurre klima aldaketari. Mila esker. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez, beraz, hurrengo puntura pasatuko ginateke, 60. puntura, kreditua erantziarazteko hainbat dekreturen berri ematea.
Batzordearen proposamena da erazketaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekreto hauekin jakitun geratzea. Lehenengoa da 623/2020 zenbakidun dekretua 5.040.326,57 eurokoa. Bigarrena 628/2020koa zenbakidun dekretua 2.061.518,16 eurokoa. Hirugarrena 722/2020ko zenbakidun dekretua 8.028.538,72 eurokoa, eta azkena 789/2020ko zenbakidun dekretua 324.274,55 euroko zenbatekoarekin. Norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bai, ni bueltatuko naz diru laguntzetara. Nola hemen aipatzen da diru zaintza gerakina, horren inguruan eztabaidatu dezakegu. Ondo daude? Bai. Logikoa da inguruko herriekin konparatzea? Hombre, bakoitzak ikusi beharko da zein da inguruko herriek daukaten neurria. Hala ere, inguruko herrietan zuek gobernatzen duzu, beraz guri ez esan, inguruko herriei esan nola gauzatu behar diren gauzak. Baina interesatzen zein matematika egitea. Txekaro, hemen egiten da matematika eta justo zuk antzadenez matematika edo zenbakietako arlotik zatoz, nik letretako arlotik, baina hombre, 1.500, 1.500 eskatzaileen artean dira 1.366 euro. 140 euro horiek jendearentzat garrantzitsua dira. Baina hori baino gehiago, haces trampas. Trampak egiten dituzu eta ez genuen honetan sartu nahi, benetan. Erabaki dugu moziorik ez aurkeztea eta hori erakusten du, ez? Ez genuela sakondu nahi. Jendeak badaki zer egiten den eta nola egiten den. Milioi bat euro. Zatitzen badugu, 1.200 euro inguru dira, baina laguntzak ez dira horrelakoa. Gainera, gehi 200 euro, gehi 600 euro, enpresaren langile kopuruaren arabera. 5-tik 10 arte eta 5 arte. Beraz, pertsonek laguntzak eskatu badituzte, ez daukagu batez besteko hori. Astatu beharko dituzulako laguntzak. Beraz, ez da kopuru hori aterako, badago jendea ez duena jasoko 1.100 euroko kopuru hori batez bestekoak oso ondo daude, baina saldu jendeari. Batzuek 300 euro kobratuko dituzte, eta ea nola atera daitezkeen egoera honetatik, hobe daitezke, eta ez genuen honetan sartu nahi, eta bai, ados gaude, agian ez ziren banakatu behar, eta luzatzeko edo edatzeko moduko partidak izan beharko lirateke, baina getxoko udalak erantzun behar die herritarrei eta udalerriari bere aurrekontuaren arabera eta beste faktore batzuen arabera, eta kasu honetan aurrekontua badago. Beraz, ez gara gehiegi luzatuko eztabaida honetan galdetzeko ondo dauden edo ez. Ondo daude, bai, baina hobe daitezke. Oso simplea da, eta jendeari egia esan behar diogu, eta esan behar diogu, bai, batez bestekoak hor daudela, baina posible dela, zuk eskatzea, zure taberna itxirako laguntza bat, baina eskaerazko dauden ez bederatzi langileenentzat ez dela helduko kopuru hori eta askoz gutxiago izango dela, gauzak diren bezala esan behar dira, jendea jakiteko zer gertatuko den, eta ez esan hortik batez beste 1.500 euro banatuko ditugula, ez da horrela izango, jendeak ez ditu batez beste 1.500 euro jasoko, eta hemendik aurrera benetan horrelako gaien inguruko eztabaida beste ingurune batzuetan egin behar direla horrelako eztabaidak. Bai. Uriarte jauna. Gero eztabaidatuko dugu, sakonago honen inguruan, baina ez ditugu batez bestekoak zalantzan jarriko. Zuk modu hori daukazu eztabaidatzeko eta korapilatzea da, mezua argia da. Batzuek jasoko dituzte 300 euro, 1.800 euro besteek, 1.100 eskaera egon dira eta erraza da, guztiak ez ematea, hori normala delako. Diru laguntzak ematen direnean konkurrentzia bidez, agian 1.000 dira, 1.050, 1.030, akatsak egon daitezkelako eta gardenak izan behar gara. Batzuek eskatuko dute eta ez dute jasoko.
Bestela, 1.300 euro inguru izango lirateke, baina batzuek gehiago jasoko dute, langileak dituztelako, eta hori oinarrietan dago eta gardena da. Jendeak badaki, 3 langilerekin, kopuru bat, 10 langilerekin gehiago batzuek, jasoko dituzte 1.800 euro, beste batzuek 1.100, edo dana delakoa. Ez dakit zein den azken kalkulua, baina batez beste, mahaiaren gainean ditugula dagoeneko eskaerak, nik uste dut batez beste hori izango dela kopurua guztiak onartuko balira. Erraza da eta ohikoa izan daiteke batzuk ez onartzea, akatsak dituztelako, baina hori da batez bestekoa. Ez dakit zergatik aldatu nahi den mesua, zein den EH Bilduren interes partikularra mesu hori aldatzeko, eta etengabe saiatzen ari gara mesu hori ematen. EH Bildutik, saiatzen zarete hori esaten gure kudeak eta apur bat gaizki usteko. Mila esker. Beno, ikusita, 61. puntura pasatuko ginateke. Finantza iraunkortasunaren 8/2020 zenbakidun txostenaren berri ematea. Aurrekontuaren aldaketak finantziatzeko asmoz, 2019ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2020ko denboraldian. Hau da, lehenengo hiruhilekoan. Gastu orokorretarako erabiltzea dela eta. Batzordaren proposamen hau da, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako maiatzaren 13ko 8/2020 txostenaren edukiaren jakitun geratzea diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez 2020an lehenengo hiruhilekoan aurrekontuko aldaketak finantzatzeko. 8/2020 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daiteken gainerako dokumentazioarekin batera. Norbaitek hitza hartu nahi du? EH Bildu. Voy a utilizar este turno. Txanda hau erabiliko dut, apelazioen kasuan sartu nahi ez dudalako, ez dakidala zein forma erabiltzen duten hitz egiteko orduan, nik uste beti egia esaten dudala, batzuetan oker banago ere. Pastela baldin badago, zuk osori jaten baduzu eta nik ezer, batez bestean, zuek, pastel erdia janda izango dugu, baina nik ezerrez, gozez egongo naiz. Garren puntuan gaude, horren inguruan hitz egiteko da. EH Bilduren izenean, ezin dugu erantzun beak esandakoari, seguk ez dugu inolako erasorik horrela jaso. Eta hemen bakoitzak, puntu bakoitzan hitz egiten du nahi duenaren inguruan. Orduan hori da gure eskaria. Hau da, lehenengo hiruhilabetekoen informazioan inguruan emanda, bestean, bigarren hiruhilabetean emandan informazioa. Eta gero intxe, ezin dute esan zein den gure jarrera. Orain beste puntuei buruz, azte malimagera diskusio batean, puntuak bertan bera geratzen dira, orduan orain puntuetan gabiltza, eskertuko nuke mantentzea, eta gero... Orduan nik bakarrik eskertuko nuke, hau da, zorroztasun hori izatea puntu guztietan, eta eztabaida mugatzea puntuak esaten duenari, eta ez bakoitzak nahi duenari, segun zein den bakoitza hori, eskerrik asko. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Kontu ematea amaituko genuke. Eta mozioak eta interpelazioen atalean sartuko ginateke. 62. puntua. PP alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa COVID-19 neurri sozialak. Lorza jauna, zeurea da hitza. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Gizarte arloan, getxok gehiago egin dezake eta egin behar du gure bizilagunen alde. Proposamen hauek aurkeztu nahi ditugu guk osoko bilkurak onar ditzan. Doluaren adierazpen ofiziala udalerrian. Doluaren dekretua COVID-19 hildako pertsonekiko errespetu adierazpen gisa eta inolako agurrik edo hiletarik egin izan duten zenidekiko eta orbuilekiko elkartasun adierazpen gisa. Etorkizunerako ekitaldi bat adostuz, haien memoriaren omenetan. Horrez gain, ohiko lehenengo osoko bilkuran minutu bateko isilunea egingo da biktima hoien memoriagatik,
Udal eraikinetako eta Getxoko udalaren mendeko eraikinetako kanpoko bandera guztiak mastardian jarriko dira, barruko bandera guztietan krespoi bat jarriko da, eta segurtasun neurri dagokionez, partida bat prestatzea maskarak erosteko eta udalerriko etxe guztietara bidaltzeko, 4 etxe bizitza bakoitzeko. Astero COVID-19 testa egitea udaltzaingoko, zultzaietako, larrialdietako, babesibileko, etzeko laguntza zerbitzuko eta gizarte zerbitzuetako eta aurrez aurreko arretako esposiziopeko langile eta udalegoitzako langile eta goiar guztiei. Edukiontzietan pedala jartzea kutsatze masiboa saiesteko. Laguntzen kasuan ondorengoak. Alkularitzako udal informazio bulego bat sortzea, dagozkion laguntzak errazago eskuratzeko eta ezagutzeko eta laguntza jasotzeko izapideak arintzeko, beste administrazio batzuekin bikoiztasunik izan gabe. Gizarte bazterkeria jasateko arriskuan dauden pertsonekin lan egiten duten erakundentzako partidak handitzea, adibidez Caritas, Gurutze Gorria, aparteko laguntza bat ematea elikagaien bankueri, etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren partidak handitzea, osasun protokoloak ezarriz, langile kopurua eta zerbitzuaren maiztasuna eta iraupen handituz, eta aldi berean ahultasun egoeran dauden pertsona isolatuak erosteko eta kudeatzeko udal zerbitzuarekin kombinatuz. Terminal mugikorrak ematea udalegoitzan, ingresatuta dauden eta terminal mugikorrik ez duten pertsonek zenidekin harremanetan jartzeko aukera izan dezaten, konektagarritasunik ez duten ikaslei interneteko sarbidea ematea, eta horri esker, irakaskuntza telematiko erabilial izango lukete urrengo ikasturtean aurrez aurreko eskolak murritz daitezkela kontuan hartuta. Aldian behingoak ez diren udal laguntzen eta horien zuzkiduraren zenbateko handitzea, eta Eusko Jaurlaritzari gizarte larrialdietarako laguntzak handitzeko eskatzea. Udal tasa eta zergen hobariak handitzea, COVID-19 eraginpeko familien kasura egokituz. Atsedena hartzeko programa bultzatzea eta indartzea. Etxez-etxeko ortodu zerbitzu bat sortzea, mendekotasunagatik hala behar duten pertsonentzat. Horregatik guztiagatik udaltalde popularrak honako aurkeztu du. Bat, osoko bilkurak gobernu taldeari idazki honetan adostutako neurri sozialak arditzala eskatu dio. Bi, mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Municipales. Bien. Poco más tengo que añadir a... Ez du gauzan dirik gehitu behar, mozioaren arira. Zerbait esatekotan, puntu batzuk azpimarratu nahi ditu biziki garrantzitsua direlako. Lehenik eta behin, gobernu taldeak zentzuz jarduteko eskatu nahi dut. Irekiak gara ekonomikoki, baina horrek ala ere ez du esan nahi, ez dagoenik egoera honen aurrean kalte bera den biztanleriaren zati bat. Gero eta behar izan hauten gero eta pertsona gehiago daude. Eta lehentasuna eman behar diegu pertsona hoiei laguntza eman behar diegu, benetan beharrezkoa den arloetan. Horregatik ezar ditzagun lehentasunak, utzi izagun inbertsio handiak beste momentu baterako eta erantzun diezaiekegu behar izanik oinarrizkoenei. Martxoko osoko bilkura nahin zuzen ere gobernu taldeak eta talde guztiei eskatu nahi izan genien, beste desadostasunak alde batera usteko. Edukiontzien kasuan, gure eskaerak ez zuen erantzun ona jaso, eta gobernu taldea saiatu zen, edukiontzietan tapa jarrita arazoa konpontzen. Baina berriro diot, desadostasunak alde batera utzi ezagun eta eraman ditzagun aurrera mozioan barne hartutako neurri sozialak, edukiontzien kasuan baita ere. Gure egoera ekonomikoari esker, zenbait partida posible izan dira, Romoko nagusien etxera esate baterako, 4 milioi euroko partida bideratuko da. Baina gauza da, errealitate larria dagoela nagusien egoitzan, eta orain erabaki behar dugu zein den modurik onena gure nagusiak hartatzeko. Bien bitartean, gastu sozialera bidera dezakegu diru hori. Era berean, badago beste partida bat, jaietarako, 300.000 eurotik gorakoa, jaiak ez dira egingo. Eta beraz, diru hori bideratu genezake funts bat sortzeko, eta horrela neurri sozialak hartzeko. Guk uste dugu ez dela jaietarako edo inbertsio handietarako garaia. Eta borondate politikoa baldin badago neurri hauek aurrera eramateko, ziur gobernu taldeak gastuetan lehentasuna markatzen jakingo duela. Azpimarratu behar du testen kontua. Udalerri askotan, Alkorkon eta Pozuloren kasuan zate baterako, test masibak egiten ari dira herritar guztiei. Ikas dezagun haien gandik. Handi nahiagoak izan behar dugu. Gobernu talderi eskatu nahi dio neurri hau kontuan hartzeko, eta bien bitartean, albezain pronto,
testak egitea, birusaren aurka borrokatzen lehen erroan dauden pertsona guztiei, astero egin ditzala. Behar duten babes guztia eman behar zaie. Haiengatik eta gugatik, azken finean, haien zerbitzuak gu jasotzen ditugulako. Gogora ekarri nahi dut, pandemiaren aurkako borrokan emaitzik onenak lortu dira, test gehien egin diren lekuetan. Eta testen politikaren kasuan, esan nahi dizuen nire esperientziatik, Osakidetza ez dela behartzen ari Que muchos de los organismos que trabajan con personas de riesgo ez dela behartzen ari osasun pribatura joatera jendeari. están haciendo una labor extraordinaria. Izugarrizko lana egiten ari dira, pila bat langile, eta udalkutzak kaltetuta daude, baina gauza da, behar bada heldu behar garela leku batzuetara, eta orain ez gara heltzen, beraz lehentasunetako bat hori izan behar da. Bien bitartean, lagundu egin behar diagu, diru laguntzak areagotu behar ditugu, esate baterako elikagaien bankuaren kasuan. Esan digutelako, ezin dutelako egoera jasan. A bombo y platillo, reparto de mascarillas para personas. Maskarillak banatu behar dira, kalteberak diren pertsonentzat. 70.000 banatu dira orain arte. Eta nik uste dut ez dela oso handina, izan ere, Getxo inguruko udalerrien kasuan, Leioan esate baterako gaur bertan esan diate Erandioren kasuan ere, herritar guztiei maskarak ematen ari diela, etxera bialtzen diete. Beraz, kontuan izan dezagun inguruan egiten dena. Ez dut esandako errepikatu nahi, baina mozioaren kasuan, zer azpimarratu nahi dut. Gure nagusiek zaintza behar dutela. Eta gure udalegoitzakoren kasu konkretuan berriro diot, eta barkatu baina berriro diot, astero egin behar dira testak. Guztiei, egoiarrei zein langilei. Ekipamendu egokia eman behar zaie, esate baterako egoiarra familiekin komunikatuta egon alizateko, tristezian eta bakardadean ez erortzeko. Eta azkenik, gu proposatutako neurriak egingarriak, beharrezkoak eta derrigorrezkoa dira moralki. Erantzukizun badaukago ezin dugun alde batera utzi. Horixe da gure lana, horretarako gaude, eskerrik asko. Eskerrik asko, Elortza jauna. Eta Ami Banderea zeurea daitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, lo primero, Lehenik eta behin, guztiz ados gaude, Getxo da udalerrik aberatzena eta gainera prentzan agertu da azte honetan, estatuko udalerrik aberatzenetako bat da, baina beharri izan handiko jende asko dago, eta horri aurre egin beharra dago. Neurri batzuk planteatu dira mozio honetan, eta udalerrian lutoa egitearen kasuan, datorren astera arte luzatuko da lutoa, guztira 10 egun izango dira, estatu guztian, okerrez banago eta nik uste neurri ona dela eta egiten ari garela da. Baina gero zuek proposatu duzu data bat egotea hildakoen omenetan edo krespoi beltza jartzea izan liteke, baina berriro dizuet pandemia ez errepikatzeko modurik onena osasunaren eta zerbitzu publikoen alde egitea dela, beti eta etengabe. Horrek eragin handiagoa izango du atal honetan proposatutako baino, batez ere pertain eta luzera. Segurtasun neurrien kasuan, bai, bat gatoz horrekin, maskarak bidali behar zaizkie herritar guztiei. Egunotan izan ere ikusi dugu albisteetan, 70 maskara erosi direla, kalte berena diren pertsonentzako. Zuk esan bezala ondo dago lehentasuna ematea, logikoa da, baina ziurreni jende gehiagok behar izango dute eta gizarte zerbitzuei ez di esango behar izana dutenik. Beraz, gastu hori egin beharko liteke, baina azken fina murriztu egingo da gastua eta udalak egokitza jotzen dituen edo lehentasun handiagoko jotzen dituen beste gauza batzutara bideratuko ditu. Pertsona bakoitzari 2 edo 3 maskara ematen zaizkio, ez dakik Getxon osasun irizpidea zein den, baina ez dut ulertzen zergaitik ez den beste udalerri batzutan hartutako neurria hemen erartu. Esan bezala, momentu honetan ondasun hau beharrezkoa da, interes orokorrekoa da guztion osasunerako. Eta bai, edukiontzetan pedala jartzaren aldekoa gara, behin eta berriro eskatuko dugu nekatu gabe, erantzuna ezagutzen dugun arren. Zue proposatutako laguntzaren inguruan, informazio bulego bat sortzearekin bat gatoz, momentu bere garaian, etxe bizitzarloan gauza bera egiteko eskatu genuen, zailtasunak zeudelako, diru laguntza zeintzu diren jakiteko, non eskatu behar diren. Kasu honetan ziurrenik esango digute gizarte zerbitzuetatik hau jada egiten dela. Eta egia den arren, eta eskerrak eman edizkigu egindako lanagatik, badakigu goraino daudela, topera daudela, eta orain are gehiago.
Momentu honetan gainera errefortzuan pentsatu behar dugu adierazitako guztiagatik. Etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren kasuan ere ados. Izan ere, lan baldintzak ere hobetu egin behar dira eta babestuta egon behar dira ahalik eta gehien. Laguntza gehiago, eman dira bai, baina gehiago behar litezke, bai. Eta udal egoitzetako egoiarren kasuan bizitak orain baimenduta daude eta ez dakigu orain den momenturik onena erabaki ona hartzeko, baina badakigu arrakala digitalari aurre egiteko etorkizunan ere ondo etorriko dela. Beraz, ikasleen kasuan konexiorik ez daute konexio eskaintzaren ere askotan eskatu dugu. Eta berez ez etorkizunean eskolak presentzialak izango direlako edo ez, hemen esan bezala. Baizik eta arrakala digitala lehenagotik zegoelako eta orain ageriagoakoa delako COVID-aren krisiaren ondorioz. Hainbat eta hainbat familiak daude, ezin dituztenak eskolak online jarraitu, ez dutelako informatikako gaiurik, ez dutelako konexiorik, edo obsoletu dituztelako. Eta beraz ezin dira baldintza berdintasunean konektatu. Amaitzeko, etxez-etxeko janari zerbitzuaren kasuan, zenbait kolektibo hori eskaintzen ari dira, nagusien etxea, bere jatetxe txikitik hori eskaintzen ari da, eta momentu hona liteke, aprobetsatzeko eta zentroari bizitza emateko irekitzen denean, espero dugu aliketarinen izatea, eta horrela onelako zerbitzu bat eskaini liteke. Horren bestez, proposamen askoren kasuan ados gaude, baina ez guztietan, eta horregaitik abstenituko gara. Eskerrik asko, Amieba Anderea. Díaz Anderea, zurea da hitza. Bueno, en la propuesta que trae el PP a este pleno. Bueno, Alderdi Popularrak osoko bilkurara ekarritako proposamen honetan neurri sozial batzuk agertzen dira da proposamen bezala eskerrak emane dizkiegu, baina gehienak egiten ari garaia da duela aste batzutatik izan ere neurri sozialei lehentasuna eman zaie gobernu talde honetatik krisia hasi zenetik. Alde batetik osoko bilkura hau hasi dugu minutu bateko uizilunarekin lutoaren adierazgarri gisa, estatu osoan aplikatu da neurri hau, Ministroen Kontseiluak hala erabaki zuelako. Atzo hasi genuen lutoaren epea eta ekainaren 6 arte egongo da indarrean. Segurtasunaren kasuan ez ditugu 4 maskara erabili etxe bizitzetara herritar guztien kasuan. Hori proposatzen duzu hemen, baina pentsatu. Neurri honek egun baterako iraungo luke. Izan ere, maskarilla higienikoaren erabilera gehien bat 4 ordukoa izan daiteke. Gure ustez modu iraunkorragoan egin dugu lan eta 30.000 banatu dira pantailakin, gelekin eta bar. Erakunde sozialei eman zaizkie 22.000. Adineko pertsonei hautemangailu bat jarri zaie eta etxe bizitzetara joan keran 10.000 eman zaizkie. Etxez-etxeko laguntza zerbitzuen erabiltzaileei 15.000. Tutoretzapeko etxe bizitzei 3.000. Aterpetxei 4.000 eta 300. Gazteria zerbitzuen erabiltzaileei 5.000. Eta 3. sektoreko elkarteen federazioari, sarekideri, bere erakunden artean banaditzan, eta batez ere, aniztasun funtzional duten pertsonei 10.000 gehiago. Testen kasuari dagokionez, Eusko Jaurlaritzari dagokio erabakitzea eta gainera badakit koordinatzen ari direla horretarako. Laguntzen epigrafearen inguruan erantzun bat emateko. Getxolaneko langileak ari dira informazioa eskaintzen herritar guztiei, udal prestazioen inguruan, beste administrazioak eskainetakoren inguruan, beraz uste dugu momentu honetan ez dela beharrezkoa beste zerbitzu paralelu batzuk eskaintzea. Eskatzen da baita ere, gizartetik baztertuak izateko arriskuan dauden pertsonekin lan egiten duten erakundei partida gehiago eman behar zaiela. Eta etxerik ez duten pertsonentzat baliabideak egon behar dira etxebizitza eskaintzeko konfinamendu garaian batez ere. Baina guk hori egin dugu eta gainera Andramari Polikiroldegian jarri dugu horlako aterpetxe moduko bat konfinamenduan zehar. Gainera laguntza eskaini zaie COVID-19 ondorioz zailtasunak izan dituzten pertsonei. Gizarte larrialdietarako baliabide guztiez gain gehiago gehitu ditugu da dakizuenez, ez dugu mugarik markatu horretarako aurrekontuan. Bikoiztu egin dira elikagaia banatzen dituzten erakundentzako partidak, 50.000 euro gehiago, Caritas, Gurutze Gorria, Dia eta bar, eta inbertsioa 1.000 eurotik gorakoa izan da.
Nagusien 10.000 egoitzatara baino gehiago deitu da, bakardade egoerak identifikatzeko krisiaren ondorioz mugikorrak eman dira udal egoitzan, bertako egoiliarrak familiakin harremanetan egon daitezen, Eduarde Andrade, bozeramailea gainera jakingo du, batzar nagusietan dagoelako, aldundiak, tabletak eman dituela udal egoitzetan, horretarako. Etxezetzeko laguntza zerbitzuaren kasuan, ordu gehiago eskaini dira zerbitzuetatik, kasu bakoitza aztertuta. Horren bestez, dakizuen bezala, izan ere, astero jakitun izan zarete, online egindako bileren bitartez, katetzarekin egindakoak zein bozeramaileekin. Eta ikusiko duzuenez, esan zitzaizuen, maiatzaren 21 batzordean, proposatutako neurri hau landu ditugula. Beraz, gobernu taldetik, gizarte kohesioko arlotik behintzat, irekita daude, talde guztiek proposamenak aurkeztu nahi badituzte, izan ere osasun krisi honetatik, krisi ekonomiko eta soziala etorriko da, eta guztion esfortzua beharko du. Horregatik guztiagatik, guk ez dugu mozioaren alde egingo. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Bai, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bai, gure mozio guztiak gai berrera dute, COVID-ak eragindako krisia, eta gure jarrera azki ezaguna da, esan dut eta berriro esango dut. Konfidantza eta elkarlanerako gune diskretoak eratu behar ditugula, uste dugu aurretira etorkiguna izugarria izango dalako. Orain izan dugu krisi sanitarioa, baina izango dugu beste krisi sozioekonomiko bat izugarria gure iritziz. Oker bageunde oso posik eratuko ginateke, baina zoritzarrez ez da horrela izango. Eta hori dela eta bilabete hauetan, ointxe Alderdi Sozialistako bozeramaileak aipatzu dituen bilera horietan, eta registro bitarte zainbat proposamen egin ditugu, eta proposamen guzti horietan askotan jaso duguna izan da isiltasuna, edo eta kasu bakan batzuetan ere mezpretzua ere bai. Pero aún así, aunque estamos convencidos de que... Hala ere, guk jakin badakigun arren krisi honi aurre egiteko lan esparruak sortu behar ditugula, isiltasunez, ez da, Paulak esan bezala, partidismoak alde batera utzita, baina EAJaren bozeramailearen iritzia da ikusita, bai, gu baikorra gara, zuen kaso ikusita ere orain pentsatzen dugu posible dela. Nik jada, ez dakit EAJaren kasuan, zergatik ez duten kontuan hartzen gainerakoen proposamena eta horren ordez besten kontra egiten duten, hori ez dakit interes partidisten kontua den, norberaren bozeramailearen neuren kausa den, izan ere askotan ez du entzuten esandakoa, buruan dauka bere uste zer esan dioten, baina ez dakit nipa bestela ere EAJak oraindik ez da bilen pentsatzen monta dezaken terrazaren bat edo, udalerri honetako ostalari nominarako. Oso ondo sinisten dugu gauzak bestera batera egin behar direlako. Eta espiritu horrekin guk ez ditugu mozioak aurkeztu, baina hala ere ulertzen dugu eta are gehiago PNV-ren jarrera ikusita ulertzen dugu gainontzeko alderdiak mozioak aurkeztea eta zentzu horretan errespetuz jokatzea iruditzen zaigu mozioiek aztertzera joatzea. Egiazateko alderdi popularrak aurkezten duen lehen mozio honetan nahazmena ikusten dugu, baina oso ideia on batzuk ikusten ditugu, naiz da Carmen Diezek esan ditu danak egiten ari direla, guk ez dugu horrela ikusten, batzuk ez direla egiten, oso ideia ona ikusten dugu bulego bat sortzea, oso ideia ona iruditzen zaigu AMNP-ak handitzea, eta horren izapidetzeko eraginkortasuna arintzea, lehengunean jasotzen genuen dei bat pertsona batena AESak eskatzeko ordua eman diotela irailaren 26-rako, baina horiek handitu eta formulatzeko proposamena ondo ikusten dugu. Beste batzuekin egia esateko, elikagaien aldeko diru laguntza zoizkoa ere, naiz eta batzuk eman, gehiago ematen baldin badugu ere ondo ikusten dugu, baina gu ere, pentsaten dugu Getxoko udalak askotan jotzen duela gobernuz kanpoko erakunden elkarlanerako
eta hainbat zerbitzutan Getxoko udalak zuzenean eman beharko lituzkela, eta hori ere proposatzen du Alderdi Popularrak, baina beste neurri batzuekin eraginkortasuna zalantzan jartzen dugu, eta kutsu oportunista ikusten diegu. Gure ustez Alderdi Popularrak edo edonork jakin badakin aizta pleno honetan onartu zaramaontziak pedala izango dutela, hori ez dela izango eraginkorra, hilabete nahikotsu pasatu arte, eta gure ustez zaramontzien eztabaida egokitu behar dugu behar den tokian. Hau da, nun egokitu behar dugu zaramontzien eztabaida, nola egiten dugu zaramabilketa eraginkorragoa ingurugiroari kalte gutxien egiteko. Baita ere pentsatzen dugu maskariek banatzeko proposamena, eta horretkin ados gaude Alderdi Sozialistak esandakoarekin ez dela bat ere eraginkorra, oso populista gehatzen da, baina getxon banatuko dituzke horrelako maskariak, banaketa bakoizan, banaketa kontuan hartu gabe, maskaria bakarrik kontutan hartuta, eta hartuta prezio arautua daukaten maskariak, 40.000 euro baino, 50.000 euro baino gehiago gastatu beharko genuke, 4 ordutako iraupena izango zuen neurri batentzako. Beste bide batzuk egongo dira. Baina hala ere esan bezala, gure ustez Alderdi Popularrak aurkeztu duena, gauza asko oso baliagarria dira, eta beste gauza asko ez ditugu horren baliagarri ikusten, baina egian ikus genezake eta denak aztertzeko prest daude. Ez dakit beste alderdiek horretarako prest daude, baina gut denak aztertzeko prest daude, orain ez bada hurrengoan, edo bihartik aurrera, eta horregatik gu momentuz abstenituko egingo gara. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Alkate aldera, eskerrik asko. Carmenek azalpen osoa eta zehatza eman du pandemiaren hasieratik gizarte arloan egiten ari diren ekintzei buruz, eta osoko bilkura horretako beste atal batzuetan aurrekontu arloaren berri eman dut. Zuzenean lotuta bitago gizarte ekintza horiekin guztiekin eta beste batzuekin, hala nola jarduera ekonomikoa zuzendatukoekin. Azken horiek gainera PPren hurrengo mozioan eztabaidatuko dira. Beraz, PPk mozio honetan planteatzen dituen neurriak lana biratuta eta eginda dagoenean iristen da. Nire ustez, krisi sanitarioa, soziala eta ekonomikoa hasi ondoren egiten dugun lehen osoko bilkura denez, PPren udaltaldeak bere proposamenak azaldu nahi izan ditu. Eta ulergarria da, baina egia esan, banan-banan dagoeneko martxan dauden neurriak dira, edo beste modu batera implementatu direnak, baina egia da, helburu berdinarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Ez dakite, bai, Elorza jauna, zurea da bigarren hitza. Bueno, muy brevemente. Laburki, lehenik eta behin, doluaren kontua eta lutuaren kontua oraindik ez zegoen dekretatuta eta ez genekien minutu hori egingo zenik, izilune hori egingo zenik, beraz, testu ingurutik kanpo geratu da, baina ez genuen mozioak kendu nahi bakarrik puntu horregatik. Harrigarria da benetan, gobernu taldearen arrotasuna, EAJaren arrotasuna, dana dago, dana egiten ari gara, ez arete, dana egiten ari, eta argi utzi nahi dut, ez duzuela denetarik egiten. Saiatu gara informazioa bilatzen laguntzak eskatzeko eta benetan lan neketza dela agian posta elektronikoek ez dutelako funtzionatzen, ez daudelako, telelanean daudelako, baina benetan zaila dela informazioa eskuratzea. Badaude pertsona asko, zailtasunak dituztenak eta ezin izan direnak zuekin harremanetan jarri laguntza horien inguruko informazioa jasotzeko. Testei eta Eusko Jaurlaritzarekiko koordinazioari dagokienez, ez. Udalerri honetan badaude pertsona batzuk koronavirusa jasan dutenak eta gainditu dutenak. Zenide batzuek eskatu dute frogak egiteko ambulategietan, osasun zentroetan eta esan diete ezetz, sintomarik ez dutela. Eta haiek egin behar izan dituzte bere kabuz, igualatorioekin edo beste seguru batzuekin eta gainera baietz.
eman dute, hau da, positiboa izan da froga eta ezetz esan zieten osasun zentroetan naiz eta bere etxean koronavirusarekin egondako pertsonak zeuden. Beraz, koordinazioa esaten bada, ez dago koordinaziorik. Eta zer nahi duzu esatea dana dago bideratuta, mesedez. Zalantzan jartzen dut aipatutako guztia, nik ez dudalako guzti bideratuta dagoela. Agian gaude bidearen lehenengo pausuan. Maiatzak 28 da gau. Bideratuta erlatiboki. Ez, esatearrean ez dagoela bideratuta. Mila esker. Eskerrik asko, Elorza jauna, beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez, beraz, bozketara pasatuko inateke, aldeko bozkak, Partido Popularrekoak ditugu, abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak dira, eta aurkakoak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. Horrela, 73. puntura pasatuko ginateke, PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa, COVID-19 neurri ekonomikoak. Bai, Andrade jauna, zeurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea. Medidas económicas COVID-19. COVID-19 neurri ekonomikoak. Getxok gehiago egin dezaket eta egin behar du gure merkataritzaren eta ostalaritzaren alde eta proposamen hauek aurkeztu nahi ditugu osoko bilkurak onarritzan. Bat, alferrikako gastu ezabatzea eta soberanakina erabiltzea. Gure merkataritzari eta ostalaritzari laguntzeko baliabide ekonomiko asko beharko direla kontuan hartuta, honakoa proposatzen dugu. Bat, beharrezkoa den diruzaintzako soberakinaren zati bat merkataritzari eta ostalaritzari laguntzeko erabiltzea. 45 milioi euro. Bi, aurreikusitako baina premiazkotzak jotzen ez diren gastuak ezabatzea eta atzeratzea adibidez. Geltokiko plaza, suskidura bizitokia, aurparkearen estaldura, 300.000 euro, pabilloiak errekagane, 2 milioi euro baino gehiago, Punta Begoña, 1 milioi bat euro baino gehiago, zorraren amortizazioa 1 milioi bat euro baino gehiago, guztira 10 milioi euro inguru. Bi, itxita egon diren establezimenduentzako proposamen fiskalak. A, koronavirusak itxitako merkataritzari, ostalariari, autonomoari, ematen ezaizkion zerbitzuen tasak eskobratzea. Zaborrak, estolderia, urak, terrazak, edo autotasi lizentzia. B, itxitako hilabeteen ondoriozko ondasun igi ezinen gaineko zergari, zirkulazio zergari eta ekonomia jardueren gaineko zergari dagokien eunekoa itzultzea. Foru aldundiak bere irizpideak aldatu ezean. Eta gaur egun ez du hori egin. Hiru, establezimendu irekietarako proposamenak. A, udaltasak eta zergak eta ondasun igi ezinen gaineko zerga, jarduera ekonomikoen gaineko zerga zirkulazioa euneko 25 murriztea diruzarreren galera kontuan hartuta. B, etxez etxeko zerbitzua eskaintzen duten saltoki eta jatetzen direktorioa sortzea. Lau, proposamenak alarma egoera igaro ondoren. Lehenik eta behin, jarduerara itzultzeko txekea, manparak, norbera babesteko ekipamenduak, bezeroari horrela arreta segurua emateko. Bi, zaborren eta dendetako ostalaritzako estolderiaren tasen euneko 50ko baria 6 hilabetez. Hiru, algortan eta areetan, merkataritza astegia esartzea. Lau, 30 euroko merkataritza bonua. Itxita daude lokaletako erakusleio guztiak apaintzea merkataritza jarraitutasunaren irudia emateko. Tao eraberritzea. 30 minutu doan aparkatzeko herriko dendetan erosketak egiten badira. Kortesiasko 15 minutuen antzeko bari sistema baten bidez. Zazpi, zero kostuko merkataritza digitaleko sistema bat esartzea eta horrialde horiek elikatzeko langileak. Sortzi, merkataritzako etxesetxeko banaketa sistema esartzea. Bederatzi, tokiko merkataritza sustatzeko eta dinamizatzeko jarduerak. 10, merkatarien elkartentzako laguntzak handitzea. 11, COVID-19 laguntzen simulagailua. 12, benturienako enpresen mintegia berehala irekitzea. 13, Getxoko turismoa sustatzeko aparteko plan bat egitea. Plan hori, alarma egoera amaitu ondoren jarriko da abian, batez ere turismo nazionalari begira. Horregatik guztiagatik udaltalde popularrak honako hau aurkeztu du. Erabaki proposamena. Osoko bilkura gobernu taldeari idazki honetan adostutako neurri ekonomikoak hartzeko eskatu dio. Bi, mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Mozio honen sedea da, aurrekoan bezala, eztabaidara ekartzea zeintzuk diren har ditzakegun neurriak, kritika txiki bat egin nahi dugu eta ekarpen bat da etorkizunera begira. Nik nahi dut horrela ikustea, ekarpen bat da, ekarpenak dira, proposamenak. Ekarpenak egiten ditugu guk uste dugulako hau egin behar dela. Gobernu taldeak egindakoaz gain, ondo dago, bai, baina gehiago egin behar da.
oraindik ez da nahikoa eta gehiago egin genezake. Agian errepikakorrak izango gara, bozeramaileen batzordeetan aipatu dugu, astero, baina beno, kontua da, gure alderdiaren ustez lidergoa falta da. Batez ere merkataritzaren eremuan, horretan zentratuko naiz, eta enpresetan ere bai. Gure merkatariek eta enpresa buruek espero zuten erabakiak hartzea udalak, eta oso berandu hartu dira erabaki horiek. Eta ez dira nahikoak izan, eskasak dira. Berandu hartu dira, hemen aipatu bezala, neurriak hartu behar zirelako COVID-19 krisiaren bitartean eta gerora ere bai. Eta beharrezkoa zen udalak hausnartzea aurrekontuen inguruan, gastuen aurreikuspena aztertzea eta esatea. Hauek dira ditugun baliabideak berehala. Beraz, hasieran diruzaintzako soberakinak. 15 milioi euro daude soberakinan. Orain, 19 gastatu ditugu, orain 15 ditugu, eta hortik 1.000.000 euro, 3 milioi euro hartu dituzue gastatzeko, eta horiek enpresak laguntzeko erabiliko dituzue, baina beste inbertsio proiektu batzuk daude. Agian, une egokia da, horien inguruan hausnartzeko, pentsatzeko benetan beharrezkoak ote diren. Geltokien plaza aipatu dut, agian urtebete itxaron behar dugu eta diru hori baliatu behar dugu enpresak laguntzeko, merkatariak laguntzeko eta zuzkidura handitzeko. Nik uste dudalako bilketa murriztuko dela eta kontu zibili beharko garelako, hemen badugu dirua. Badaukagu dirua. Errekaganeko proiektua daukagu 2 milioi euro baino gehiagokoa, Punta Begoña, lehen aipatu bezala, zuzkidura ostatuak, nik uste dut aldundiak bertan behera utziko duela, badira proiektuak dirua dutenak. Eta bildu dezakegu diru hori. 25 milioi izan genezake. Nik uste dut 10 milioi euro gastatu behar direla merkataritzan, eta ez 3 zuek esan duzuen bezala eta egin duzuen bezala. Hori COVID-19 krisialdian, baina gerora beste zerbait egin behar dugu. Zuek ezagutzen dituzuen merkatariak eta enpresak, agian egokia izango litzateke tasak ordaindu ez izana krisialdian, baina udalek ez zuen hori egin, ez ordaintzea adibidez ura. Baina ur partzuergoak hori jorratuko du urtearen amaieran, adibidez, terrazen tasa ez ordaintzea. Araudiak esaten du, ez direla ordaindu behar, eta nik espero nuen gobernu taldeak zerbait egitea, eta beste udal batzuek hori erabaki dute krisialdian zehar, pentsatzen zuten ez zutela ordaindu beharko, baina merkatariak faktura jasotzen zituen, eta estatu mailako kredituak erabili behar izan ditu, Eusko Jaurlaritzarenak, eta jan dituzte, azkenean gastatu dituzte, alokairua ordaindu behar delako, argia, ura, eta badaude gutxieneko kopuru batzuk, eta hori ordaindu behar eta dirutza da azkenean, eta hori ordaindu behar izan dute krisialdia bete-betean zegoenean, baina orain krisialdi gogorra gaindituta dagoela beste neurri batzuk behar dira. Zuek proposatu dituzue batzuk, baina ez dira nahikoa. 1.500 euroko txeke adibidez, 1.000.000 euro baino gehiago, eta Inaziok esan bezala 1.500 euro batez beste, apur bat gehiago, apur bat gutxiago. Nik uste dut Madrilek bezala, Pozuelo de Alarkonek bezala, 3.000 euro eman beharko genituzkeela bakoitzeko pertsona, bakoitzeko. Pozuelo de Alarkonen hori egin da, 3.000 euro. Guk kobratzen dugu udalerri aberatzena garen aldetik, baina adibidez Pozuelo de Alarkonen autonomo guztiek jasotzen dituzte 3.000 euro. Eta 10 langile dituztenek 8.000 euro kobratzen dituzte. Aberatzak gara, aberatz gisa kobratzen dugu, baina ez dugu aberatz gisa jarduten merkataritzarekin. Tasen inguruan urrengurterak begira jardun behar dugu horren inguruan eta jorratu behar ditugu. Agian 150 laguntzak eman behar dizkiegu horiei apurra gutxiago ordaintzeko. Merkataritza astegia sortu behar da, lokal horiek itxiko dira eta eskuratu behar ditugu, erosi behar ditugu eta enpresa buruak lagundu behar ditugu lan egin dezaten. Eta merkataritza bonua abian jarriko da, ondo iruditzen zait, hori bada formula? Primeran. Creo en ti aldundiaren proposamena oso ona zen, COVID-19 krisialdian egin zen eta oso ondo egon zen erakusleioak apaintzea gure itxitako merkatarien eta saltokien itxura ez da bat ere positiboa izango eta agian aldatu beharko genuke. Eta oso garrantzitsua da, erosterakoan agian bale bat, eman diezakegu pertsonei, eta ordaintzeko agian 15 minutuko epea doan eskaini dezakegu jendeak erosteko eta pertsonak erakartzeko funtseskoa da algortako aparkalekoa orain txebertan irekitzea, txandakatze aparkaleku hori abian egon dadin. Merkataritza digitaleko sistema ere aipatzen du, zuek proposamen batzuk egin dituzue, baina garrantzitsua da, Bizkai Digital Marketek arazoak izan zituen garestia zelako? Asmoa ona zen, baina
Ez zuen funtzionatu, merkatariek ez dutelako gaitasunik betetzeko eta bere webguneak sortzeko eta eguneratzeko ezin dute egunero hori egin, eskariak kudeatu eta bidali beti galdetzen dute eta eskatzen dute gauza bera. Hain zuzen ere, norbaitek webguneak berrikustea, eguneratzea, eskariak berrikustea eta egitea eta hori kudeatzea, hori bere bizikoa da. Horrez gain, banaketa sistema behar da, etxe, Amazon bat, tokiko, udal Amazon bat, tokiko, saltokien arazoa hori da. Mundu guztiak erosi du Amazonen eta dendek ez zuten banaketa zerbitzurik eta garestitzen zen. Beraz, lagun diezaiekegu horrelako gauzetan. Laguntzen simulagailu bat, aipatu dira gizarte laguntzak eta bada garrantzitsua gailu bat gure datuak sartzeko eta jakiteko zeintzuk diren guretzat eskuragarri dauden laguntzak eta batzuetan nasgarriak dira. Eta oso garrantzitsua da Venturillenakoa irekitzea amaituta dago, baina ez dakit zergatik ez den irekitzen, gero aipatuko duzue. Eta gero turismoa sustatzea funtsezkoa da, benetan jendea gure udalerrira etortzeko eta turismoa aktibatzeko bertan, tokiko mailan eta estatu mailatik jendea etor dadin hori delako uda honetarako geratzen zaigun aukera bakarra. Mila esker. Amio Anderea, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, en este punto nos pasa algo similar. Puntu honetan antzeko zerbait gertatzen zaigu. Proposamen batzuetan ados gaude eta beste batzuekin ez gaude erabat ados. Begibistakoa da berriz ere aztertzea gastu batzuk. Bestelako laguntza batzuk emateko erabili beharko liratekelako, krisialik gogorra daukagulako aurretik. Zerga laguntzei dagokienez atzo jorratu genuen gai, eta nik uste dut ideia haue jorratzeko lekurik onena dela mahai bat sortzea, atzokoaren antzekoa. Eta guk hori eskatzen dugu gure mozioetako batean. Hain zuzen ere hori sortzeko eskatzen dugu udalbatza adostasunera heltzeko. Bestela, eztabaidatu egingo dugu azoko bilkura areto honetan, guztiak bertan behera utziko dira eta ezingo dugu ezer egin. Horregatik, lan egiteko mahai politiko bat sortzeko eskatzen dugu, jarraitutasuna emateko eztabaida hauei eta alderdien sigletatik harago joateko eta erabakiak hartzeko. Jendeak informazio eta segurtasun handiagoa izateko asko galdetzen dutelako non dagoen udala krisialdi honetan. Guk uste dugu neurri asko hartu behar direla eta sakonki aztertu behar direla, baina abstenituko garez gaudelako erabat ados. Baina gustatuko litzaidake nola ez hauek kontuan hartzea proposamenak eta beste alderdien proposamena kontuan hartzea seriotasunez azter ditzaten. Mila esker. Zeurea da hitza. Ikus dezakegun bezala, Alderdi Popularraren mozio honetan bitxia dela areetaren inguruan proposatutakoa badago, zerbait oso garrantzitsua dena. Ados gaude, inbertsioak murriztu behar direla, ez dela unea inbertsioak egiteko eta esfortzu guztiak bideratu behar ditugula herritarren gana. Nola ez, hori hala da, diru-sarrera publikoak murriztu egingo dira ekitaldi honetan eta ziurazki urrengoan, eta horregatik berrikusi beharko dugu onartutako aurrekontua eta pisu eta garrantzia handiagoa eman beharko diogu gizarte eremuari. Eta erabaki hori sakonki hausnartu beharrekoa da, eta kontuan hartu beharko ditugu etorkizuneko ingurua barra krisialdi honen kudeaketan. Eta den hori dagokigu krisialdiak kudeatzea eta epertainera eta luzera begiratzea etorkizuna behar bezala kudeatu ahal izateko. Ta sei dagokienez, gobernu taldearen ideia, esan bezala askotan, hori da. Proportzionalki itzultzea etendako zerbitzuak, hau da, emanez diren zerbitzuak krisialdia, baina hori egingo da legearen arabera, hau da, legea betez, eta hori azaldu egin da, eta zuek jakin badakizue. Ezin da teknikoki eta juridikoki zerga edo soldata araudia atzera begira ez hartzea. Beraz, proposatzen diren neurriak batzuetan legez ezin dira egikaritu. Hala eta guztiz ere, ez da logikoa eta argudio hau askotan esaten dute Alderdi Popularretik. Batzuetan esaten dugu gizarte babeserako erabili behar dugula dirua eta gero eskatzen da zergak murrizteko eta horrela diru-sarrera publikoak murrizten dira. Zergek adibidez balio dute hau finantzatzeko eta orain lehentasunezkoak dira zuek esan bezala. Eta diru-sarrerak murriztuko badira, nik uste dut ez dela momenturik egokiena are gehiago murrizteko zerga edo tasa guztiak. Kasu honetan, batez ere zentratu behar gara zailtasunak dituzten pertsona horietan.
alarma egoera bukatzen denerako proposatutako neurriei dagokienez esan behar dugu, ezin izan dugu pleno honetan eztabaidatu, baina berandu datoz. Gobernu taldeak, esan bezala, dakizuen bezala eta aipatu den bezala, laguntzak esarri ditu, saltokientzat, suskidura ekonomiko handiarekin gainera, eta ikusiko dugu benetan etorkizunean beharrezkoa den neurri gehiago esartzea. Guztiak dira antzekoak. Zuek proposatu dituzue batean eta 11 eta antzekoak dira, aholkularitza badago ezarrita getxolanen bidez, gizarte zerbitzuekin, eta 11. puntuan gauza bera gertatzen da, sareak, prestakuntza, hori dagoeneko jarri da abian. Oso garrantzitsua da hornitzaileentzako ordainketa, eta ikusi egin dugu osoko bilkura honetan oso arin egiten ari direla ordainketa horiek. Inbertsioa oso garrantzitsua da, 3 milioi euro ingurukoa, eta ikusiko dugu aurrera begira etorkizunean zer gertatzen den eta erantzukizunarekin zer egin behar dugun, partekatzen dugu irizpidea eta posten nau horrek benetan. Beraz, momentu honetan zuen mozioaren aurka agertuko gara, azaldutakoagatik neurri horiek berantiarrak direlako eta berandu datozelako. Besterik gabe, mila esker. Díaz Andrea eta Rodríguez jauna, zeure da hitza. Qué curioso que las medidas han llegado tarde. Berandu heldu dira? Ezin dut aipatu gabe utzi, heldu dira plenoa egin denean, baina aurretik ere egin ziren. Mozionetan aurrekorekin bezala guri zer gertatzen zaigu, bi une desberdinan nazten direla. Batetik krisi garaian hartu beharreko neurriak eta batzuk egia esan da hartu dira, hobegarriak izan daitezke, batzuk ona dira, beste batzuk ezain onak, eta krisi osterako hartu daitezke neurriak. Eta gu mozioa aztertzen hasi nahi dugu bigarren zati horretatik krisi osterako hartu daitezke neurriak. Horretarako gure kasuan, eta lehen esan dut, baina ez gara nekatuko hori ezaten, metodologia oso garrantzitsua da. Garrantzitsua da proposamen guztiak aztertzeko gune bat sortzea politikariekin, eragile sozioekonomiko, kultural eta kirol eragileekin eta herritar eragile guztiekin eta baitari udal teknikariekin. Eta zentzu horretan guk lau urratz ikusten ditugu, batetik etorkizuna marraztu, zer nolako herria nahi dugu, lehentasunak zerrendatu, non inbertitu nahi ditugu dirua eta non izango ditugun premiak, ondoren beharren azterketa egin eta horiek eskatuko duten dirua inbertsioa kuantifikatu eta laugarrenean nondik aterako dugun inbertsio hori aztertu. Zentzu horretan, Alderdi Popularrak egiten duen proposamen bat, inbertsioak zentzuk atzeratu daitezken eta ez, onargarria izan da, esan dezakegu baita ere, errekaganeko gaztetxea ikusi dugunean hor gainean, pizkat askuria izan dugula, baina onartzen dugu ere, hori ere aztertu beharko genukela, ikusteko hori atzeratu in behar den, ala ez den atzeratu behar. Onartuko ez duguna izango dira murrizketak herritarrengan inolako murrizketak bakoitzaren interesen inguruan eman gabe. Eta hori ezateaz aparte, aitortu behar dugu, eta gero tasen eta horren inguruko hori garrantzitsua da, guk ere proposatu dugu, atzo ere esan genuen, horren kontua da ez horren beste, zein izan daitekeen gauzatze legala, hartza denez horren inguruko kezka handia dauka udal gobernu taldea, baizik eta zein da proposamen horren atzean dagoen asmoa, eta horri heldu beharko genioke. Aitortzen dugu, eta optimistak garelako izango dalako, atzo nolabaiteko adostasuna lortu genuela, marko lasaiago batean, teknikarien parte hartzarekin, eta hemen gauden 5 alderdion borondate onarekin, eta mesfidantzen gainetik datorren urteari begira, eta urtengoaren azken hilabetei begira politika fiskala aztertzeko, herritarrak lagundu dezaketen neurrien bila. Okerrez banago, hori da atzo denon artean lortu genuen adostasun bat naizta idatzita ez egon. Zailtasunak ez ditu inorkukatzen, baina guretzako hori da bide egokia. Decía que la moción del Partido Popular mezcla dos... Mozio popularraren mozioan bi alderdi nahazten dira,
oraina eta etorkizuna, gauza asko aipaditzakegu orainaren inguruan, batzuk arro daude, beste batzuk ez, eta pentsatu beharko dugu zer hobe daitekeen hori delako garrantzitsuena. Behin baino gehiagotan aipatu egin dugu oso garrantzitsua dela espazio bat aurkitzea elkarrizketarako alderdietatik arago eta interes partikularretatik arago eta kontuan hartzea garrantzitsua dela bestelako eragile guztien presentzia sozialak, sozioekonomikoak, eragile kulturalena eta pertsona teknikoak, teknikariak ere egon behar direla bertan. Adibide bat da tasen eztabaida. Tasen inguruko eztabaidan guk uste dugu legea aipatzen dela, baina benetan denok genekiela zertaz ari ginen. Garrantzitsuena ez da legez nola egiten den tasa bezala edo bestela, baizik eta nola erantzuten diogun atzean dagoen horri. Laguntzak bilatzea, behar duten entzat eta saltokiak eta negozioak laguntzeko. Aitortu behar da eta pozik gaude benetan. Eta gure baikortasunaren barruan itxaropena ere badugu. Gutxieneko itxaropen izpi bat daukagu. Gutxienekoa bada ere, baina atzo adostasuna lortu genuen. Ez dago idatzita, baina nik uste dut ados gaudela modu pribatuan 5 alderdiok eta 2 teknikarirekin, ez dakit gehiagorekin bada, hobeto ez daukagu inolako arazorik, eztabaidatzeko urrengo hilabeteetan edo urrengo egunetan benetan zeintzuk diren konponbideak zerga politikaren eremuan eta erreformak egiteko aldi baterako eta herritarrei laguntza hori emateko. Hau esaten dut, eta ematen du batzuk ez daudela eroso. Ematen du ez gaudela ados, baina nik galdera egin nuen behin baino gehiagotan, baina benetan uste dut adostasuna lortu genuela. Edo nola ere, eztabaidatu nahi dugu, alderdiak eta gure alderdikeriak alde batera utzita, eta onartuta bakoitzaren iritziak desberdinak direla. Eta eztabaidatzea zailtasunetatik eta itxaropenik ezaren edo deskonfiantzatik arago. Oraindik ere badaukagu itxaropena eta espero dugu denok horrela jardutea. Gero segituko dut baita ere Alderdi Popularrak egiten dituen etorkizuneko proposamenekin, batzuekin ados gaude eta beste batzuekin oso zalantzak. Rodríguez jauna, amaitzen jozaitez mesedez. Zalantza horiek dauzkagunez, berriro esaten dugu, proposamen guzti horiek aztertu nahiko genituzke, beste gune batean, alderdikeriak hain presenteak ez dauden gune batean, eta bakoitzak bere nahiak kanpoan uzten dituenak eta herritarren nahian pentsatzen duen gune batean, eta horretarako prest gaude, baina momentuz azten dituko gara. Eskarrik asko, Rodríguez jauna, eta Urkitza jauna zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Mozio honi dagokionez, Alderdi Popularrak aurkeztu egin du, eta laburbildu egiten da 3 puntutan soberakina erabili nahi dute, zerga proposamenak, itxita egon diren establendimenduentzako, alarma egoeraren osterako neurriak, eta lehenik eta behin aipatu behar da gobernu taldeak aurkeztu egin dituela neurri ekonomikoak, eta hori egin duela aurreko batzordeetan zerga proposamenei dagokienez sakonki hitz egin dugu eta bilera bat egon zen, eta jakin badakit atzo alderdi politiko guztiekin hitz egin zuela, zinegotziak eta azaldu egin zuela berak zeintzuk diren egingo diren gauzak eta zeintzuk diren dauden zailtasun teknikoak indarreko lege esparruan horrelako gauzak egiteko. Batez ere, udalaz gaindiko araudia delako hori arautzen duena. Horreko aipatuta guk ez dugu uste beharrezkoa denik honetan sakontzea. Hain zuzen ere, komunikatu eginda zabalki, gai hau eta gainera irekita dago eta etorkizunean bilerak egin daitezke eta honen inguruan eztabaida dezakegu. Merkataritza eta ostalaritza aipatzen da. Aipatzen dira horiek mozio honetan, Alderdi Popularraren mozio honetan, eta EAJak eta gobernu taldeak joan den astean sektore hauentzako neurriak eta laguntzak aurkeztu zituen. Aztertu eginda 1.000.000 euroko partida, 1.100 eskaera dira gutxi gora bera, eta ikusiko dugu benetan zenbat izango diren, zenbat onartzen diren, zenbat geratzen diren kanpo, eta behin betikoak nola geratzen diren, nola egingo den, baina nik uste dut ez dela une egokia honetan sakontzeko kalkuluak aztertzeko nola egingo den ikusiko dugu, 1.000 inguru izango dira, aztertuko ditugu, nola ez, zenbat onartuko diren, eta 1.000.000 euro baino gehiago ditugu hori guztiak kudeatzeko.
baina berriz ere esan nahi dut badirela bateragarriak beste laguntza batzuekin. Hori iragarri egin dugu, eta udalak beste administrazio batzuekin lan egiten du, udalaz gaindiko beste batzuekin, Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia, hori kudeatzeko, hori batzordean azaldu zen. Oinarriak idazterakoan kontuan hartu genituen bestelako laguntzak, benetan bateragarriak izan zitezen eta batera lan egin alizateko aipatutako bi erakunde hauekin, bi administrazio hauekin. Alderdi popularrak esaten du neurriak ezarri behar direla gerora, alarma egoera bukatzen denerako, eta alderdi sozialistaren bozeramaileak aipatu du hori egiten ari dela, getxo bono, 4.000 eurorekin, ekainean zehar abiaraziko dena, 50.000 bonu baino gehiago kaleratuko dituena, lankidetza baten bidez, lankidetza publiko-pribatu baten bidez, oso arrakastatsua da eta askotan egin da urtero. Hain zuzen ere, eta elkarteek parte hartu dute, eta bere ikuspegiak azaldu dizkigute, eta bere iritziak eman dizkigute, eta oinarriak ateratzen direnean, haiek kudeatuko dituzte. Norbera babesteko ekipamenduak 25.000 euro, lehiakortasunerako laguntzak, bestelako neurri batzuk, prestakuntza, 1.000 euro baino gehiago, sare sozialetako lankidetza, prestakuntza, bestelako kanpaina batzuk, 1.000 euro baino gehiago, berrikuntza enpresarialerako hub bat, kirol portuan, eta guk uste dugu horrela aukera hiri bilaka daitekeela getxo, uretako kirolei eta horrelako kirol jarduerei dagokienez, eta kontuan hartuta Alderdi Popularraren mozioan aipatutako zenbatekoak, esan beharra dago aurreikuspenak oso gogorrak direla ekonomiaren arloan. Eta aurreikusten dela bilketa nabarmen murriztuko dela. Beraz, horrek eragingo digu eta udala aurrekontuan eragingo du. Bai aurten, bai urrengo ekitaldian ere bai. Eta nik uste dut nabarmendu behar dela zuhurtzia handia behar dugula erabakiak hartzerakoan eta gastuak esartzerakoan partida askok kalte nabarmena jasango dutelako horregatik guztiagatik eta berriz ere esanez informazio nahikoa eman dela eta kontuan hartuz beste alderdi politikoen keskak, proposamenak eta neurri zehatzak gure alderdi politikoak aurka bozkatuko du mozio honen aurka dago. Mila esker. Eskerrik asko Urkitza jauna, Andrade, bai, berriro hartzen duzu hitza, Andrade jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko alkate anderea, besterik gabe ñabardura batzuk. Enpresa buruek eta merkatariek krisialdi honetan behar zutena edo behar dutena lidergoa da. Eta ez da egon, eta gainera ziurtasuna behar dute, jakin behar dute, zer gertatuko den haiekin eta zer erabakiko duen udalak, tasen inguruan, zergen inguruan eta bar. Saltariei eta enpresariei hori eman behar diegu, heldu gisa tratatu behar ditugu. Esaten da, edabideetan, ondoko beste udalerri batzuetan diru laguntzak emango dituztela, tasak murriztuko dituztela, kobratzeari utziko diotela, eta guk egiten dugun gauza bakarra da, terrazak ez ditugu kobratuko, baina gero legezkotasunera murriztuko gara, baina kanpoko batek esango du, hala izango da edo ez, zer egingo da. Esan oso argi, ez ditugu tasak murriztuko legezkotasunera joz, ez delako aukera bat, ez dagoelako baimenduta. Horrela, merkataria jakingo du, ez duela aukera hori izango, eta hori ikusten du egunkarietan. Agian markatuko didate zaborren tasa, 400 euro izan daitezke, estolderia tasa oso altua da, bai. Ostalaritzak horrelako zabor tasa ordaintzen ditu, ez dira 30 euro. Ostalariek gehiago kobratzen dute eta asko ordaintzen dute barkatu. Gero, likideziaren inguruan, enpresariek dirua behar zuten COVID-19 krisialdean lan egiteko eta langilei ordaintzeko, baina berandu ibili gara, ez diegu berelako likidezia eman eta hori eginda adibidez Madrilen. Dirua behar zutelako bizirauteko eta asko kitzi behar izan dute zeukatelako dirurik alokairua eta bestelako gauza batzuk ordaintzeko orain behar dituzte ekipamenduak, norbera besteko ekipamenduak eta jateko behar dute, baina ez daukate likideziarik. Gureak eskasak dira, baina gainera berantiarrak urrian emango ditugulako irailean eta behar dute dirua orain irekitzeko eta azkenik. Likidezia behar zuten. Estatu mailako edo Euskadi mailako aukera bakarra hori izan da, sorpetzea.
guk emango dugu laguntza eskasa izango da, eta zorpetze saiestu behar dugu. Eta gainera, udal babesa funtsezkoa da, nik proposamen batzuk aipatu dita, ez dira berantiarrak, ez. Nik COVID-19 ondoko proposamenak ekartzen ditut, geroko egoera kudeatzeko, orain beste egoera batean gaude, eta guk sustapen ekonomikoa indartu nahi badugu badaude ideia batzuk, guk ekarri ditugu ona, zuk beste batzuk izango dituzu, eta bakoitzak bereak ditu, baina batzuk ekarri ditugu eztabaidatzeko eta aztertzeko, ez dira berantiarrak, ez, eztabaidatu behar ditugu gerora begira, asko landu beharko dugulako merkatarien egoera benetan lagundu nahi badugu. Mila esker. Andrade jauna, beste norbaitek hitza hartu nahi du. Ez, beraz, mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrekoak ditugu, aurkakoak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak dira. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da, eta honekin 74. puntura pasatuko ginateke PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa Areetako kale barriko tanatorioko obrak geldiaraztea. Bai, Andrade jauna, zeurea da hitza. Gracias, paralización de las obras del tanatorio de la calle Barría en Las Arenas. Ustekabean eta alarma egoeran murgilduta, Areetako kale barrian tanatorio bajartzeko lanak hasi direla egiaztatu dugu. Instalazio hori baimendu da kaltetutako erkidegoetako eta oro har auzoko bizilagunei galdetu gabe, eta horrek bizilagunen kezak eta salaketak ekarri ditu. Oso argi dago tanatorioa jartzeko aukeratu den aldea edo eremua ez dela egokiena. Batez ere bizitegi auzoa da eta hainbat instalazioz oso beteta dago, hala nola musika eskola, mesedetako eliza, aurrentzako parke bat, bebekaren zentroa, Bizkaia zubia, Txurruka kaia eta Areetako hondartza. Eta horrek guztiak aldean aparkatzeko eta pilaketak izateko arazo larriak eragiten ditu. Horrelako instalazio bat egiteak inguruko trafikoan eta aparkalekuan duen eragina kontuan hartu gabe ez du zentzurik. Gainera galderazko geratzen dira argitzeke tanatorioari buruz. Auzo plataformak adierazi duenez, toki horretan tanatorio eraikitzea eragozteko ekintza judizialak hasiko ditu, baina horrek ez du ezertarako balioko epaia lortzen dutenean tanatorio eraikita eta martxan badago. Beraz, premiazko da eraikuntza geldiaraztea. Horregatik, Udal Talde Popularrak honako erabaki proposamena aurkeztu du. Bat, tanatoria eraikitzeko lizentzia etetea izapide judizialak ebatzi arte. Bi, aporen premiazko erreformari ekitea udalerriko bizitegi eremuetan horrelako instalazioak eraikitzea eragozteko, eta 3, udal komunikabietan mozio honen berri ematea. Mozioan esan bezala, COVID-aren krisialdian konfinatuta geundela obra batzuk hasi zituzten, Barria kalearen inguruetan eta gero ikusi genuen tanatorio bat eraikitzen ari zirela. Batzordean lizentzia urtarrian eskatu zela aipatu zen eta hilabetean jada lizentzia lortua zuela. Eta arindu egin zituztela izapide guztiak. Harrigarria da ikustea hirigintza arloa ikustea zein geldo doan ikustea gero hilabeteko epean miraria egon dela. Eta guk ez du horrelako miraririk berriro ikusiko. Baina, esan bezala jakin nahi dugu zirkulazio aparkalekuko aldez aurreko azterlanik egin den. Tanatoriorik bertan ez da behar. Esan bezala, bertan udal instalazio ugari daude eta udalaz gaindikoa direna baita ere eta kolapsatu egiten dute eremua eta tanatorioak bertan jarriz gero izugarrizko eragina izango du inguruan bertan eta bizilagunengan. Tanatorio honek ventilazio kasuetan esate baterako aire girotua da hori guztia ventilazioa izan ere oskailuak, errefrigeratuak eta bar dituzten nora konektatuko dituzte. Gauza da komunitaterako ezin badaiteke konektatu nola konpondu arazo hori. Guk espedienteak ere eskatu ditugu lizentziena eta bar ikusteko irizpide juridikoetatik, baina COVID garaian ezin izan dugu gori guztia jaso eta pentsatu nahi dut espedientean guztia jasota egongo dela. Nondik sartuko diren gorpua, nondik atera, ventilazio sistemak eta bar eta bar. Baina gaurko egunean ezin izan dugu egin, gero ekainaren batean preskripzio epeak uste dute hasten direla helegiteak aurkezteko eta espero dut ordurako espedientea izatea. Esan bezala ere horretako 5 bizilagunetik gora firma bilketa egiten aritu dira auzo horretan, konfinamendu garaian, kontra agertu dira, tanatorioaren kontra, eta gure alkate Andreak esan daiteke orain honetan ere bizilagunak atzean utzita jarduten duela. Izan ere, tanatoriorik ez dutela nahi diote, eta zuk alkate Andreak haiei bizkarra eman eta haiek kontuan hartu gabe, ez duzu lizentzia bertan bera utzi,
COVID-a igaro arte itzaron erestu zue egin, erregiteak aurkeztu alizateko bizilagunek, eta horren ordez aurrera jarraitu duzu, eta gure ustez erabaki hori ez da zuzenena. Izan ere, bizilagunei bizkarra emateaz gain, eta empatia falta hori izateaz gain bizilagunekiko, eztabaida legalare dago, badago hor, irizpide teknikoak kontutan hartuta, batzordean eman ziren datu juridiko pila bat eta gero badakit ordezkariak ere emango dizkigula, idatziz eskatu nituen, baina oraindik zainago. Ni behintzat argi dut, badagoela, 85/2001 dekretuan, badagoela artikulo bat esaten duena, tanatorio eta krematorioen kasuan, eraikin, erabilera esklusibo emateko eraikin batean egon behar dira, eraikin esklusibo batean, eta ni, Wikipedian begiratu nuen juridikoki, Wikipedia bezalako bat ere egin nuen, ez da, nola juridikoki nola funtzionatu dezaken, eta da bertan ikusi nuen, nire ikerketa lanean, Auzitegi Gorena dioela, tanatorioak ez direla bateragarriak, etxebizitza erabilera duen eremu batekin. Beraz, ezin da tanatorio hori jarri egoitza eremu batean. Beraz, ez dakit nola baimendu den tanatorioaren kontu hau. Badaude Auzitegi Gorenaren epai gehiago ere esaten dutenak, berez araudi espezifikorik ez dagoen arren edo egon arren gure udalean, tanatorioen kasuan, badago araudi bat errespetatu behar dutena. Obren lizentzien araudia eta gainera ingurumen arloko kalifikazioa behar du bere lehenbizi. Jarduera hau kaltegarria delako eta molestoa. Beraz, Auzitegi Gorena dio. Auzizitzen bada araudi hau, ezin du alde batera utzi, ordenantza orokorra. Bertan esaten delako, nik aipatu dudana. Beraz, ingurumen saileko txostena behar da, jarduera hau kaltegarria delako. Analisi bat egin dut, inguruko udalerrietan zer gertatzen den ikusi dut, eta Euskal Herrian antza ez dago araudi edo erregulazio espezifikorik tanatorioen kasuan. Baina, klaro, ez izitzen ez denez orokorra aplikatu behar, eta hor eraikinaren inguruan aritzen da. Eta autonomia erkidegoetan zer gertatu den ikusiz gero, Kantabrian esaterako, Gaztela eta León, Gaztela Mantxa, Valentziako komunitatea, Extremadura, Errioxa, zer gehiago Madrid, Nafarroa. Horietan guztietan esaten da tanatorioak ezin direla egon hiriko lurzoruetan. Beraz, kasu honetan solidarioak izan behar gara, herritarrekin eta gainerakoek egiten dutena egin behar dugu. Arartekoak esandakoa kontutan hartuta baita ere askotan landu izan dago eta beti esan izan da tanatorioak ezin direla egoitza eremuetan egon. Beraz, nik ez dut ulertzen nola eman izan den baimen hau, txostenetan behintzet, jakinda araudia zer dioen. Jakinda herritarrek ez dutela nahi. Eta jakinda inguruko autonomia erkidego guztietan ez dutela tanatorio hori jartzen egoitza eremuetan. Beraz, nola baimendu da hau. Horregatik nahi dut, lizentzia bertan bera ustea, obra geldiaraztea, epaitegitara jotea, espedienteak eguneratzea, eta guztia bazten denean, enpresarioek arrazoia badute, haiena izango da, baina nik ez dut uste, eskerrik asko. Amieba Anderea hitza hartuko duzu. Bai, eskerrik asko Alkate Andrea. Guztiok ezagutzen dugu arazo hau, eta bizilagunak informazio gehiago eskatzen ari dira, espedienteak ikusteko baimenezke, eta gainera zalantza legalak dituzte, eta ez duten nahi, eraikin horietako beko partean, areetan tanatorio bajartzea, logikoa den bezala. Horregatik, egoera berri eman genuen, astero egindako informazio batzordetako batean. Eta harrigarria da, baina oraindik ez da ezer egin, Alkate Andreak egindako promesaren ostean, esan zigun herritarrekin harremanetan jarriko zela, gutun bat bidaliko zietela, azaltzeko zer egiten ari ziren eta horrela kesa zuzenen ezagutzeko. Egia da azalpena jaso ditugula, teknikoak zein legalak, eskatu dugun guztietan. Pasaden asteko informazio batzordean. Baina, udal bat araudia betetzeko dagoen bezalase, guztion interesaren alde egiteko ere badago. Eta hemen ikusi dugu ez dela hori kontutan hartzen ari.
eremu horretako bizilagunak harremanetan jarri dira gurekin, eta guztiz ulergarria da hiek esaten dutena. Ez jakintasuna, ez dira ulertua sentitzen, komunikazio falta udalaren partetik. Gauza da, baimen bat eman zaiola tanatorio bati, hoi baino azkarrago, baina horrez gain, izapideak aurrera jarraitu du, bizitzen ari garen momentuak kontutan izan gabe, pandemia mundial baten erdian gaude. Beraz, Getxoko udalak nola zaintzen du kaltetuen interes orokorra osasun larrialdi erdian baimen ematen badu obra honekin jarraitzeko. Ez dute ulertzen zer nolako beldurra eragiten duen horrenako instalazio batek pandemia erdian? Araudiak eta ordenantza betetzen ari badira ere, nik uste dut empatiaz eta hurbiltasunez jardun beharko genukela honelako momentu zail batean. Aukeratu den tokia ez dagokiena. Eta obreekin jarraitzeko momentua ere ez. Antza denez, oraindik zalantza daude, kotxeak nola sartu eta irtengo diren jakiteko, edo oinezkoen pasabidari nola eragingo dien ere ez dakiku. Guk ustegu prebentiboagoa eta arduratsuagoa dela momentu honetan bertan bera ustea obrak, itxarotea prozedura judizial guztia bukatu arte, eta informazio guztia jaso arte, horrelalik eta beren argitzeko zer egin daiteken tanatorio horrekin momentu honetan behintzat estolako harrera ona izan. Ziurrenik, gaur osoko bilkura irekia izango balitz, publikoa hemen egongo balitz, hemen izango genituzke bizilagun hoietako batzuk sentitzen dutenaren berri emateko asmoz. Asko argiago eta zuzenago. Egokitu egin behar gara egoera honetara alik eta hoberen, eta erraztu egin behar dugu jendearen bizitza. Lagundu egin behar diogu bata besteari, interes orokorra zein den kontutan hartuta horrela urrunago iritzeko garelako. Eskerrik asko, Amiba Anderea, Díaz Anderea, zeurea da hitza. Esker, alkate Andrea. Bueno, sin entrar a valorar la opinión del grupo de vecinos y... Bueno, bizilagun taldearen iritzia zilegi da, eta ez dut horren balorazioa egingo, haiek tanatorioaren aurka daude, eta eskubide osoa dute epaitegitara joteko, horrela egin behar dela uste bat dute, baina alderdi sozialisten kasuan, bai alderdi popularraren iritzia baloratu egingo dugu, balorazioa egingo dugu, eta Elkarrekin Podemosen ere bai harrituta geratu naiz egia esan. Legea betetzen ari bada ere, empatia izan behar dela, zergaitik beteko dugu legea empatia gainetik badago. Bueno, zuek, ondo dakizue, alderdi popularrean behintzat, zinegotzi zaretelako udal honetan, Andrade jauna, zu gaina ibilbide luzea egindako zara hemen. 5. lege gintzaldia duzu hemen, ez da? Bueno, gainera zu jurista zara eta horretaz lan egiten duzu. Beraz, badakizue zertaz ari naizen, badakizue obra lizentzia bat geldiaraztea, araudi osoa betetzen duenean, erabaki arbitrario hartzea dela. Eta prevarikazio delitua dela, beraz. Nik ez dakit mozio honekin alderdi popularra gobernu talderi zer eskatzen ari den. Aldaketak egitea, arauak aldatzea, eta horrela enpresa jarduerak mugatzea iritzi batzuen arabera. Hau da, proposamen batakar osoko bilkura honetara, enpresa jarduera mugatzeko, askatasun hori mugatzeko, zure ideologiaren kontra da, batez ere, eta arrazoi juridik hori garik. Irizpide bakarra da, aparkalekuarena, ez da? Baimen kopura mugatu behar bada, aparkalekuaren erabileraren arabera, nik uste du kontua ez dela horrela. Zure ustez beraz, nolako izan behar da lizentziak emateko prozedura, enpresa jardueretarako, zer aldatu behar dago? Ez dakit zuen iritzia ikusita, behar bada debekatu egin behar dira hietak baita ere, ez da? Pertsona asko batzen direlako. Baimena eman da, zuzenbide respetatzen duelako, eta gobernu talde honek ezin du erabaki arbitrariorik hartu esan bezala. Eta ezin ditu zuek nahi dituzuen enpresa jardueri bakarrik lizentzia eman. Ezin du gobernu taldeak ez da ere, lizentzia bat bertan bera utzi arrazoi berberagatik. Kautelarki lizentzia bat bertan bera ustea, botere judizialaren eskuetan egon behar da. Beti ere horretarako arrazoia badaude. Badakizue baita ere, ez dela egia da, epaitegietara jotzen bada, epai bat ateratzea eta lizentzia bertan bera guztea. Ez da horrela izan behar. Ez gara orain sartuko horrelako eztabaida horretan epaiak egikaritzaren inguruan, hori zuek ondo dakizue. Baina alderdi popularrari zerra eragin. Eskatu nahi diogu
koherentziaz, zorroztasunez aritzeko. Izan ere, hauteskunde garaian gauden arren, utzi populismoak alde batera oso garrantzitsua delako ulertzea krematorio baten da tanatorio baten arteko aldea. Hori ere ezagutzen duzelako eta erabiltzen ari zate. Beraz, udal honetan zinegotzia zarete. Beraz, indarrean dagoen araudia eta legeria bete behar izan ez gero, osoko bilkura honetan egia esatearen inguruan nahitu zarete, aplikatu hori zuek ere mesedez. Eskerrik asko, Díaz Anderea eta Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Guk ez dago inolako zalantzarik. Tanatorio baten kontrako jarrerak zerikusi handia duela aurreritzi kulturalekin. Eta horri aurre egin beharko genioke denok eta gainditu beharko genituzke. Azken finean heriotza gure bizitzaren zati bana ezina da eta heriotzari aurre egin behar zaio eta ez eskutatu. Baina hau esan da ere, jendea esteko eta aurreritzi kulturala gainditzeko erariko berena ez da inpozaketa. Eta zentzu horretan, galdera badauka, derreza da. Udal gobernutik zinegotziren bat gerturatu den lanak ikustera edo eta auzotarrekin hitz egitera. Hori da galdera erraz bat. Gerta daiteke udalak arrazoia osoa izatea, baina hala ere zerbaitek auzotarrengan deserosotasuna nabaria sortzen baldin badu, benetako udal demokratiko bat gure ustez, auzotarroiekin bildu beharko litzateke, euren kezak eta beldurrak entzuteko, azalpenak emateko eta ekarpenak jasotzeko. Y en este punto me ha preocupado sobremanera y me ha sorprendido mucho. Ni harrituta geratu naiz ikusita udal alderdi sozialistaren hitzaldia. Bizilagunen iritzia baloratu gabe esan du. Nik ez dut epaitu, baina baloratu gabe haien iritzia. Eske hor dago gauza. Baloratu behar da haien iritzia. Entzun egin behar ditugu. Eta zuzen dagoen arren, legezkoa izan arren, legeak ezarritako baldintzak bete arren, ziurazki bizilagunekin bilera bat egitea eta azalpenak ematea realitatearen inguruan, lagungarri izango ziteken, posible da, aurrera egiteko modua da. Baina zoritzarrez hori ez da udal honen praktikan. Eta ematen du lau horma hauen artera etor daitezkela bizilagunak eta hartzen ditugun. Nik uste dut bizilagun horiek entzun behar gaituzte lagu. Honetan behiratokiaz aparte gero gauza arraroak badauz. Osea, urtarrilean lizentzia eskatu eta otsailean jaso. Horrelako goeran badago getxostarrazko. 2009 urteko urtarrilean lizentzia eskatu eta 2020 urteko otsailean lizentzia jaso. Baina Fune Espainia enpresak lizentzia jaso dau hilabeteko epean. Zinezgaitza. Edo agian, erratuta gaude, eta indarrean jarri zenuten lizentziak emateko sistema hobetzeko prozedura hori, bere emaitzak ematen ari da, eta hori izango da hemendik aurrera lizentzia guztiek izango duten itxaroteko epea. Gutxi gora bera, hilabetekoa baldin bada. Hori horrela baldin bada, posik agertuko gineateke. Ezan zen iguten tanatopraxia atzera egongo, baina antzadenez eta osotarrek esaten duten bezala, baina hay que escucharles, pero batzuk entzuten diegu, tanatopraxia ez da egongo momentuz lekurik ez bakatelako, baina komunak eta aldagela jarriko balituzte, orduan tanatopraxia egon daiteke, beraz, karo, gauzak arraroa. Esan dutuzue, kotxeak, bueno, agian barruan eman dezaketela vuelta. Hombre, si se ve la lonja es complicado, y si se ve el plano la lonja es complicado. Planoak ikusiz gero zai ikusten dut nik. Ez badoazen Mini Cooper batean, orduan erarazoak egon gorireken, baina normalean miniak ez dira horretarako erabiltzen dien kotxeak. Esan duzue baita ere, beste gauza batzuen artean, trafikoa aipatu duzue. Nire ustez, edozen jardueretarako, bai uste dut udalak beste batzutan egiten duen bezala, baloratu behar duela jarduera horrek trafikoan egingo den eragina neurriak hartzeko. Egia da, eremu horretan trafiko izugarria dagoela. Dori guztia dakigu. Joan eta ikusi. Autobus batzuek bira emateko maniobra izugarria egin behar dute. Tanatoria hor egon zeinez. Beraz, guk uste dugu trafikoarekin zer gertatzen den ikustare garrantzitsua dela. Ez dakit, eskatzen dugun gauza bakarra da, eta zergaitik ez da hitz egiten auzotarrekin, zergaitik ez aizkie beldurrak entzen, egiak argitzen, hori da egin ez dutena, eta hori da auzotarren batez ere eskatzen dutena, baina, bueno, ez da udal honetako ohitura. Gero Alderdi Popularra proposatzen dituen puntuekin, lehenengo puntuarekin ados gaude, bideak egongo dira,
azken aldi honetan iruditzen zaigu, lehen esan dugu be, udal gobernu honi gehiegi gustatzen zaiola epaitegitara jotzea edo epaitegitara gauzak argitzea, eta beste bide batzuk ere ikusten ditugu, eta genekin legea aipatuko zenetuela, baina guri iruditzen zaigu legearen, zuen interesa jokoan daudenean legea izugarrizko malgutasuna duela, eta aldiz, zue interesatzen zaizuenean legea izugarri zurrunegia dela. APO aldaketarekin ez gaude ados. Ez gaude ados APO honengatik aldatu behar dela. APO aldatu egin behar da. Rodríguez jauna, gantzaitez amaitzen mesedez. Andrade jaunak erantzuten baldin badau, nire bigarren zatia erabiliko dut hau honi jarraitzen pena emateko. Eskerrik asko. Urkitza jauna, zeurea da. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bien, bueno, haciendo un resumen de las propuestas que realiza en esta moción el Partido Popular. Mozio honetako proposamenen laburpena egiteko bat lizentzia bertan bera ustea, izapide judizialak ere bai, bigarrena, APOaren erreforma egitea, tanatorioaren eraikuntzak egiteko, egoitza eremua delako, eta hirugarrena, mozio honen berri mate edabidei. Bueno, proposamen hau gora bera, puntualizazio batzuk egin dira, kontoben inguruan. Eta gure ikuspegitik alderdi popularren puntualizazio horiek ez dira zehatzak. Esate baterako esaten da, harrigarria dela tanatorioaren obrak hastea, obra bat gehiago denean, jakinda, alarma egoeran gehiago ere egin dira, ezarritako epetan da legea betez, esaten da bizilagunak ez dela kontuan hartu, eta horrek ekarri dituela kesak, salaketak eta bar. Dakigun bezala eta batzordean esan genuen, jakinarazpen berezia bidali dira, eta gainera, kontu honen inguruko lekzioak eman nahi izateak argi uzten du, arauak ez direla ezagutzen, gure zuzenbide estatuan. Gainera, aipatu da, musika eskola bertan daudela, Eliza Aurrentzako parkea, ekazentroa, eta bar, Bizkaia zubia, Txurrukakaia, eta horrek arazoa dakartzala, ez dagoelako aparkaleku nahikoa. Ez dakit alderdi popularrak hemen zer proposatu nahi duen, Eliza bertatik entzea? Edo BBK zentroa bertatik entzea? Edo negozioak? Espazio horietan egoten diren ekitaldiek ere kartzen dituzte arazoak. Trafikoaren kasuan, bai, ere mordan oroar aztertu behar da. Baina ez kasu honeganti bakarrik. Arrazoi objektiboak dira, egoera baztertzeko beste batzuen aurrean. Esan daiteke erabilera honek eragin handiegia izango duela? Beste batzuekin alderatuta, inguruko batzuekin alderatuta? Horretan inguruan zalantza ditugu. Beraz, esan daiteke trafikoaren, aparkalekuaren, dorren guztiaren aldetik, ez dugu sakonduko, baina esaten da, bizilagunen plataformak epaitegitara joako dutela, eskubidea dutela egiteko, baina nik uste hemen beste esfera baten ari garela, publikoa denaren esferan. Eta ez partikularren artekoan. Nik uste dut eskuartze publikoaren ikuspegitik, eta legearekiko obligazioa kontuan hartuta, hori zebaita guk eskuartzeko esparrua, hartu beharreko erabaki guztiak hartu dira legearen baitan. Zuek uste baduzue, badaude hor kontu batzuk legeetik ateratzen direnak, badaude hor mekanismo administratibo eta kontentzioso batzuk erabiltzeko moduan. Udal honek hasieratik errespetatu du legea, eta tanatorio bat izatea da helburua, krematorio eta tanatopraxia gabe, nik uste hor dagoela alderik garrantzitsuena. Eta zuk, Andrade jaunak aipatutako artikulotan hortxe dago aldea. Bi 2004ko lege batean bilduta daude hobeto esan da, ingurumenean tanatorioek eta horrelakoak duten eragina, eta esaten du oso murritza dela. Krematorioa eta tanatoplaxia ez dutenean. Esaten da, baita ere, analogikoki ezin dela araudia hau aplikatu beste autonomia erkidego batzuetan, eta gu gure kasuan badaukagu garapenerako araudi propioa. Beste alde batetik ez dago inongo araudi edo legerik,
krematoriorik gabeko tanatorio bat hiri lurzoruan jartzea ekiditen duenik. Eta hori dio 263/1994 dekretuak. Eta tanatorio jarri nahi den lokalak, berriro diot, krematorio gabe eta endopraxiarik Barria kalean dago, eta PGO1 bilduta dago aretako eremu bezala, eta erabilera bezala agertzen da hiri zerbitzu orokor bezala. Tanatorio hor sartzen da, krematoriorik edo tanatoplaxiarik ez badu. Aurrekoaz gain, gorputzen inguruko araudia kontutan hartuta, instalazio honen kasuan aipatu danan ezin da bat eta bi taldetako erradiaktibo eta infekziosoa diren gorpuei inongo tratamendurik eman tanatorioaren baitan. Esaten da baita ere kultura eta aisiako espazioak ez direla kaltetzen. Gure ustez ez die kanpotik inolako eraginik egiten eta ez du barruko ekintzarik edo baldintzarik kaltetzen. Beraz, ezin da parekatu beste jarduera batzuek inguruan duten eraginarekin. Eta azkenik, lizentzia ematen denean, edo eman denean hobeto esan da, baldintza tekniko, legal eta juridiko guztiak bete dira. Gainera, martxoko 462/202 dekretuan, jasotako baldintza guztia bete dira, eta azkenik esan beharra dako lege aldaketa hau, Alderdi Popularraren gobernuak sartu zuela 2012-2013 urtean, eta lizentzia baldintzatu zuela lege horren arabera. Amaitzeko, bai badugu asmoa, bizilagunen ordezkariekin bilera egiteko, galdera asko ditugulako, eta guk behar duten informazio guztia emango diegu, eskerrik asko. Eskerrik asko, Andrade jauna, zeurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, tengo... Eskerrik asko, alkate Andrea, 2 minutu ditut, apur bat laburtzeko esan nahi dudana, lehenik eta behin. Carmenek esan du, zer nahi duzu, araudia aldatu zure irizpidearen arabera eta segurtasun juridikorik gabe? 2010an, Alderdi Popularrak eta Alderdi Sozialistak lortu genuen apo aldatzea hemen krematorioak jartzeko, aldapasen hori eskatzen zutelako. Agian zuen aldekoak dira bertakoak eta jaramonik benetan egin zenioten parte horri, eta orain beste aretako hauei ez diezue kasurik egiten. Nik txostenak eskatu ditut, juridikoak eta dizkidate eman, ez da zinegotxe gisa ere ez ditut eskuratu eta zin izan dut espedientea ikusi, ez didate fotokopiarik eman hori ikusteko, horregatik jurisprudentziara jo dut. Auzitegi Gorenak 2015an epai bat eman zuen, tanatorioen kasuan beharrezkoa da ingurumen kalifikazioa lortzea jarduera hasi aurretik, eta hori esan zuen Auzitegi Gorenak 2000 urteko abenduan, eta Andaluziako Auzitegi Gorenak 2014an epai bat eman zuen. Zuk esaten duzu ez digutela eragiten horrelako epaile, baina juristek esango dute ez, Espainiako Auzitegi guztien epaiek eragiten digute guri, eta esaten da oso argi, arautu behar da, eta lizentzia eduki behar da, eta eragozpenak sortzen dituen jarduera gogaikagarria da, eta hori da tanatorio baten deskribapena, eta badago lege bat esartzen duena besterekin batean egon behar direla. Ezin da hori eduki erkidego batean, jabeen erkidego batean. Auzitegi Gorenak epai horretan esan zuen benetan kontsultatu behar direla horrelako jarduerak, eta Justizia Auzitegi Gorenak esan zuen horregatik eskatzen dut lege eremua badaude epaiak, eta horregatik eskatzen dut, ez da normala lizentzia hori hilabetean ematea eta gero esaten da errua gure izango dela benetan. Azken finean beti da gure errua, eta egin genuen aldaketa bat aurretiazko komunikazio kudeatzeko, eta Iñaki ezin da bide publikoan edukiontzirik jarri.
ezin da hori egin aurretiazko komunikaziorik gabe, eta hori egiteko 6 hilabete behar dira, eskatzen da planoak eta kokapena aipatzen dira, eta teknikariak erantzuten du, denak egon dira telelanean, bere etxetik eta urtebete behar da, edukiontzi hori ez da legala, eta ez dago baimenik hori esartzeko, eta aurretiazko komunikazioa behar da, baina Auzitegi Gorenak esaten du, ez, zuk esaten baduzu legala dela, ez da edukiontzia. Ate bat aldatzen denean, aurretiazko komunikazioa egin behar da, baina ez du usten udalak horrelakorik egiten, eta horretarako hilabete baino gehiago behar da, baina oso erraza da konpontzea. Argitasuna, mesedez, gardentasuna, eman txosten juridikoak aurkeztu, azaldu, nik baditut epaiak, nik baditut arartekoaren txostenak, esaten dutenak ezin dela horrela egin, informazioa eskatu behar dela, eta zuek baietz esaten baduzue, argitu, eta erakutsi txostenak, eta horrela argi edukiko dugu. Mila esker, alkate Andrea. Díaz Andrea, hitza hartu behar duzu? Parkatu, Amieba Andrea. Eskerrik asko, Andrea. Bueno, lo primero... Lehenik eta behin oso argi utzi nahi dut, ez dudala esan, ez dela legezkotasuna betetzen. Esan dut ez gaudela bakarrik horretarako, baizik eta interes orokorra zaintzeko ere. Publikoa zaindu behar dugu, eta bigarren parte honen aurrean entzungorrarena egiten da, EH Bilduk esan bezala. Ematen du, baztertzen duzuela. Berak esan duen bezala, auzotarren, herritarren iritzia alde batera utzita. Ez da derrigorrezkoa informatzea, kontsultatzea, baina nik uste dut logikoa dela osasun krisialdi honetan sentsibilitate handiagoa edukitzea gauza batzuekin, batez ere kontuan hartuta herritarrek hori jakinarazi digutela argi eta garbi. Gainera, legea bete behar dugu, baina horrez gain ezin dugu alde batera utzi interes orokorra. Hala, badaude 500 sinadura, eta nik uste dut orduan ez dela interes partikularra, 500 sinadura dira, nik uste dut borondatea behar dela, eta oso erraza zela egoera konpontzea, zalantzak argitzea eta entzutea. Nik uste du gobernu taldeari hori falta zaiola, eta oso garrantzitsua dela gobernu taldeak entzutea. Herritarrek eskatu duten bezala, eta horregatik boseramaien batzordean helarazi genuen. Lehenengo aldiz entzun genuenean, bitartekoak eskaintzeko eta harremanetan jartzeko auzotarrekin, gauzak argitzeko, eta ez da egin, eta orain puntu honetan gaude, egoera honetan gaude. Eta nik eskerrak eban nahi dizkiot pertsona horiei oso lan handia egiten ari direlako, aldarrikapen honekin, eta ulergarria delako udalari eskatzea azaltzeko zer gertatzen ari den, eta zergatik ez duen hurbiltasun gehiago eskaintzen arazo honekin, luze daramagulako arazo honekin, mila esker. Andrea, eta orain bai, Díaz Andrea, zeurea daitza. Mila esker. Bueno, yo quisiera responder... EH Bilduko bozeramaileari erantzun nahi diot. Nik ez dut hori esan, gaizki interpretatu duzu. Nik ez dut epaituko auzokideen iritzia, zilegi delako ados ez egotea. Baina Alderdi Popularraren iritzia epaitu egin dut, baina ados nago gauza batekin EH Bildurekin. Bere iritzia da, EH Bilduren iritzia da. Noski, entzun behar ditugu herritarrak. Eta bere iritzia entzun behar dugu, eta... Zinegotzi arduradunak esan duen bezala, hori da gure borondatea gobernu talde gisa, eta horretan egongo gara, horretan lan egingo dugu, eta Alderdi Popularrari erantzuteko, hau esan nahi dut. Zuk aipatu duzu zehazki aldatu zela APO 2010ean, debekatzeko krematorioak jartzea bizitokietan, baina krematorio ez ari gara, ez tanatorio ez. Eta jarrera hori babestu zuen Alderdi Popularra, baina guk hasi genuen jarrera horri, guk abiarazi genuen ekimen hori, eta guk ez dugu aldatu. Agian zuek bai aldatzen duzue zuen iritzia, baina guk ez dugu aldatzen gurea. Auzitegi Gorenaren epaiak aurkitu ditut nik ere bai, agian ez dut gaia ezagutzen zuk bezala, baina daude epai batzuk krematorioen inguruan, eta argi dago ingurumen eragina dutela hori, baina ez dute epairik aurkitu tanatorioen aurka, Auzitegi Gorenaren epai esari naiz, noski. Baina daude Justizia Auzitegi Gorenaren EAEko Auzitegi Gorenaren epai bat Donostian kokatutakoa, eta kasu horretan enpresak aldarrikatuko zuen kalte ordainketa bat eta kereia bat jarriko zuela. Baina, ziurazki, zuk informazio gehiago daukazu honen inguruan.
Díaz Anderea eta Urkitza jauna. Ez bakatu. Ai, ama, nola nabilen. Bai, Rodríguez jauna. Ja, maskarilla honen arnastea hemen barruan. Bueno, venga. Como soy el rey de las interpretaciones. Ni naiz gaizki egindako interpretazioen erregea eta asmotxarren erregea. Argituko dut gauza bat, ez dut uste beharrezkoa denik argitzea. Nik uste dut kontuan hartu behar dela auzotarren iritzia. Hori da garrantzitsuen, agian da nire interpretazioa, agian idazkariak esango du sorprentsatzen duen eta grabatuta dago. Apo aldatu behar dala, baina zonengatik, apo aldatu behar da zaharkituta dagoelako, 11 urte zaharkituta dagoelako, legeak ezartzen zion apoa berrezteko epe batzuk, baina antzadenez lege hori ez da ingarrantzitsua bete araztea, beste batzuek bai ordez. Baina apo betertzen ez duzuen bitartean, getxo kondenatzen ari zarete. Decía que sí, que hay que cambiar el plan. Bai, apoa aldatu behar da, baina ez horregatik, baizik eta zaharkituta dagoelako orain dela 11 urte. Legeak, ere bai, esaten zuen aldatu behar zela apo. Baina ematen du, lege hau ez dela besteak bezain garrantzitsua, eta oraindik ez da bete, 11 urte beranduago. Sementua eta sementua getxorentzat eta kondenatu egiten dugu bere etorkizuna. Eta argituko dut gure boskaren zentzua. Zelantzak izan ditugu, baina alde bozkatuko dugu. Alde bozkatuko dugu, uste dugulako, dagoela uste kultural bat, baina nik uste dut hauze dela boska positibo beharrezkoa, Inigo Urkitzaren hitzekin baiestatu egin dugulako, alde bozkatu nahi dugula. Jarduketa hauek ez dira kontsultatu behar, hori esan du, zinegotziak. Beno, auzotarrekin hitz egiteak ez du hori ekartzen, legeak esaten badu, esan behar badigu, hitz egin behar dugula herritarrekin, agian ez dugu ulertu zertarako gauden hemen eta nork jarri gaituen hemen. Legeak ez du esan behar auzotarrekin hitz egin behar dela, denok oso ondo dakigu, gatazka hori hor dagoela, pankartak daudela, sare sozialetan esaten dela, kalean hor dagoela, eta denok bakoitzak norberak erabaki behar du benetan hitz egin nahi duen auzotarrekin dena egin dugu legezkotasuna betez. Nik uste dut bilera bat egitea ez dagoela legetik kanpo, legez kanpo. Bilera bat egingo dela, berandu izango da, baina beno, espero dugu benetan hori ospatzea, auzotarrak zain daudelako. Nola ez, interpretazioak eta legea betetzea, legea beti aipatzea babes gisa eta erantzukizunak gure gain esartzeko, ez dugu partekatzen hori egitea, ez gaude ados, gauza bat da legeak esaten duena, lizentziaren inguruan, ni ez naiz jurista, ez dakit zer esaten duen legeak, nik badakit muga batzuk daudela, erakunde batek zer egin dezaken jakiteko, beste erakunde batzuen legeak daudelako eta beste eremu batzuetakoa, baina ez du ezerk eragozten herritarrak entzutea, bere iritzia kontuan hartzea eta argitzea bere beldurrak, ez du ezerk hori eragozten. Gatazkak denbora darama kalean eta hauze esan ostean, zuek esaten duzue bildu behar zaretela galderak egin dituztelako, posten naiz benetan eta espero dut bilera horiek gaur egitea, gaur bertan egitea, eta ez, etxi, haiek bizi direlako bertan. Eta batez ere, jarrera hau da, gure aldeko boska baldintzatu duena. Mila esker. Eskerrik asko, Rodríguez jauna eta Urkitza jauna, zure txanda da. Bai, bueno, respondiendo un poco a Ibon, yo lo que quería... Iboni erantzunez, badaude gai arautu batzuk non erantzun behar dugun. Baina lizentzia eta obra hor daude, gauza desberdina da. Hori eta gauza desberdina da hitz egitea haiekin, azaltzeko zer egin daiteken eta zer ez. Gauza desberdinak dira, besterik gabe. Hori alde batetik eta beste alde batetik esan beharra dago gauza batzuetan araudia bete behar dugula ez egiteak eta ez hitz egiteak edo ez hitz egiteak baizik eta eragozteak. Gure ikuspegitik lizentzia hori, teknikariek esaten digutelako, argi eta garbi lizentzia hori ez dela egikaritu behar, horrek hori egiten bada eta askotan gertatu izan da, iraganean eta gonbidatzen zaituzte danak hau sakonki aztertzera juridikoki, badagoelako garrantzia horren atzean eta guk aldatzen badugu lizentzia hori, edo norbaitek naita eta jakinda egiten badu hori, jakinda zein den legeria eta alderdi sozialistako bozeramaileak azaldu egin du, hori prebarikazioa da, hori da bere izena eta oso desberdina da, hori eta oso desberdina da azaltzea haiei zer egin daiteken eta zer ez, irekita gaude,
ordezkari batzuekin bilduko gara, hitz egingo dugu, baina argi geratu behar da, gobernu taldeak bete behar duela indarreko araudia hortik ateratzea ez delako egokia, eta arazoak ekartzen dituelako. Daude epai batzuk, Andradek aipatutakoak, adibidez Mungiako udalak, ondare erantzukizun bat eduki du, antzeko arazo batengatik, baina hau ez da foroa, hau aztertzeko, beste leku batzuetan jorra dezakegu, gai hau, mila esker. Urkiza jauna, beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Eta aurkakoak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak dira. Beraztan, mozioa bertan bera geratzen da. Eta honekin batera, 75. puntura pasatuko ginateke Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa. Bizitegi bazterketako egoeran dauden pertsonai arreta ematen jarraitzea. Queríamos proponer en este... Puntu honetan, Elkarrekin Podemosi proposatu nahi diogu ordezkapen emendakin bat. Sí, que ya estoy... Amio Banderea. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, voy a proceder al menos a leer. Irakurri egingo dut hasierako proposamena lehenik eta behin. EAen bizitegi bazterketa larrian dauden pertsonen egoerari buruzko laugarren azterlanak, kalean bizi beharreko egoeran dauden pertsonei dagokienez jasotzen dituen datuen arabera, Euskadik hazkunde nabarmena izan du aurreko urteetan egindako zenbaketekin alderatuta. 2016an, 274 pertsona izan ziren, eta 2018an, 450 pertsona egon dira egoera horretan. Une hauetan, datu horiek, 2020an egingo den zenbaketaren bidez eguneratzeko zain gaude. Alarma egoerak eta konfinamendu neurri orokortuak administrazio publikoak behartu zituen aldi baterako ostatu bat edo harrera dispositibo bat eskaintzera kalean zeuden pertsonei. Gaur egun, deseskaladaren faseak baloratzen ari dira momentu honetan fase horiek. Eta ez da, une bakarrean ere aipatu, ere egin, administrazio publikoek pertsona horiei emango dieten erantzuna alarma egoera amaitu ondoren. Oso argi dago, erantzuna aldi baterako bizitokietatik bizitegi espazioetara eta izaera egonkorreko etxe bizitzetara igaro behar dela nahita ez. Beti ere, ahaztu gabe, neurri hori dagoeneko jasota dagoela 2018-2020 aldirako etxerik gabeko pertsonentzako euskal estrategian. Hala ere, abian jarri beharreko neurrien eraginkortasuna hobetzearen ondoretarako, beharrezkoa da administrazio publiko honek garatzen dituen erantzunak gainerako lurralde historikoekin eta udalerriekin koordinatuta egotea. Bestalde, orain arte kalean egon diren eta dauden pertsonei eman zaizkien erantzunek ez dute genero ikuspegia txertatu eta horrela, indarkeria matxistaren kasuak ikusezin bihurtu dira. Kontuan hartu gabe emakume horiek pairatzen duten biktimizazio arrisku handiagoa eta horregatik beharrezkoa da erantzun espezifikoak abian jartzea. Horregatik guztiagatik, Elkarrekin Getxo udaltaldeak honako hau aurkezten dio osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak parte hartzen jarraituko du. Lurraldeko gainerako udalerriekin eta foru aldundiarekin koordinatuta, datuak biltzeko eta Bizkaiko lurralde historikoaren errealitatea aztertzeko txosten baten garapena bultzatzeko. Bizkaiko bizitegi bazterketaren errealitatean COVID gaixotasunak sortutako krisiaren ondorioz gertatu diren aldaketei dagokienez. Txosten edo azterlan horrek ondoren egoera berriari aurregiteko neurririk egokienak diseinatu eta garatu izango ditu. Bi, Getxoko udalak 2018-2020 aldirako etxerik gabeko pertsonen euskal estrategia egokitzea bultatuko du. Hau da, osasun krisiak eta ondorengo deseskaladak prebentzioaren eta arretaren arloan sortu dituzten erronka berriak aintzat hartuta. Eta tasa hori, EAeko gainerako erakunde mailekin batera burutuko du Euskadin bizitegi bazterketako egoerei estrategia eta erantzun koordinatua emateko. 3. Osasun larrialdiak irauten duen bitartean Getxoko udalak mantendu egingo ditu bizitoki plazak eta baliabideak. Baita, harrera baliabide eta pisu sortu berriak ere, ostatua ez ezik, pertsona hori jasotzen duten arretanen jarraitutasuna ziurtatzeko alarma egoera amaitu ondoren. 4. Getxoko udalak bizitoki baliabide berria jarriko ditu martxan, alarma egoeran zehar dispositiboetan baliabideetan ostatu hartu duten pertsonei lekua emateko, eta behin alarma egoera amaitutakoan lehengo funtzionaltasuna lehengoratuko dute.
5. Getxoko udalak lan zerbitzuak eta prozedurak diseinatuko ditu emakumeen behar espezifikoak aintzat hartuta eta sexu abusuen eta indarkeria matxisten kasuetan aurrea hartzeko eta jarduteko protokoloak txertatuko ditu zerbitzuetan. Halaber, bizitegi bazterketako egoeran dauden emakumeek soilik erabiltzeko zerbitzua jarriko ditu abian etxerik gabeko pertsonentzako 2018-2020 aldirako Euskal Estrategian adierazten den bezala. Eta 6. Getxoko udalak arreta zerbitzuetarako jarduketa prozedura bat diseinatuko du, deseskalatze egoerari eta konfinamendu osteko egoerari aurre egiteko osasun segurtasuneko neurri egokiak jasoko dituena. En este momento sí que Momentu honetan, nos gustaría gustatuko litzaiguke ordezkapen emendakin bat proposatzea Elkarrekin Podemosi. Eta oraintxe bertan banatuko dizuet. allí igual, ¿no? Justifico la propuesta. Bueno, queríamos justificar esta Justifikatu nahi genuen emendakin proposamen hau. Elkarrekin Podemosek aurkeztutako mozioari aurkeztu diogu. Ados gaude funtsarekin, mamiarekin, baina uste dugu banakako kasu bakoitza kudeatu behar duela. Hau da, ez da pisu guztia jarri behar bizitokietan. Badaude pertsona batzuk etxerik ez dutenak eta egoera horretara heltzen dira kausa desberdinengatik. Horregatik iruditzen zaigu mozioaren mamia apur bat eragiten duela murriztea faktoreak eta egoera anetzak. Faktore asko daude eta bizitoki faktorea horietako bakar bat da. Gainera, proposatu egiten dira konponbide batzuk eta guk uste dugu ez datozela bat pertsonarekin lan egiteko ikuspegi horrekin bakarrik zentratzen direlako faktore batekin. Horregatik guztiagatik handi zaleagoak izan behar gara eta horregatik guztiagatik proposamena egiten dugu. Irakur dezakezu proposamena, mesedez? Elkarrekin Podemosek 75. puntuan aurkeztutako mozioa ordezkatzeko zuzenketa hau EAJ-PNV eta PSE udaltaldeak batera aurkeztu genuen. 1. COVID-en ondorengo bazterketa egoeren diagnostikoa egitea. 2. Euskadin etxegabetasunari buruz dagoen estrategiaren erakunde arteko akordioan eta lanean sartzea jarduketa. 3. Zerbitzu zorroa garatzeko lanean jarraitzea. Eta 4. Erakunde arteko elkarrizketa ezartzea, eremu horretako jarduerak osagarriak eta koordinatuak izan daitezen. Amiba Andrea. Bueno, aunque me hubiese gustado recibir esta propuesta antes, por la situación en la que nos encontramos y comprendiendo lo que me acaba de explicar la portavoz del Partido Socialista, voy a proceder a aceptar su enmienda. Onartu egingo dut emendakina, hain zuzen ere, uste dudalako koherentea dela defendatzen dugunarekin. Behintzen dire taldeak defendatzen duenarekin bat dator, hau da, adostasuna beharrezkoa dela eta batera lan egin behar dela. Hori defendatu dugu eta hau horrekin bat dator. Zuek uste baduzue horrela hobeto bidera daitekeela, espero dugu benetan zuen ondoan egon alizatea eta batera lan egin alizatea denok elkarrekin. Espero dugu hau benetan betetzea eta hemen aipatutakoa egikaritzea diagnostikoa eta bar. Beraz, onartzen dugu, baina horretarako akordioak lortzeko eta orain arteko dinamika aldatzeko, hau da, gatazka dinamika hori aldatzeko eta akordiotara heltzea. Bueno, pues yo quiero agradecer la respuesta. Eskerrik asko, eskerrak eman nahi dizkiot Paula Amiebari bere erantzunagatik. Gustatzen zait benetan gure jarrera estimatzea haiek eta bere gain hartzea. Horrez gain aipatu nahi dugu eta aprobetxatuta gaia jorratzen ari garela, oso garrantzitsua dela deseskalada honetan koordinazioa, koordinatuta gaude Foru Aldundiarekin.
Orain, Amieba andereak hitz egin behar du, azaldu behar du bere jarrera, bere iritzia, eta gero, zuk hitz egingo duzu, apur bat zorabiatuta nago, bale, ados, orain nire txanda da, ondo zaude, bai, ondo? Amieba anderea. Bueno, todo parece indicar, ematen du ekainaren amaieran alarma egoera bukatuko dela dakigunaren arabera behintzat. Horrek esan nahi du, abian jarri diren neurri asko amaituko direla. Bertan bera utziko direla, abian jarri zirelako hain zuzen ere ezoiko egoera batean geundelako. Eta horregatik proposamen hau ekartzen dugu aldatu egin dena. Ezagutzen ditugu getxoko datuak. Badaude pertsona batzuk kalean bizi zirenak eta baliabide desberdinetak egon direna konfinamendua betetzeko, estatuko gobernuak ezarritako konfinamendua betetzeko. 23 bat pertsona zeuden Andramari kiroldegian, eta beste batzuk daude Karitat 10 kalean, gauez, eta horiei konponbide bat eman behar diegu, eta jarraitutasuna eman behar diegu, ez dakigulako zer gertatuko den hurbileko etorkizunean. Ziurgabetasuna handia da, eta are gehiago etxerik ez dutenentzat. Hala, gizarte kohesioko arlotik esan digute bilerak egingo dituztela eta hitz egiten ari direla horrelako konponbide bideragarriak eskaintzeko edo bestelako konponbide batzuk eskaintzeko alarma egoeraren ostean. Baina arazoa zera da. Zer gertatzen da lan horretan, beste erakunde batzuekiko lan horretan ez bada adostasuna lortzen eta aurreko egoerara itzultzen bagara? Ezer gertatu ez balitz bezala? Nik uste dut atzera pausoak ere eman genitzakeela. Espero du zuentzat harrigarria ez izatea, baina Bilbon akordio bat lortu zuten alderdi guztiek eta gizarte neurri batzuk hartu zituzten. Eta bat nabarmendu nahi dut, hitzez hitz esaten du. Bazterketan dauden pertsonentzako neurriak. Funts berezia, ostaturik ez dutenentzat, ostatua eskaintzeko. €1.000.000 eta 300.000 baino gehiago Bilbok jartzen ditu Bilboko udalak. Funts bat sortuko da beste erakunde batzuekin elkarlanean, pertsona horiei, etxerik gabeko pertsonei bermatzeko, aldi baterako ostatua mantenua barne. Horrela gizarte baliabideak sortu ahalko ditugu. Eta horrela profil desberdinetara egokituko gara eta konfinamendu egoerari aurre egingo diogu. Horrela funts honekin gainera ostatuak babestuko ditugu, aterpetxeak, pentsioak eta aukera izango dute erreserben beherakadari aurre egiteko behintzat 2020an. Ikusten dugun bezala, udaletik neurri desberdinak abian jar ditzakegu eta espero dut aldaketa honekin benetan egikaritzea horrelako neurriak eta abian jartzea, benetan gauzatzea eta ahalik eta inklusiboenak izan daitezen batez ere kontuan hartuta genero ikuspegia eta jakinda behar berriak hase beharko direlako pandemiaren ostean. Beraz, ados egon gaitezke diagnostiko bat egin behar dela proposatu egin den bezala emendakinean. Oraindik asko daukago egiteke, baina badaude pertsona asko baliabiderik ez dutenak erakunden zain egoteko eta getxon pertsona askori eman diegu babesa. Ezin ditugu pertsonak atzean utzi deseskalada honekin eta gure eskuan dagoen guztia jarri beharko dugu hau gerta ez dadin eta gure taldetik hor egongo gara laguntzeko presta. Orain bai, Díaz Anderea. Despistatuta nago, barkatu. Esan bezala, eskerrak eman nahi dizkiot Elkarrekin Podemosi bere jarreragatik eta onartu izanagatik gure emendakina. Nik uste dut gai honetan, batzordeetan esan bezala, bileretan aipatu egin den bezala, astero aipatu dugun bezala, bozeramaileei esan diegun bezala, koordinazioan gaude Aldundiarekin eta beste udalekiko koordinazioa daukagu, eskualdeko, hau da, Uribe Kostako udalekin gaude elkarlanean, horiekin esartzen ditugulako zerbitzuak Karitat 10, Barakaldorekin, Bilborekin, horiek direlako gizarte bazterketa arazo larria daukagunok. Asko gustatuko litzaiguke gainerako udalek ezartzea horrelako neurriren bat. Neurri batzuk esarri ditugu guk eta besteek ere egitea gustatuko litzaiguke. Horrela, harreran eta gizarte bazterketan dauden pertsonen inklusioa indartu halko genuke. Horrela, momentu honetan beste batzuek egiten ez dutenez guk pisu handia hartzen dugulako eta harago goazelako beti. Baditugu harrera baliabideak. Zerbitzuen zorroak esartzen duen bezala, gauerako ostatu zerbitzuak ditugu, bat sorti fitxan jartzen den bezala, gizarte bazterketa arrisku edo egoera larrian dauden pertsonentzako baliabideak ditugu, auzolana programan errefusiatuentzako
ekimen bat daukagu, jantoki zerbitzuak ditugu, dutxak, garbigailu guneak, eta hori guztia estrategia jasotzen du, eta badaukagu eskuhartze psikosozialeko eta hezkuntza eskuhartzeko ekimen bat, eta puntu honetan ikusi behar dugu nola hobe dezakegun kaleko hezitzailearen irudi hori. Emakumezkoentzako eta gizonezkoentzako espazio desberdinak ditugu, eta denok dakizue espazioa ezagutzen duzuelako 4 plaza emakumeentzat eta 15 gizonentzat. Naiz eta krisialdian beste 25 jarri diren martxan. Gizonezkoentzat eta emakumezkoentzat dauden espazioak ez daude komunikatuta eta konektatuta, eta beraz segurtasuna bermatzen da, eta gainera beste bi etxebizitza ditugu genero indarkeriaren biktima diren biktimentzako, eta beste partida bat dago bestelako pisu batzuk alokatu ahal izateko eta gizarte bazterkeria egoerei aurre egiteko, eta krisialdi honetan aterpetzea gaitu arte, 8 pertsona egon dira pentsio batean, dekretuaren ondorengo astean, eta beste 10 berangon egon dira. Eta denbora honetan konfinamenduan zehar, eta momentu honetan ere bai, badaude pertsona batzuk konfinatuta, arindu egiten da konfinamendua fase hauetan, baina haiek badute laguntza profesionala, disiplina anitzekoa gainera. Gogorarazi behar da, getxo, EAEko 10 udalerrietako bat da estrategia honetan lan egiten duen hasieratik parte hartze handiarekin, eta osasunari dagokionez koordinatu egiten gara gizakia elkartearekin, kontsumoen inguruan adibidez, biltzenen laguntza daukagu, Eusko Jaurlaritzaren zerbitzu bat dena, ikuspegi hori txertatzeko, kulturartekotasuna txertatzeko eta bizikidetza hobetzeko konfinamendu egoeretan. Jakingo duzuen bezala, Ramadan ospatzen da momentu honetan, edo ospatu egin da, eta oso garrantzitsua da pertsona guztien egoera baliabide horietan, eta gure helburua da jarraitutasuna ematea bere arretari, arreta emoten jarraitzea, labur esan da. Arreta globala da, eta ez dio bakarrik erantzuten bizitokiaren egoerari, baizik eta beste gauza batzuei erantzuten die bere egoeran beste gauza asko kuidatu behar direlako. Berriz ere, eskerrik asko Elkarrekin Podemosi bat egiteagatik, eta informazioa ematen jarraituko dugu, eta handitu egingo dugu informazioa. Eta, bai, Masida Andrea, zebra daitza. Bai, eskerrik asko. Pues, en realidad nosotros estamos... Egia esan, ados geunden, Elkarrekin Podemos emozioarekin adostasun maila handiagoa geneukan. Oso zehaztuta zegoelako. Konpromisoak asko zehatzagoak zilako, askoz gehiago gustatzen zitzaigun, eta EAJaren eta PSeren mozioan gauza asko kentzen dira. Zehaztasun maila murrizten da, praktikoki, ez zaigu hainbeste gustatzen, baina, beno, adostasuna lortze aldera, gure boska mantenduko dugu eta alde boskatuko dugu. Mozioan ez egon arren, espero dugu ekintza zehatzagoak gauzatzea. Garrantzitsua da laguntza behar zuten pertsona horiek, hau da, alarma egoeran laguntza horiek jaso dituzten pertsonek, horiek jasotzen jarraitzea, eta beraz, laguntzak eta konponbideak eskaintza pertsona horientzat horiek behar dituztelako, besterik gabe. Alarma egoera honetan ahal izan badugu, ziurazki oraindik ahalko dugu. Baliabideak badaude, asmoak badaude, eta espero dugu benetan egikaritu ahal izatea. Jabetza ez da eskubide bat, baina bada etxebizitza bat edukitzeko aukera, hori bai da eskubide bat. Kalean bizi direnek ez dute jabetzako etxebizitza bat, baizik eta leku bat izatea bizitzeko, duintasunez, noski. Ahalik eta modurik duinean, ezta? Hori nahi dute, etxebizitza bat, ostatu bat. Kaleratze batzuk egon dira hemen, jendea bota da bere etxetik, eta ematen du krisialdia datorrela, etorkizunean, eta espero dugu jendea bere etxetatik ez botatzea. Nik uste dut, hobetu egin behar dela arreta hori, eta behar dutenaren arabera emate arreta hori pertsona horiei. Etxebizitza publikoko parke bat nahi dugu, gizarte alokairuan, eta nik uste dut, eta guk uste dugu EH Bildutik hori dela aukerarik onena etxerik gabeko egoerei aurre egiteko.
Bai, Elorza jauna, zeurea da hitza. Señora alcaldesa, bueno, en primer lugar... Eskerrik asko, alkate Andrea, lehenik eta behin egia esateko, Elkarrekin Podemosek aurkeztutako jatorrizko mozioaren eta berriaren artean, bai badago aldea, edo aberastu eginda zertxo bait gehiago, baina badago esaldi bat egiten diona referentzia instituzioen arteko lankidetzari Euskadin baitan. Oso ondo dago, oso polita geratzen da, baina egia esateko ez dakin izer pentsatu, ez dakit zein den helburua. Lanean jarraitzea, zerbitzuen zorroan hori, esaten da, bale, oso ondo, zerbait gehiago da. Eta gero, esaten da baita ere, instituzioen arteko elkarrizketa bultzatu nahi dela, eskuartzeak, osagarriak eta koordinatuak izateko interesgarria da, bai. Baina nik uste dut mozioa 100% bakarriko betzen duena. Bueno, gutxienez ere. Baina, bueno, garrantzitsuena da, azken finean Podemosen mozioa, pila bat ranplona dela, ez da? Azken finean, badirudi, zentratzen ari garela, pernoktazioan bertan, eta punto. Eta ez dut uste orain gehituko dugunik zerbait gehiago dakarrenik. Beraz, berdin erantzungo dut. Erantzun berbera matekoan nintzen mozioaren arira. Gizartetik, hobeto esan da, etxebizitzarik ez duten pertsonen arazoak irtenbide eman behar zaio konfinamendu garaian eta pandemia garaian ere bai okertu egin delako haien egoera. Badirudi arazo honen alderdirik larrienak begiratu ordez saiatu dira irtenbideak ematen etxebizitzaren aldetik etxerik ez dute pertsonen kasuan. Gaur egungo badakigu instituzioetatik emandako aukerak irtenbidea gure udaletik ez direla nahikoa. Eta zentzu horretan gobernu taldeari aurpegiratu diezaiokegu borondate falta izan duela eta konformatu egin dela oinarrizko lokal batzuk aurkitzarekin pertsona hauentzat. Eta hori da arazoa da apaintzea. Hori ez da irtenbidea. Eta ere gutxiago konfinamendu garaian. Instituzioen ardura da, eta kasu honetan gure udaltaldearena, azterran sakona egitea, eta ikustea zergatik pertsonak egoera honetan dauden. Hori ekiditeko bideak aurkituz. Ondo jasoko ditugu, gero baita ikusi behar da ondo jasotzen badituzte etxerik gabeko pertsonek irtenbide horiek, baina hausnarketa sakona egin behar da. Eta osasun agintaritzak ere barne hartu beharko lirateke hausnarketa horietan. Izan ere, haiek eman dezaketen irtenbidea ez du zerikusirik instituzioetatik eta udaletik ematen ari den irtenbideekin. Mozioa eskasa da. Alderdi sozialistaren ekarpena gora bera. Ez da handinaia, arazo askoz larriagoa delako. Eta beraz, irtenbideak ere osoagoak izan behar dira. Horregatik abstenitu egingo da gara, baina gu prest gaude gobernu taldearekin batera irtenbide bat ematen saiatzeko. Eskerrik asko. Jauna, eta Uriarte jauna zeure da hitza. Eskerrik asko. Obviamente, después de la aceptación de la enmienda que habíamos presentado. Argi dagoenez, Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerra eta EAJak batera aurkeztutako emendakina kontuan hartuta, bai, aldeko bozka emango diogu mozioari. Uste dugulako arreta integral hori barne hartzen duela mozioak. Eta uste dugu hori dela ikuspegi globala kontuan hartu barreko administrazioetatik baita ere. Behar bada generikoago izango litzateke, baina, bueno, guk uste irizmena orain asko zabalagoa dela jatorrizko mozioan baino. Eta baterako ekarpenekin hobeto dagoela. Eskerrik asko Elkarrekin Podemos onartzagatik. Eta eskerrik asko, Carmen, gizarte kohesioko arloko zinegotzia delako. Eta eskerrik asko mozioaren inguruan emandako azalpenagatik, emendakinaren inguruan emandako azalpenagatik. Eta horrela gauza gehiago ez gehitu behar izatagatik. Amio Banderea. Bigarren txanda. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, voy a ser breve. Eskerrik asko, alkate Andrea. 2 minutu baino ez ditudanez, labur-labur.
esango dut. Lehenik eta behin Bilduri eskerrak eman edizkio babesagatik, egia da, mozio hau ez da nahi bezain zehatza, baina nik uste dut momentu honetan guztiok batzeko momentuan gaudela, horlako keinuak orain egin behar direla, behar bat ez gara dosongo uneko unean aurkeztutakoarekin, gustatuko litzaiguke osoagoa izatea mozioa, baina bai, hala da, ados gaude. Eta ados gaude baita ere etxe bizitzaren arloa eta parke publikoaren arloa lantzarekin. Nik uste dut orain are beharri izan handiagoa egongo dela gainera. Krisi ekonomikoa etorriko zaigulako. Alderdi Popularrari Lortza jaunari ere esan nahi diot, bai, bat nator esaten duzunean gauza gehiago landu behar direla. Eta hona ekar dezakegun edozein neurri nik zein zure taldeak ondo jasoa izango da. Izan ere mozioen formatoa oso simplea da, zuk esan bezala, oso mugatua da, eta eztabaida honetan ere, eztabaida hauek ere mugatua dira osoko bilkuran. Proposamen hauek gaineraz dira lotesleak, ondo dakizue, beraz, netzi egingo badira ere, haien ibilbidea mugatua da. Horregatik, urrengo mozioa, gero aipatzen dugunean, proposatuko dugu, hau guztia eztabaidatzea, espazio egoki batean, hobeto osatzeko, gehiago hitz egiteko eta etorkizunera begira jartzeko guztiok parte har dezagun modu osoagoan. Hemen baino modu osoagoan, hemen ere egiten duguna labur geratzen da, beti proposamena dira, talde batenak edo beste batenak. Baina mozio guztia kontutan hartu da, oposiziotik aurkeztetzak egun mozioak hartu da, askotan badirudi ez dela osatuta geratzen lana, bukatu gabe gehienentzat, baina eskerrak eman nahi dizkizut, hala ere abstentzioa emango duzuelako. Eskerrik asko, Amieba Anderea, Díaz Anderea, zeure txanda. Mi esker. Bueno, yo creo que nire ustez, eztabaida honetan jada kontu komplikatu batera hurbiltzen ari gara. Hau da, egoitza esklusio larria. Garrantzitsuena zera da, arazo honen dimentzioa ez da beti lotuta egoten etxe bizitzarekin, hori ondorioa bada ere. Jakin barra dago, bazterkeria eta pobrezia ez direla gauza bera. Bazterketa bera desafiliazio egoera bat izan daiteke. Gizartetik ateratzea, kanpo geratzea, eta hori egoera desberdinek ekar dezakete. Ez bakarrik arlo ekonomikoak, badakigu, badaudela pertsona batzuk, diru-sarrera bermatzeko errenta jasotzen dutenak, baina gizartetik baztertuta daudenak, eta arazo mental larria dituzten pertsonak, kontsumoakin arazoak, esate baterako, eta gero, batzutan ez daude gizartetik baztertuta, baina horrela goteko arriskoan daude, jatorriagatik, azkenean zailtasun ekonomikoa larriagotu egiten dute kontua. Horregatik esaten dugu, bai, ados gaudela Elkarrekin Podemosen proposamenekin, baina egoitza baliabidea ez dela landu beharreko gauza bakarra. Kasu bakoitza berezia da, kolektibo heterogeneo batez ari gara. Alderdi Popularraren bozeramaileak esan du ez dugula nahikorik egiten. Etorri mapa ikustera, zertan lantzen ari garen, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta ikusik etxo zer egiten ari den. Ez dizu gehiago esango, bakarrik esango dizut, errolda soziala daukagula, fitxa guztia zerbitzuen zorroan, eta haratago joaten ari garela. Eta benetan espero dut, gainerako udalerriek guk aplikatzen ditugun neurritako batzuk aplikatuko balituzkete. Azken finean, badaukagu hor gizarte bazterkeria larria, baliteke hobeto kudeatu behar izatea, baina hori azken finean gizarteratzeko prozesun araberakoa da, eskerrik asko. Díaz Anderea, beste norbaitek hitza hartu nahi du. Orduan, mozioaren bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Bildu, Elkarrekin Podemos eta Eusko Alderdi PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Aurkakorik ez dugu eta abstentzioak Partido Popularrekoa daukagu. Beraz, honekin 76. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa, COVID-19aren krisi maila politikoa sortzea. Amieba Anderea. Bai, eskerrik asko, Elkate Andrea.
Martxoaren 14an alarma egoera deklaratu zen eta hortutik administrazio bakoitzak ahal izan duen neurrian hartu ditu erabakiak. Mundu mailako pandemia horrek ekarri digun gerora sortutako egoerara egokitzen saiatu. Ha sido necesario el trabajo a contra. Beharrezkoa izan da erlojuaren kontra lan egitea bide desberdinekin, telelanerako forma berriekin, ziurgabetasun handiarekin eta maila guztietan ahalik eta garreta handienarekin, horre guztia dakarren zailtasunarekin. Un honetan berandu baino lehen iritsiko den egoera ekonomikoari buruzko datu batzuk ikusten ari gara. Eta antzematen dugu neurri batzuk motz gera daitezkela, edo are gehiago. Beste neurri batzuk hartu beharko direla herritar guztioi edozein unetan eta zeharka eragingo digun krisiaren eragin horiek arintzaren ondoretarako. Hori dela eta, Elkarrekin Podemos taldeak beti eskatu izan du korporazio osoak taldean lan egitea. Pandemia honek ez duelako mugari kontuan hartzen, ez alderdikeriarik ere. Herritar guztiek igarri dute eragina, larruazalaren kolorea, jatorria, bizilekoa eta bar kontuan hartu gabe. Hainbat bozeramaien batzarretan adierazi dugun bezala, krisialdetik ateratzeko modu bakarra guztion arteko izan behar da. Izan ere, eragile politikoen arteko lankidetzaren, erantzunkidetasunaren, elkarrizketaren eta elkarulertzearen bidez ez bada, ez gara gure honen amaten ariko, ez da ikusten ari garen premiei bezar bezala erantzuten ere. Eta inoiz baino gehiago egoerak eskatzen duen mailan egotea eta jartuta tokatzen da. Datozen aste eta hilabetetan erabakiak hartu beharko dira eta gai garrantzitsu batzuk mahaigainera ekarri beharko dira. Nola bete beharrei aurre egiteko beharrezkoa diren maskarak erosteko aukerarik ez duen jendearen beharra, laukide dituen familiako batez besteko 100 euroko gastua aurre ikusten delako, edukiontziak eta hartutako neurri berriak getxoko herritarrentzat eraginkorra diren edo herri buruzko erabakiak alternatibo hartu behar diren aztertzea. Osasun larrialdi honetan sortu diren voluntariotzako talde eta kolektiboekiko balizko lankidetza aztertzea, zertarako eta pertsona ahulenei eta zaurgarrienei COVID-19 dagokionez arrisku egoeran zeuden biztanleei laguntzeko. Adibidez, disiplina askotako talde bat sor dadin bultzatzea, udalarloekin lan egin dezan genero ikuspegia kontuan hartuta. Udal aurrekontuen gaineko eragina, elkarrekin aztertzea kontu alik eta hobekin egokitu ahal izateko etorkizun hurbilera. Gai hauetarako eta sortzen joango diren beste batzuetarako, elkarrekin getxo udal taldeak osoko bilkurara aurkezten dio honako proposamena. Getxoko udalak udal taldek eratutako mahai politiko bat sortuko du eta bertara teknikariak eta ditua gonbidatuko ditu epe labur eta hartainan gauzatu ahal izango diren neurrietan batera lan egiteko eta egungo egoerari eta COVID-19 osteko faseari ahalik eta ondoen aurre egin ahal izateko. Bueno, para completar este texto de la moción... Mozioaren testua osatzeko, zera gehituko dut. Agerikoa den bezala, lehen gobernutik esaten ziguten baikorrak izan behar dugula. Eta guk uste dugu ez dela baikortasun kontua bakarrik. Ondo egon daiteke, baina herritarrei helarazi behar diegu gure prestutasuna, hori eraginkorragoa delako baikortasuna baino. Izan ere, berton ordezkaritza dugun alderdi politikoen ideologia guztiz desberdina da. Baina ez dugu konfrontazioa bilatu behar. Uste dugulako momentu dela proposena norberaren borondatez adostasuna eta lankidetza bilatzeko instituzioetatik. Badakigu orain arteko lana zaila izan dela, baina bada garaia jakiteko udal batean lanen ari zaretela eta hemen jende gehiago dagoela, dau gobernu taldeari esan nahi diot, argi dagoen bezala. Oposizioaren egitekoa, osasun larrialdiari aurre egiteko eta haren ondori baita ere, ardurazko lana izan behar da. Eta orain gobernuan dagoenak hori kontuan hartzea espero dugu. Hainbat eta hainbat pertsona pandemiaren aurka borrokan ari dira. Eta arlo politikotik erabaki garrantzitsuak hartu behar dira. Jakinda, batzen gaituena birusaren aurkako borroka dela. Gu prest gaude, orain arte gaizki egindako aurpegiratu ordez, zerbitzu publikoa indartzeko inoratzean utzi gabe. Familiei gehiago lagundu behar diegu, haur bakar bat ere ez dadin geratu eskolari gabe. Telematikoki, aurri geraz daiten jam gabe, edo guraso bakar bat ere ez daiden aukera gabe geratu. Inork ez dezan aukeratu behar izan argia ordain dezakeen edo ez. Arlo politikotik kontuan izan behar dugu zer ordezkatzen dugun, orain egin behar dugu, ahaztu behar dugu hauteskundea ditugula laster, eta jar dezagun aurretik jendea bengoz. Eta izan gaitezen ausartak, erabakiak deno batera hartzeko. Zirku irudia hau erakutsi gabe. Askotan hori eskatzen digulako jendeak. Bada garaia,
Eta gure ustez gainera momentua proposa da. Atzo, adibide txiki bat izan genuen, espazio hau islatuko lukena, eta nik uste guztiok ados gaudela. Eman dezagun lehenengo aurrera pauso bat, konpromiso honen baitan. Proposamen ba hau honetzi behar dugu eta erakutsi behar dugu batera lan egiteko gai garela, eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Andrea, zeurea da hitza. Mila esker. Desde el Grupo Socialista queremos dejar claro que todos... Alderdi sozializatik argi utzi nahi dugu, alderdi politiko guztiak osoko bilkura honetan ordezkatu daudenak, ekarpenak egiten ditugula, eta irtenbideak aurkez ditzakegula krisialdi ekonomiko honi aurre egiteko, eta osasun larrialdiari berari ere bai. Beti izango da eraginkorragoa, nola ez, elkarrizketaren bidea, eta adostasunaren bidea, eta gure udal taldetik beti egongo gara horren alde. Gure ustez, gainerako alderdien jarrerare hori bada, Elkarrekin Podemosen kasua, gu ere hemen egongo gara. Neurrietako batzuk azaldu nahi ditut, izan ere ezin ditugu babestu mozio honen baitan, uste dugulago jada eztabaidatu direla eta landu direla. Esate baterako maskarak banatzaren inguruan lehen azaldu dut, ez dut berriro egingo. Baina proposamenak entzun arren uste dugu badagoela proposamen eraginkorrago bat. Esaten denean baita ere, adingabeek arrakala digitala pairatzen dutela, guztia azaldu dugu baita ere. Ural hildo batzuk daude, dirulaguntza batzuk, eta arazori aurre egin dezaiokegu hoien bitartez. Laburbiltzearren, hemen egiten diren bilera, kolektiboekin batzea eta bar, horretarako ere badago mahai sozial bat, elkarrizketa sozialerako mahai bat hobeto esan da. Eta mozioaren aurka bozkatuko dugu arrazoi honengatik. Guk ez dugu uste mahai espezifiko bat sortu beharko litzateke honetarako. Elkarrizketa bai, proposamenei irekitago bai, gure telefonak beti gongo dira hor, gure helbide elektronikoak baita ere, eta hemendik erraztasun guztia jarriko ditugu. Guk ere uste dugu elkarrizketa beharrezkoa dela oposizioaren eta gobernuaren artean, baina nik uste teknikariak eta alderdi politikoak egongo lirateken mahai bat baino gehiago horretako badaudelako egitura egokiak, borondate egon behar dela, hori da egia. Beraz, gure partetik hori izango duzue eta eskerrak eman nahi dizkizuegu mozioagatik. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Rodríguez jauna. Nien lanuzatuko, nik uste gure jarrera mai horren inguruan nahiko argi geratu dela pleno honetan zehar. Baita ere argitu jazu eta hori eskertzen dizut, bai, alderdi sozialistatik argitasuna. Ez dut ulertu, bai, zuren jarrera, baina, bueno, argia utzi duzu eta hori eskertzekoa da bintzat. Guretzako ez da garrantzitsua mozio honetan aipatzen diren neurri zehatzak, hoiekin askorekin ez gaude ados, baina garrantzitsuena da neurri zehatz horiek eta beste batzuk, arestian alderdi popularrak egindakoak, edo guk bere momentuan registratu genituenak, eta gobernu taldeak dauzkanak, eta udal teknikariek izan ditzaketenak, nun aztertu, nola aztertu, eta zein helburuekin aztertu. Hori da ziratik esan dugun, edo eman diogun garrantzia eta zein borondatearekin aztertu. Guk baietza emango diogu mozio honi, mai horren alde gaude, argi dago, edo behintzat guretzako pleno honetan nahiko argi geratu dela, jende aurrean eztabaida batzuk antzuak direlako, agian denon ardura izango da, baina argi dago marko honetan gauza batzuen inguruan eztabaidatzea zail samar egiten da. Antzoki bat ematen baitu lan tresna edo lan gune bat baino. Beraz, mai tekniko horren alde, mai tekniko horretan udal teknikariak egon daitezke, eta gizarte eragileak, eragile sozioekonomikoak, eta esan dugun bezala, gure borondate osoa mesfidantzen gainetik, akordioak lortzeko eta denen proposamenak maigaineratzeko eta aztertzeko behar duten errespetu eta arretarekin. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Eta Andrade jauna, zeurea da txanda. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, gu ere alde gaude, proposamenaren alde.
Bat gatoz, esaten denean behar izana dagoela talde gehiago deitzera, deno batera aztertzeko COVID-aren inguruko proposamenak, badagoelako bestelako getxo bat, beste behar izan batzuk, beste proposamen batzuk honak ekarri ditugu, Alderdi Popularrak ekarri ditu esate baterako. Baina zein da realitatea? Beste realitate hori existitu arren, EAJ, Alkate Andreak, Alderdi Sozialistak, horren kontra ageri dira, elkarrizketatik urrun daude, adostasunetik urrun, ezezkoa eman diete proposamen guztiei, hobetzeko aurkeztutako proposamen guztiei, haiek egindako hobedezaketenei. Proposamen hau ere lantalde baten sorreraren aldekoa zen, eta ezezko bozka emango diote beraz, egunero eta egunero, horma hori aurkitzen dugu, gobernu taldeak rodillo bat inposatu digu eta zorrostasunez aplikatzen ari da, beraz, ni bai bat nator proposamen honekin, azaldutako puntuekin, edukiontzien arazoa, esate baterako funtsezkoa da, tapa horiek kutsadurak arri dute, kasu gehiago gondiako bidarenak, gero edukiontzi berriak, jar daitezke pedalarekin, hori guztia landu beharra dago. Esaten da hori honetzi zela birziklatzearen inguruko mai batean duela urte batzu, igual berriro maila deitu beharko da, ezta? Zublotzoak egin ordez edukiontzita pedala jartzeko. Maskaren banaketa aipatu da baita ere, FPP2 dira banatu direnak, eta horrek dirua aurrestea dakar, inguruko udalerriak egin dute. Eta beti bezala, getxo aberatsa da honorifikoki, baina gero txiroa da laguntza sozialak ematerako orduan bizilagunei. Berriro diot, rodilloarekin aurkitu garela horrengoan ere. Andrade jauna eta Uriarte jauna zeurea deitza. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, yo lo comenté en la comisión informativa y no quiero perderla. Bueno, nik informazio batzordean komentatu nuen da berriro diot. Azken asteotan izandako esperientzia, jakin zehazte zailak izan diren herritarrentzat, jarduera ekonomikoarentzat, eta udalaren jarduera oso antolatu behar izan duen erentzat, zein ardura politikoa dituen erentzat. Nire esperientzia pertsonala zein da? Alkate Andrea buru izan da, bozeramaileen partetik, zein udaltaldeen partetik, udaltalde politikoen partetik, hemen gaudenok barne, alde legegila kontutan hartuta, kasu honetan. 5 udaltaldeen kezka, bozeramaileen kezka etengabe izan da, unoro kezkatuta egon dira, astelenetan arratsaldeko 5 hortxe egon gara, Skype bidez bilerak egiten, baina gainera benetan kezka etengabe izan da, guztion partetik. Baita kasu partikularrengatik, herritarren kasu partikularrengatik ere kezkatu gara, udal gobernuari horren berri emateko, alik eta azkarren, alik eta erantzun azkarren emateko, ez da? Ohiko bidetatik hori ezin zelako egin. Ohikoa normala den bezala, bide guztiak horiek ez dira erabilgarri egon pandemia garaian, baina funtsezko zerbitzu guztiak, udal zerbitzu guztiak, hasieratik alarma egoera dekretatu aurretik ero egon dira. Eta laburbilduz gauza herritarrek jakin behar dutela, udal taldeak, berton ordezkatuta gaudenak, etengabe konprometituta egon direla udalerriarekiko. Hala izan da, eta hori argi geratzea nahi du desadostasun batzuk entzun baditugu hemen. Nik uste dut horrek islatzen duela udaltalde bakoitzaren kezka eta aniztasun hori. Hori esan ostean esan beharra dut, diseinu demokratikoa, sarrita dagoela, kasu honetan, gobernu talde bat egoteko, eta gero egoteko botere legegile bat, kasu honetan osoko bilkura egingo litzatekena, eta hortik arlo desberdinen inguruko arauak ematen ditu, hirigintzakoak, ekonomikoak, eta hortik ateratzen dira ordenantzak, eta horrela udal jarduera arautzen da. Hemen proposatu da mai politiko baten sorrera Elkarrekin Podemosen partetik, eta hori azken finean egiteko exekutiboa da. Efizientzia eta eraginkortasuna bilatzeko orduan. Baina,
Gauza da argi dagoen bezala, udal gobernua EAJ behintzat ni haien izan ari naizelako guztiz prest gaudela laguntzeko, eta bertan egongo gara momentu honetan behar delako. Gu prest gaude, espero dut elkar ulertu izatea, adostasunak egotea, eta horrela, orain arte egindako proposamenak aberastu izatea. Baina zentzu horretan baino ez diot, oreka mantendu behar da. Demokrazian funtzionatzen egon diren orekak. Exekutiboak badauka bere lana, hori mantendu behar da, eraginkortasun hori, eta gero botere legegileak beste egiteko bat du. Udaltaldeen ekarpenak oso garrantzitsua dira. Ekarpen horiek guztiak eztabaidatzea, konparatzea guretzat oso garrantzitsua da, udaltaldearentzat. Eta hau guztia laburbiltzeko, esan nahi dut berriro ere, 5 udaltaldeek izandako inplikazioa garrantzitsua izan dela. Eta hori argi geratzen nahi dut. Eskerrik asko Uriarte jauna. Amieba Anderea. Bueno, yo agradezco que Bueno, nik eskerrak eman nahi dizkiet, eskerrak eman dizkiguten guztiei, baina nik uste dut arduratxo garelako egin dugula, ez dago besterik. Eta gainera, lehen esan bezala, nire lankietako batek esan du, hemen gaude, hala aukeratu dutelako herritarrek, eta orain arduraz jardun behar dugu, eta are gehiago pandemia garaian. Dena den zerbait argitu nahi dut. Badirudi, alderdi sozialistatik planteatu dutela, kontrako bozka emango dutela, akordio proposamena delako, neurri hauek honestea. Mozioa azaltzen den atalean, ageri diren neurriak honestea. Baina horrek ez du zer ikusirik. Osoko bilkura honetan, Alderdi Popularraren kasuan esate baterako bai esaten zen haien mozioan, onartu behar zirela neurri haiek. Gure kasuan ez, hemen, mai politiko baten sorrera baino ez da eskatzen, hoien inguruan aritzeko. Mozioa bat idatzi zenean, oraindik neurri batzuk egin gabe zeuden, maskaren banaketaren kasua da, baina adibide gutxak dira. Baina ez du eskatzen neurri hoiek guztiak honesteko. Hoiek zerrenda horretako proposamena dira, beraz, zure justifikazioaren alde hori, momentu honetan ez dago kiena. Eta elkarrizketa sozialerako mahai horretan ez gaude talde guztiak. Gobernua baino ez dago. Eta batzordeetan, zuek aipatutako honetan, ez gara lanean aritzen baldintza berberetan, eta hori argi dago, guztiek ikus dezakete. Benetan, pena da, ikustea, iraganean izandako konpromiso hori, lan egiteko modua aldatuta, edo hori planteatzen ari ginen behintzat, horrelako jarrerekin askotan sinesgaitza izaten da ikustea aurreko erabaki eta konpromiso horiekin jarraituko duzuela. Oposizio guztiak uste badu, hemen planteatzen den hau, eraginkorragoa dela, parte hartzea bermatzen delako, zerbaitengandik izango da. Eta horregatik, esan nahi dugu, zuek EAJ-ko bozeramaien partetik esandako oreka kenduko direnik, edo norberaren egitekoa kenduko denik, ez du zer ikusirik. Batzorde horitaz gain badaude lantaldeak, hondakini buruzko esate baterako, badaude berdintasun kontseilua bezalako kontseiluak. Beraz, hau ez da aldez aurretik egin ezten zerbait. Gu zer nahi dugu espazio zehatz bat sortzea. Guztiok egin dezakegunaren inguruan hitz egiteko. Egoera guztiz ezoikoa delako. Eta ekarpenak egin behar ditugulako. Baina nik uste dut hauteskunde aurreko klabe hori edo botere klabe hori guzti honen gainetik dagoela. Badirudi lan honen gaineko ikuspegia, iraganean geneukana gaur ez dela horren argia. Ya he terminado, gracias. Bukatu dut, eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Díaz Anderea. Aclarar, yo Ulertu dut mozioa, primeran, eskerrik asko gainera, azalpen berria emateagatik, baina azaldu nahi dut gure jarrera, agian ulertu ez duzuelako, bai elkarrizketarako borondatea, bai adostasunerako jarrera, bai eztabaidako espazioak, baina ez mahai baten bidez. Uste dugulako badaudela beste egitura batzuk eta modu batzuk egiteko, baina beste guztiarekin bai ados gaude. Hori da gure iritzia eta gure jarrera. Anderea, norbait gehiago? Rodríguez jauna. Ez neukan hitz egiteko asmori, baina eske batzutan besterik ezin dut esan.
Muchas gracias por sus agradecimientos. Eskerrik asko, eskerrak emoteagatik gauza bera esaten dut, denok egin dugu lan, asko gainera, batzuk mespresua sentitu dugu, baina agian gure gauza izango da. Zure telefonoa irekita dago, zure atea ere bai, Carmen eta gure ere bai. Batzuetan entzun dugu hitzaldi hori, bai, hitz egin nahi dugu, elkarrizketa nahi dugu, proposamena interesatzen zaigu, baina ez da inoiz etorri inor guregana esatera zer pentsatzen duen. Eta berriz ere esan nahi dut. Nik uste dut eztabaida hau eta batzuetan erabiltzen diren hitzak beste esparru batzuetan gertatzen denaren isla direla. Agian hori horrela da egungo egituragatik eta gainera bizio batzuk ditugu eta atzetik ekartzen ditugu horiek, batzuetan zaila da besterako jarrera bat edukitzea eta nik uste dut ez dela arazo bat, egoera berri bat da hau, ez dugu ezagutzen, baina denok dakigu zeintzuk diren krisialdi baten ondorioak eta horregatik lan egiteko modu berriak bila ditzakegu. Emaitza desberdinak nahi badituzu, ez egin betikoa, hori da kontua, hori da koska. Zuen atea irekita badago, gure ere bai, nahi duzuenean, nahi duzuenari buruz hitz egin dezakegu. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Ez. Beraz bozketara pasatuko gineateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Eta abstentziorik ez, aurkako bozkak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Eta honekin mozioen atala amaitzen dugu eta galde eskaeren atalean sartuko gineateke. Ez dakite alde eskaerarik balimen baduzuen. Ez. Honekin amaitutzate emango genion osoko bilkurari. Bai, orain noa parte honeria, eske begiratu dira zuerla. Ahora vienen las preguntas de los vecinos. Orain auzotarren galderak erantzungo ditugu, asko ditugu, herritarren galdera pilo ditugu, batzuk zuzenean bere ezaugarriengatik idatzi dira eta idatziz erantzun dira eta arloei pasatu dizkiegu eta orain momentu honetan idazkariak irakurriko ditu beste galdera batzuk. Hau da, hemen jorratu behar diren galderak eta eskeak eta herritarrek egin nahi dituztenak eta nik idazkariak egiten dituenean horiei erantzungo diet. Galdera bat, eske txarto balbertu izut. Osea, aria desberdinetara bideratu diren galdera horiek ere erantzungo diramen. Ez, horiek idazkariak aklaratuko dizu. Vamos a ver, argitzeko. Hemen dago gauzuk izen dire galderak, eta hemen dago guztiak, gero, beste batzuk etorri dire gauza atxeratu gota dira, porque ez dire zen ez galdearik eze, será un pantallazo de un correo de otro, reproducción de la foto de un tercero, beste bat behaldu dago igual mail bat, no estoy de acuerdo, vale, una expresión así. Eta gero dauz beste pare bat, behaldu da biena gainera izen dire, komunidadeko ordezkariak, komunidade propietarios abekak, baina harrak eskatzen zituen zen paralización del expediente, eta hori da, esta pregunta bat, es una actuación administrativa eta bihaldu da al departamento que tramita hartzeko erabaki bat con una petición formal que existe como un ciudadano cualquiera que ante una actuación plantea una denuncia o lo que fuere. Horrez aparte, dagoz galderak hiru arlo ezberdinak, gehienak dire tanatoriari buruzkoak, gehienak. Eta gero dagoz beste arlo ezberdin, bat kalen izendegia eta beste bat da promozion ekonomikoko gauza bat. Eta orduen, hasiko naz irakurtzen, heldu dana. Sí. Una pregunta, ¿cómo esto? Galdera bat berria denez, ez dakit nork egiten duen galdera, baina ez dakit ondo ulertu duan, baina espedientea geldiarazteko eskatzen denean, hori zer da? Galde eskeetan sartzen bada, eske bat da, ez da? Eske bezala irakur daiteke? Argi geratzeko zer bidal dezaketen. Nik uste dut ez dela eskea, ez dela erregu bat. Hori da nik ulertzen dudana. Eske bat da, ona ekartzen dena, eta hemen egiten da erregua. Eta hori da, benetan, beste gauza bat. Bere helburua ez da hemen erantzutea, baizik eta espediente administratiboan sartzeko eskatzen dute.
Eskaera formala da, eta geldiarazteko eskatzen da, instalazio bat geldiarazteko eskatzen da, eta hori espedientean txertatzen da, ez da hemen hasi eta bukatzen. Galdezkeak hemen hasi eta bukatzen dira, eta espedientean sartzeko eskatzen da, baina hala ere, gauza hori guztiak aipatu egiten dira jendearen galderetan. Tanatoriaren inguruko galdera anitz daude. Nik uste dut. Sinatutako akordioan esaten genuela, galdera guztiak irakurriko direla. Nik ez dut esaten, prozedura honek egiten duena da, lehen geneukan prozedura ordezkatu. Prozedura honek egiten zuena da, lehen geneukan prozedura ordezkatu. Eta hona etor daiteke bat pertsona hori eskatuz. Orduan, nik eskatuko nuke, arloetara bideratu diren galdera horiek ere, irakurtzea, ezagutzea, naizta erantzuna izan, arlora bideratu da. Besterik ez, baina hori ikusten dut hori. Esango dut gauza bat, argi egiteko. Un escrito que dice, solicitamos que el Ayuntamiento de Getxo, cuya corporación municipal usted preside, tome en consideración estas alegaciones y que en consecuencia proceda a paralizar las obras del tanatorio que se estén ejecutando en los locales que están en tal sitio. Esto no es una pregunta. Esto no es una pregunta, por muchas vueltas que le demos. Nosotros hemos firmado un acuerdo y si una persona viene aquí... Ez dut eztabaidatuko, norbait ona etortzen bada eta zerbait esaten badu jasotzen da aktan. Baina ez da galdera bat izango. Eta araudiak esaten du, galderak egin ditzakete herritarrek. Logikoki nik begiratzen dut zer den galdera bat eta zer ez den. Nire iritzia delako ez dela bat ere egokia hemen egitea, hau, galdera egiten badugu, alkateak erantzuten duelako eta hor geratzen delako. Nuenean zuan zeuden, nire ustez hori ezagutzea zer eskatzen duten pertsona horiek eta... Nik uste dut, idazkariak osondo esan dula ez dira galdera batzuk zergatik ez dira onartu, batzuk ere beraien DNI-a ez zuten jartzen, esan galdera batzuk ez dira onartu, minimo bat behar da onartzeko, hemen pertsona bat osoko bilkurara sartzen danean, bere DNI-a ematen du izena bizenak, minimo batzungatik, eta besteak ez da ari esaten, ez da ari iskutatzen ezer. Tanatorioko eskaera bat badago, galdera pila bat daude, normalean osoko bilkurara etortzen danean talde handi bat eskatzen da ordezkari batek hitz egitea, osea hitza hartzea, ez norbanakoak bakoitzak bere galderak egitea, eta pixka bat ari gera saiatzen, galdera guzti horiei erantzuna ematea, ez gera ari iskutatzen galderarik, bai? Orain, idazkariak irakurriko ditu galdera guztiak, baina ez diranak onartu, batzuk, esan duna, del renbio, horrela ere ez da etortzen osoko bilkura batera, bestela WhatsApp batera onartu beharko litzateke. Minimo batzuk mantendu beharko lirateke galdera egiterakoan, ohituko gera, nik uste dut ere, egindunak el renbio, pentsatzen zuen, aski dala, eta bere DNI-a ez dunak jarri ere, pentsatu du aski zala, baina hiritarrak ere, ohituko dira, pixkanaka, edo bestela, alko ginen egin, ez dakit, formulario bat, edo joango gara adaptatzen, baina hemen, ez dakit, galdera guztiak hor daudez, eta pasatu dana departamentura da tanatoriari buruz, ere sartu dirala galderan inguruan, orduan, ez dakit zergatik ari geran orain iskanbile hau montatzen, ni erantzunak prest, galderak irakurtzeko prest, hainbat eta hainbat galdera daudez. O sea, yo voy a simplificar, todos los papeles van a un todas las solicitudes o escritos van a un destino. Idazki guztiak doaz arloren batera, eta batuetan ulertzen da hobe dela tanatorioa kudatzen duen arloak erantzutea, batek eskatzen du espedientean sartzeko bere idazkia. Nik uste dut hori arloak kudeatzeko zerbait dela, eta hemen denetari daukagu, benetan. Irakurtzeagatik ez da izango, benetan. Pertsona batzuek egiten dute galdera bat. Emakume batek esaten du, ez da bat ere arduratsua tanatorio bat jartzea parke batekin eta musika eskola batekin ondoan. Hori ez da galdera bat, hor ez dago galderarik, iruzkin bat da.
Beraz, kontua da galderak egin behar direla, herritarren galderak egin behar direla hemen osoko bilkura honetan. Hau da, azkenengo aldia hitz egingo dudana. Prozedura bat eskatu genuen presentzia ordezteko. Utzi bukatzen mesedez, Inazio, ez dut eztabaidatu nahi. Jendea tor daiteke osoko bilkurara eta hori esan. Nik esan nahi dut, galdera guztiak aipatu behar direla, irakurri behar direla, naiz eta arlora bideratu den nik uste dut aipatu behar dela jaso den guztia, uste dut irakurri behar dela, hori sinatu genuelako taldeok, alderdi politikook. Eta ez nahi sartuko erregua edo galdera den, nik uste dut negoziatu genuena hori zela. Hau da, hemen jendea egon ezin denez, hautazko eta ordezko prozedura bat esartzeko eskatu genuen eta hori adestu genuen. Galdera guztiak hemen helaraztea adostu zen. Agian ez da galdera bat, baina irakurtzen da. Hau ez da galdera bat. Bera, A mí como secretario, me es absolutamente indistinto leer todas las... Niri berdin dit galdera guztiak irakurtzeak. Baina adostu zena izan zen, herritarrek aukera zutela posta elektronikoz galdetzeko eta esan behar zuten zein zen beren nan eta bere izena abizanak adierazi behar zituzten eta badaude batzuk ez dutenak hori betetzen eta gutxieneko zerbait da, ez dute betetzen. Begibistakoa den bezala idatziz egiten denean kontrolatu behar da, esaten dena. Mikrofonora etortzen direnean ez dakigu zer esango duten. Jakingo bagenu, agian esan beharko genioke galdezkeak egiteko txanda dela, ez beste kontu batzuk aipatzeko txandan. Beraz, berehalakotasuna kontrolatzea asko zailagoa da. Idatzizkoarekin alderatuta, noski. Hori esan da, esan bezala ezinezkoa da, jakitea zer esango duten hona etortzen direnean, baina dokumentuekin badakigu eta prest daukagu. Nik ez dut eztabaidatu nahi, baina kontua da akordiaren irizmena hori dela. Hain zuzen ere hori, nik aipatu berri duana. Lehenengo galdera hauze da. Javier Landarenek hauze galdetzen du. Badakizue akatsak daudela kale izendegian? Badaude batzuk berezko izenarekin. 2. Maria Ibarra mantendu duzue Lasubes plazarentzat eta akatsa da, akats historiko handia. Badakizue esela Maria Ibarra bere benetako izena? Ezen Getxostarra gainera, hori bazen ekiten? 4. Bera baino lehen, beste emakume bat egon zen tratu txarrak salatu zituena. Zergatik honi ez eta besteari bai? Badakizue badagoela beste kale bat Getxon plakak dituena, 6 plaka dituena, oroimenezko pertsonaren izenarekin eta guztiak gaizki daudela? 7. Emakumezkoen izenen artean badago bat inoiz existitu ez dena. Badakizu Getxon badagoela falangista baten omenezko kalea? 9. Badakizu Getxon badagoela kale bat Alicia Koplovitzen omenez? Badakizue zergatik agertzen den general bat Getxoko kale izendegian? Badakizue Andres Isarri kalea ez dela musikariaren omenez? Badakizue batzuek esklaboak baliatu zituztela bere aberastasuna eraikitzeko? Maria Goirien esen Getxon jaio, hori badakizue? Interesgarria iruditzen zaizu anomalia hauek zuzentzea, orain arte alderdi politikoek ez diote garrantziarik eman gai hauei. Eta oso erraza da zuzentzea. Alkateak badaki, kultura zinegotziak ere bai idatziz bai, ahoz. Eta gainera ez idaten erantzun. Prest nago informazio guztia emateko. Javier Campo Esteban. La ermita del Puerto Viejo, San Nicolás de Bari su órgano, y sus calles con nombre propioren egilea. Procedo a responder. Jarraian erantzungo dut. Gaztelania zein dut, galdera gaztelania zein gori baduz. Me consta que esta persona... Jakin badakit, pertsona honek hitzordu bat eskatu zuela, eta hori eman geniola kultura zinegotziarekin hitz egiteko, kasu honetan bere liburua aurkezteko, eta asko ezagutzen du gure historia, baina COVID-19 egoera dela eta hitzorduak bertan bera utzi genituen, eta orain berrabiaraziko ditugu apurka. Deskonfinamendu honetan aurrera goazen einean, hasiko gara berriro ere hitzorduak ematen herritarrei. Agian kultura zinegotziarekin, edo nirekin ere bai izan ditzakete hitzorduak, noski. Tradizionalki, erabili izan dira
irizpide desberdinak kaleak izendatzeko. Eta biztan da, ezta? Berak zerrenda bat aipatu du, baina azkenengo urteotan ezarri egin da irizpide berri bat. Emakumeen izenak jartzeko irizpidea ezarri da eta toponimia erabiltzeko gomendatzen da. Emakumezkoen izenei dagokienez, badaukagu liburu bat, Las primeras mujeres getxostarras, una investigación, ikerketa bat izan zen, berdintasun arloarekin egin zena, emakumean getxoko historian, lehenengo getxostarrak. Hori da bere izena eta aipatutako kale bat, oinarrituta dago liburu honetan, argitaratutako ikerketa honetan. Hala eta guztiz ere, irekita gaude eta pres gaude berriz ere itzordu horiek ematera eta gai hau aztertzera. Pres gaude horretarako eta ikusiko dugu zein den bere planteamendua. Eskerrik asko. Leonor Ruiz de Velasco manifiestas. Señor alcalde, soy vecina de la calle Barria 13. Barria 13 kalean bizi naiz eta tanatorio bat jarriko dute ondoan. Espero dut debekatzea eta ez albidetzea. Orain COVID-19aren pandemian gaude eta oso kutsakorra da eta tanatorio bat edukitzea ez da guretzat bat ere egokia eta zaigu egokia iruditzen kontuan hartuta aurrentzako parke bat dagoela, aretako kaia hortik dagoela, oso hurbil dagoela, jende asko pasatzen dela hortik, adineko asko pasatzen direla hortik eta aurra asko igarotzen direla hortik hondartzara joateko eta adinekoak babestu behar ditugu. Argi dago asko pairatu dutela pandemia honekin eta atsedengune bat behar dutela. Kontuan hartu behar da, kaira joateko ez dagoela, ezi arkitektonikorik eta bertara joaten direla adinekoak. Trafiko itzela egoten da, eta ez egu bat ere egokia iruditzen funerariaren autoak eta bestelako autoak pilatzea gune honetan. Horrela, Barria kalea norabide bakarrekoa dena pilatu egingo da, eta hor dago autobus geltoki bat Bilbora joateko, eta pilatu egingo dira Bilbora doazen autopillo. Barria kaletik hurbil, bus geltoki bat zegoen, baina trafiko asko zegoen kendu egin zen. Beraz, trafikoa ez da murrizten. Are gehiago areagotzen da egunotan eta guk uste dugu ez dela egokia bertan egotea tanatorio bat eta hobe dela beste espazio batean kokatzea. Tanatorio bat ez da egon behar hirigune batean, edo merkataritza lokal batean, jabeen erkidego batean, aurrak daudelako, adinekoak, turistak, eta mota guztietako pertsonak daudelako eta jendetza pilatzen delako. Eta horregatik eskatuko nizuke mesedez debekatzeko tanatorioaren instalazioa. Eskerronez, agur bero bat. Eske bat da, kasu honetan. María José Ríos manifiesta que en relación con la instalación de un tanatorio en la calle Tanatorioaren instalazioari dagokionez, galdera bat egin nahi dut alkateak erantzuteko. Hauze da, gobernu taldeak aztertu egin du zein den tanatorioa instalatzearen ondorioa inguruneko herritarrentzat? Krisi bat bizi dugu, COVID-19aren ondorioz, eta aztertu alda horrek daukan ondorioa, osasunaren ikuspegitik? Ez dakitzen bat dauden, 9 edo 10 galdera daude tanatorioaren inguruan. Mesedez, batera egin ditzakegu hildo beretik doazelako, hobe da agian danak irakurtzea eta batera erantzutea, ezta? Elena Yolanda Guijarrubia Zarandona. Con anterioridad, manifiesta que con anterioridad ha enviado una serie de preguntas. Aurretik galdera batzuk bidali ditu, baina erantzunak ikusita, informazio batzordeko erantzunak ikusita, eta hirigintza zinegotziaren erantzunak ikusita, hemendik aurrera aipatuko dut bera bozeramaile gisa eta gustatuko litzaidake galdera batzuk egitea zailtasunik gabe erantzuteko horiek. Informazio batzorde batean egin ziren bere galderak eta hemen ditugu galdera hauek. Nire eraikinaren beheko partean tanatorio bat instalatzen ari dira eta martxoan hasi ziren obra, konfinamendua bete-betean zegoen momentu batean eta alkateak eta gobernu taldea baimen eman zuten horretarako, baina harrigarria da jakinaren non eskatu dute baimena fatxada konpontzeko eta oraindik ez diete erantzun eta gainera hori jausteko arriskua dago, baina ez diete erantzun. Hala, tanatorio bat instalatzen ari da eta sarrera
aurrentzako parketik oso hurbil dago, eta gainera norabide bakarreko errepide batetik hurbil dago. Eta nik uste dut aurrentzako ez dela batera egokia horrelako tanatorio bat edukitzea. Gainera, gobernu taldeak erantzuten du elizetan ere egiten direla hiletak. Baina informazioa bilatuko balu, jakingo luke gorpuak ez direla egoten elizetan. Eta askotan aurrek eliza horretan ez dutela ikusten min egoera hori. Baina norabide bakarrekoa denez, oso egoera desegokia da eta gobernu taldea jakingo du nolakoa den egoera. Planoa begiratuko balut ikusiko lukete badagoela aparkaleku bat eraikinean 15 metro ingurukoa. Beraz, nola egin daiteke maniobra bat atzeraka ez ateratzeko? Galdetzen dudanean gobernu taldeak zer pentsatzen duen aparkaleku arazoa konpontzeko eta hortaz aretako partean egon daitezkeen arazoa konpontzeko esaten da bao asko daudela. Faltasena, horiek oso beharrezkoak dira. Eta bai, mesedetako elizan egiten dira hiletak. Kontua da gero eta ibilgailu gehiago ditugula, eta arazo horri erantzun beharko dio udalak, baina oso garrantzitsua da lizentzia dun instalazio honen kudeaketa. Udalak askotan esan du tanatopraxiari gabeko tanatori bat dela. Bai, egia da, baina lizentzia bat eman du udalak eta argi geratzen da aukera dagoela instalatzeko baldin eta dutxa, garbigailua eta aldagela baditu. Planoan bi gela daude. Bat, makinetarako eta besteak ez dauka eginkizun zehatzik. Ematen du ez dagoela arriskurik. Kutsakorrak direnak hermetikoki izten direlako, gorpu horiek hermetikoki izten direlako. Zip poltsak dira horiek eta orain dira 5 urte, gorpuak bere egoera gora-behera kutsetan mugitzen direla, neurri batzuk hartuz. Nik uste dut badaudela tanatorio nahikoak udalerri honetarako eta 1979an eraikin honen etxabean eraikitzea ez da bat ere egokia. Badago bat aldapetan. Eraikin independiente batean dagoena eta aparkaleku propioa duena. Eta konparatzen dituzuek ere konparatzen dituzuelako. Gainera, udalak espedientea erakutsi behar zien herritarrei konfinamendu baino lehen edo momentu horretan ziur nagoelako telematikoki bidaltzeko gaitasuna duela. Jakin badakit epeak etenik daudela, baina instalazioak aurrera egiten du. Eta guk informazioa eskatzen dugu. Ez gaude larrituta edo histeriko guk haserrea sentitzen dugu instalazio hau baimendu delako eta gustatuko litzaidake informazio guztia jasotzea beharrezko jarduerak abian jartzeko. Kasualitatea da, konfinamendua bete-betean zegoenean hastea obrak. Argiztapeneko obrak egin dira adibidez. Eta hilabetean eman da baimena. Eta gainera, nik uste dut kasualitatea baino garrantzitsuagoa dela. Kontuan hartu da aparkaleku arazo bat egongo dela bertan, eta hortaz are da osoan. Zeintzuk dira hartutako neurriak edo hartuko diren neurria, pasealekoan aparkatzea erabakiko duzue? Ba aldakizue autofunebreak atzeraka atera beharko direla, ez dagoelako lekurik eta horrela norbait harrapatzeko arriskua dagoela? 3. Pentsatu duzue baldin eta konfinamendu egoera bat ematen bada aukera bat telematikoki bidaltzea dela? Bestela, ziurgabetasuna eta defentsa gabetasuna sortzen dela. Zer pentsatu duzue aurrentzako parkearen inguruan? Nik ez nituzke eramango nire aurrak, beraz agian ez dauka zentzurik. Kontuan hartu da zer nolako izapideak eskatzen dituen, merezi du? Zer egingo du udalak aukera eman dionean tanatopraxia aukera hori eskaintzeko baldin eta azkenean tanatopraxia hori ere eskaintzen badute? Jose Ramon Abascal. Barria kailean tanatorio bat jartzaren inguruan honako galdera hau jartzen du. Instalaziorako toki hau Bizkaia zubitik hurbil dago eta gainera kruzeroetatik jaisten diran jendea joaten den lekutik hurbil. Hau da, eremu turistikoan dago.
Aurrentzako parke batetik 100 metrotara dago eta musika kontserbatoriotik 20 metrotara. Hor konferentziak egoten dira, aurrak egoten dira, kontzertuak egoten dira, horre jende asko mugitzen du. Ez dago lekua proposagorik tanatorio hori jartzeko? Udal gobernuak aukeratu duenaren ordez, jakinda egoitza auzoa dela? Bigarren galdera bat. Zein txostenetan oinarritu da udala tanatorioa egoitza eremu batean instalatzeko? Jakinda gehiengoaren iritzia kontrakoa dela? Gonzalo Zabala. Gonzalo Zabalak. Tanatorio bat irekiko duetelako beldurrarekin jakinda tanatopraxia egingo dela, honako galderari erantzutea gustatuko litzaidake. Trafiko arazoak, turismoarentzako arazoak ere kontutan hartuta, eta negozio horiek lonja komertzial batean izango duten eraginak kontutan hartu da jaben erkidego baten baitan, kontutan hartuta gainera ez direla horrelako zerbitzua jarri behar herrigunean, honako galderari erantzutea gustatuko litzaidake. Pandemiaren garai honetan ikusi dugu arriskutsua dela horrelako instalazio bat. Beraz, publikoki berma dezakezu zuk eta udalak ez dela arriskuan jartzen Algortako auzo horretan osasuna? Soledad Ruiz de Velasco. Buelta asko eman arren oraindik ez dugu ulertzen zergatik eman duen tanatorio jartzeko baimena gure udalak. Zein arrazoi garrantzitsu egon daitezke horretarako. Bertako bizilagunentzat ez dago bakarra ere. Herrigunean horrelako bat jartzea eta krematorio bat ere jartzea ez da zentzuzkoa. Industrialderen batean jartzea nahi dugu, edo teknikariek apropostzat jotako beste toki batean. Bestela, gure udalerria zer izango litzateke, zabortegi bat? Itziar Arrate. Itziar Arrate. Tanatorio jartzeko obrak egiten ari diren lokalean sarrera bakarra du ibilgailuentzat. Eta espaloia zeharkatu behar da, argazki bat gaitu du. Kontutan izan da lokalaren ezaugarriak eta kontutan izan da barruan ezin dela maniobrarek egin eta ez dagoela autofunebrentzako aparkalekurik eta beraz atzerako martxa sartu behar dutela ateratzeko espaloia zeharkatuz. Zuek nola azal dezaketzue bide segurtasunarekiko bateragarritasuna? Ba este idatzi bat aurkeztu du galderekin. Bat, tanatoriora sartzen diren ibilgailuek urezko lurruna eta karbonoa igortzeaz gain, nitrogeno oxidoa eta sufre oxidoa botatzen dituzte. Horrek arazoa da kartza eta oso garrantzitsua da, batez ere dieselaren kasu berezian. Lean todas las preguntas. Parkatu, esan dugu galdera guztiak irakurri behar direla, baina orain ikusi dut justu hori eskatu duten taldeak badoa zela, beraz ez dut uste egokia denik hori. Ezin ditugulako galdera laburtu ere egin. Ezta? Bueno. Estos últimos en forma de aerosoles. Nitrogeno oxido eta sufre oxidoren kasua aerosoletan ematen da. Eta bereziki garrantzitsua dira diesel kasu konkretu batzuk, mikra gutxiko partikulak igortzen dituztelako, eta burmuinean arazoak eragiten ditulako Alzheimerra duten pazienten kasuan ikusten diren arazo berberak. Partikula horiek denbora luzea, asteak egon daitezke airean. Kontutan izan da eraikinaren ezaugarriak eta lonjaren konexioak, ibilgailuak feretrorekin sartzeak bertara kutsatu egingo du eraikin osoa. Lonjatik azkenengo solairura. Eta hori lonja osoan emango da. Orain tanatorio bilakatu nahi zen lonjan arazo antzekoren bat egon zen, eta horregaiti lokal hori utzi behar izan zuten aurreko negoziokoek. Zein neurri aurre ikusi ditu Getxoko udalak arazo horri aurre egiteko? Kamara mortuorioen temperatura egokia mantentzeko bero handia sortzen da eta gainera lokaleko airea girotu behar da. Nondik aterako da sortutako bero hori, zein da gehienezko ebakuazio gaitasuna eraikin horretan? Gorputzak osagai kimikoekin tratatzen dira, horrek usaina botatzen du. Nondik aterako da usain hori? Kamara mortuorioen temperatura egokia mantentzeko eta krematizaziorako potentzia elektriko handia behar da.
Obra proiektuan argi eta garbi agertzen da hori? Zenbateko potentzia elektrikoa da? Ez diegu jardueraren hasiera baizik eta jarduera bete-betean. María José Malo de Molina. María José Malo de Molina. Nire kezka helarazi nahi dizuet tanatorioa irekiko delako areetan, nire etxetik oso hurbil, Barria 11an. Espero dut hau kontuan izatea tanatorio irekitzeko baimena eman aurretik. Horren kontra nago arrazoi honengatik. Tanatorioa Bizkaia zubitik 150 metroti dago. Munduko zubi transportadori zarrenetik hurbil. Altxorra da Euskadirentzat eta munduarentzat. 1883an inauguratu zen eta gizadearen ondare izendatu zen UNESCO 2006an. Artelana da. Eta munduan 871 leku bakarri dute domin hori. Beraz, alkate Andrea, uste duzu esentzuzkoa dela ondare horren balioa arriskuan jartzea tanatorio bajartzeko lizentzia eman da? Tanatopraxia egingo dela kontutan jakinda? 150 metrotara? Jakinda hortik turismoa pasatzen dela, balio izugarria duela eta guztiok horretaz harro gaudela? Behar bada proiektu konfinamendua baino lehenago, alarmagora baino harinago, honesteko presa zenuten eta ez duzu guztiak kontutan hartu. Espero dugu zure erabakia berriro aztertzea, proiektu hau ireki aurretik, kaltea izugarria izan dezakelako turismoan. Zenbateko inbertsioa egin behar izan du Getxok ona horren beste kruzero etortzeko? Bizkaia zubira jendera hartzeko? Pasarelatik bizitak eskaintzen ditu gainera, udalak, webgunean, eta turista hauek etortzen direnean, da bertatik pasatzen direnean, tanatorio bat ikusiko dute, Bizkaia zubiaren ondoan. Formular una última pregunta. Azkenik galdera bat egin nahi dut. Bizkaiko Foru Aldundiaren sail egokiak edo udalak ba aldakite edo berrikusi aldute proiektua? Alfonso Alcalá Galiano. Oso kezkatuta nago tanatorio bat irekiko dutelako berriekin. Areetako Barria kalean. Ni hor bizi naiz eta beldur naiz. Azken 40 urteetan bertan bizi izan naiz eta beraz horregatik honako galdera hori erantzutea nahi dut. Lehenik eta behin, ba aldakizu bertan trafiko arazo larriak egoten direla eta gehiago egongo direla feretroak dakartzaten autoengandik norabide bakarren zirkula daitekelako. Eta zer diozu? Aparkalekuan izan dezaken eragin izugarren inguruan. Eta hondakinen kudeaketaren inguruan, kontutan izan da negozio horretarako sarbidean edukiontziak daudela. Zaborra botatzeko zer egingo duzu ondak edukiontzi horiekin, non jarriko dira gero. Eta hori kontuan izan gabe turismoa bera. Udalonek horren beste bultzatzen duen turismoa. Bizkaia zubiaren inguruan. Eta esan ez badizut ere momentu honetan gizaderaren ondare da Bizkaia zubia eta 5 metro baino gutxiagora egongo da tanatoriotik. Jakinda gainera tanatopraxia eskainiko dela bertan. Berriro diogu. Barria kalean norabide bakarren zirkula daiteke. Konturatu zarete? Ikusi zuen zenbateko lioan sartu gaituzon kontsultatu gabe oso demokratikoa. Honek molestia asko eskarriko ditu eta adituek, ni bezalako adituek uste dute jarduera hau ez dela osasungarria izango, molestua izango dela eta beraz baloratu duzue ekarriko duen guztia. Auzitegi gorenaren jurisprudentzia jarraituta, hau bezalako kasuetan, tanatopraxia bezalako erabilerak aurrekustez diren udalerrietan, ezin daiteko horrelako praktika barne hartzen duen tanatoriori jarri. Tanatorioa jarriz gero, zerbitzu esklusibo ba errespetatu beharko da. Egoitza erabilera duen leku baten ezingo da jarri. Eta erabilera industriala eman daiteken leku baten jarri beharko da. Horregatik, zure zentzuz eta gure jarrera ulertuz jarduteko eskatu nahi dizugu eta eskatu nahi dizugu bilatzeko jarduera hori garatzeko toki egokiago bat. Javier Jubindo Duarte. Javier Jubindo Duarte. Bat. Udala argiteria publikoa hobetzeko lanetan ari da Mercedes inguruan
6 bis portalaren ondoren, eta espaloiaren ondoan argiteria publikoaren azpiegitura bajarri dute oso handia dena, eta horrek hirigintzan eragina du. Beheko solairuan bizi diren pertsonen ikuspegia tapatu du, eta gainera arazoa daude bertan aparkatu nahi duten autoentzat. Eta bertatik pasatzen direnentzat. Elizaren inguruan badaude argiteria horiek jartzeko heldoki egokiagoa. Beraz, kenduko duzue argiteria hori hau jakinda, eta portalaren ondoan dauden argiteriaren 2 armarioak kenduko dituzue, 2. Areetako tanatorioa jarri nahi den tokiari dagokionez, legerian esaten da ondare historiko eta artistikoa dagoela bertatik hurbil. Don Manuel Manzano Moniz, arkitekto arduradunak, ingurura deskribatu zuen eta esan zuen bertako estilo klasikoa mantendu beharko zela Eliza inguruan. Proiektua berrikusi egin behar izan zen hainbat aldiz, akordio batetara heltzeko. Ondare artistikoa eta historikoa babesteko. Kasu honetan badugu beste ondare mota bat, Bizkaia zubitik hurbil, eta beraz uste duzu tokirik egokina dela tanatorioan jartzeko. Udal honek 2001 urtean baietz erantzun zuen antzeko galdera bati. Eta tanatorioaren proiektuarekin orain guztia da baliozkoa? Nafarroako Arartekoaren ebazpenean esaten da, ez dela legez kanpokoa tanatorio behiatoki bat jartzea etxe bizitzetarako erabiliko den eraikinen beheko solairuan. Baina hori ez da irizpide bakarra. Administrazioak errespetatu beharrekoa. Gauza gehiago hartu behar ditu kontutan. Eta kontutan hartu behar da bizilagunengan esan dezaken eragina. Eta bizikidetzan esan dezakena. Kasu honetan horregatik eskatu nahi dizugu bizilagunek ez duten ez tanatorioa nahi hori alde batera guzteko. Momentu honetan esan duzuzte egoera momentu egokia dela tanatorioak eraikitzeko baldintza berrikusteko. Gainera, tanatorio barruan ez dago maniobretarako tokirik. Atzerantza, zirkulatzea gainera debekatuta dago lako kasuetan, baina kasu honetan aukera bakarra da. Horrek, oztopatu egiten du zirkulazioa bide publikotik doazten gainerakoentzat. Ez dira naturalak ibilgailuaren eta gidariaren mugimenduak eta atzerako martxa beraz, geldoa eta segurua izan behar da. Kasu honetan espaloietik pase behar da eta atzeraka bota. Hau ez da gainerako garajetan gertatzen, normalean badagoelako lekua maniobra egiteko. Arrisku horiek kontutan hartuta, eta kontutan hartuta, 2010an Alderdi Sozialistak eskatu zuela izapide egokiak egiteko ordenantza bat onesteko, kasu honetan tanatorioak eta arautuko zituena edo hileta zerbitzuak arautuko zituena. Ordenantza hori azkenan onartu zen, noiz, eta ez bazen onartu, esan mesez nola ez duzen lortu 10 urtetan ordenantza bat onestea. Eta gero obra lizentzia bat hilabetean onestea. José Luis Madrazo Rodríguez. Bat. Obra lizentzia eman duen gobernuaren parte izango ez banintz, zer gertatuko litzateke honelako kasu batean? Jakinda musika eskola, dantza eskola, akademia pila bat, aurren parkea, Bizkaia zubia eta ondoan daudela. Eta bizitariak eta bizilagunak bertatik ibiltzen direla. Zer esango zenuen oposiziotik, gobernu taldeko kide izango ez bazina. Eta udalak, aparkalekuetarako irtenbiderik proposatuko ez balu. Gainera errekuntza gas asko igorriko dira, eta atzera martxa egitea arriskutsua da. Ze uste duzu baita ere lizentzia hilabetean emateagatik, eta gero konfinamendu garaian egitea obrak. Argiteria publikoa jartzeko obrak barne. Eta ganera kontutan hartu da tanatopraxia eskaintzeko aukerare zabalik utzi zela. Zer esango zenukete? Favore tratu bat egon dela? Uste duzu tanatopraxia zutela momentu bakar batean ere eskainiko? Uste duzu ventilazio hodietatik igorritako gazak ez direla kaltegarriak izango pertsonentzat?
Tanatorioaren ondoko aurrentzako parkea ez erabiltzeko esango zenioke hor bati? Aretako parkea ez erabiltzeko? Ibilgailuak gorpuekin sartzen badira tanatorio barrura, kontutan izan da, maniobrak, konbustioa eta bar, ventilazio arazoak egon daitezke, aireak kutsatuko da, eta hori etxe bizitzera liteke. Jendea intoxikatuz. Hori ze gerta liteke. Ez ditzat gobeto izango getxo inguruan, areta inguruan kanpoaldan industrialde batean jartzea. Eta ezingo litzateke lana gauez egin, gaueko jarduera kontsideratuko litzatekela. Etxe bizitzan hildako norbait, gaixotasun mugari izan dituela, kausa naturalen gaitik hiltzen bada, eta gero zer gertatzen da kutsakorra bazen gaixotasun hori, eta gero tanatorio horretara ematen bada, PCR-erik egin gabe. Bermadezak ez hori arriskutsua ez dela? Itziar Arrate. Itziar Arrate. Tanatorio jarriko den lokala, sarrera bakarrekoa da. Ibilgailuak espaloiti pasa behar dira, eta zaguarri hori guztiak kontutan hartuta, ezin dela barrua maniobrarik egin eta aparkalekua kolapsatzen duela, sarrera bakarra egonik, ibilgailu funebre guztientzat, atzera martzamanez, azal dezakezu nola den bateragarria bide segurtasunarekin? Galdera horiek tanatorioaren inguruko dira, baina gero beste bi galdera daude beste gai desberdin batzuen inguruan. Bueno, pues el ayuntamiento... Udalaren aukera bakarra izan da obra lizentzia ematea eta jarduera horren etorkizuna horrela baldintzatzea, beti ere irizpide tekniko eta legalak errespetatuz. Eta ez da udalaren ekumena obra lizentzia bat ematea edo ez ematea modu arbitrarioan. Lizentzia eta baimenak, hau bezalakoak, araututa daude, eta ez daude oportunitate politikoaren irizpidepean, edo interes publikoaren irizpidepean. Beste permiso lizentzia batzuk bai badaude haienpean. Kasu hauetan, udalak lizentzia eman behar du araudia betez, hirigintzarloko araudia betez, baina kasu honetan ez da aukera bat, obligazioa da, derrigorrez bete behar da. Kontrako egingo bagenu, prebarikatzen arituko ginateke. Dena den, argitzearren, gutun bidez erantzun zaie bizilagun batzuei, gurekin harremanetan jarri zirenak pandemia garaian, ezin izan genuelako bilera presentzialik egin, bizilagunen erkidegoekin, ez dakigu gainera ordezkaririk badute, erkidego horretan, edo erkidego horietan, momentu honetan hori ikertzen ari gara, eta bai harremanetan jarri gara haiekin, bilera bat egiteko, eta pixka bat ikusteko nola arditzak egun kontuan interes eta jarrera guztiak legea betez eta bizikidetza errastuz. Jesús Urrutia Oleaga. Jesús Urrutia Oleaga. Andramari Gulelurra bizilagunen elkarteko ordezkari eta bozera maila da. Bat. Animoak eman nahi dizkiot udalbatza osoari. Getxoko bizilagunak funtsezko bizitza eraman alizateko egiten ari diren esfortzoagatik. Eta benetan espero dut merkatari txikia, jatetxak, tabernak eta bar, laster bere jarduerara bueltatzea ezinbestekoa delako haien lana lanpostuak mantentzeko. Eta horrek eragin positiboa du bizilagun guztiongan. Apoaren berrikuspenaren inguruan ulertzen dut azalpena zailtasunak eta bar daudela, pandemiagatik, baina obligazioa dugu gure bitartekari lana egiten jarraitzeko apoaren berrikuspetaren arloan. 2008ko otsaileko osoko bilkuran egindako eskuartzean alkate Andreari eskatu genion, Iñaki Urkizarekin bilera egin ostean eta osoko bilkuran urtarrian zein otsailean hainbat aldiz eskatu artetik, bilera bat eskatu genion gure elkartearen
Ordezkarien Iñaki Urquiza zinegotzean eta Javier Mazger arkitektoaren presentziarekin eta albazen alkate Andrearekin ere bai. Otsailean, baietz esan zigun alkate Andreak, bilera egingo zela, torren ondorioz, alkate Andreari galdetu nahi diogu baldin badago dataren bat, data zehatzen bat, posibleren bat, bilera hori egiteko. Era berean jakinda ziurgabetasuna nagusi dela momentu honetan, ea gutxi gora bera probabilitate aldetik esan dezakeen etorkizunean nola jardun behar dugun. Momentu honetan apoaren berrikuspenaren fase hau ezinbestekoa da getxostarrentzat eta are erabakigarriagoa da Andramariko bizilagunontzat. Alkate Andrea, animoak eman dizkizugu berriro ere, oso momentu zaila direlako udalbatzarako, alderdi politiko guztientzako, eta gure alkartearen ordezkariaren izenean erantzunen zain geratzen gara, azalpenen zain, eta beste zerbait behar izan ez gero, gu prest gaude etorkizunean posible denean bilerak egiteko. Bueno, pues yo agradezco a Andramari. Bueno, bazkerrak eman nahi dizkiot Andramari gure lurrari, kezkaren berri emateagatik, hurbiltasunagatik eta solidaritateagatik. Egia da bilera bat aurre ikusten genuela haiekin, ezin izan genuen egin, COVID-agatik. Lehen esan dudan bezala, orain agenda berriro itxuratzen ari gara eta bilera egingo dugu Andramari gure lurrarekin, oroitzen naizelako benetako interesa zutelako teknikari batekin biltzeko, izan ere teknikari hori ari da apoa lantzen. Beste alde batetik momentu honetan ezin dizuet esan noiz izango den posible herritarren parte hartze zuzena. Bide hau dako hau momentuz, egokitu egin behar izan gara herritarre parte hartu ahal izateko eta mantendu ingo dugu. Ulertzen dut edo pentsatzen dut alarma egoera bukatzen denean eta gogorarazten dizuet oraindik alarma egoeran gaudela deseskalada fasean egon arren, orduan ze bueltatuko gara normaltasunera eta orduan ze lehen bezala parte hartuko dute osoko bilkuretan herritarrek, baina ikusiko dugu. Hilabetez hilabete apurka-apurka. Eta momentuz hori ere baino ezin dute erantzun, harremanetan jarriko dira datozen asteotan haiekin. Olga Rodríguez Álvarez. Olga Rodríguez Álvarez. Convocatoria y bases reguladoras del Programa Municipal de Ayudas dirigidas a las empresas para promover la generación de empleo. Enpresentzako diru laguntzen programa Getxon 2019an, lanbideren deialdiaren baitan. Oficial del País Vasco 25. Euskal Herriko aldizkari ofizialean agertu zena 2019ko martxoaren 15. 7. Prozedura. Euskal Herriko aldizkari ofizialean agertutakoa irakurtzen ari da. De publicidad, concurrencia y objetividad. Se realizará una única convocatoria con un plazo de presentación de solicitudes desde el día siguiente a la publicación oficial de las bases en el Boletín Oficial de Vizcaya hasta el 7 de febrero de 2020. Tendrá cabida todos los contratos iniciados entre el 26 de marzo y el 31 de diciembre de 2019, siempre que cumplan los requisitos establecidos en estas bases. Se procederá a resolver las solicitudes de ayuda por orden de presentación de la solicitud, siempre que estén debidamente cumplimentadas y el expediente esté completo y siempre que se cumpla al menos un 40% de los contratos subvencionados, siempre que se cumpla que al menos un 40% de los contratos subvencionados sean realizados a mujeres y hasta el límite del crédito presupuestario consignado al efecto de los presupuestos del Ayuntamiento de Getxo. Pregunta. Según las bases de las ayudas, la concesión de las mismas será en régimen de libre concurrencia, es decir, competencia. Expedientes parecidos se dará al que mayor puntos tenga. Pero esto no se está aplicando, se ha aplicado según orden de presentación. 1. Las bases son contradictorias. 2. ¿Cómo se puede subsanar a las empresas perjudicadas que, reuniendo todos los requisitos, presentando los plazos reglamentarios y reconociendo por parte del Ayuntamiento que está correcta la solicitud, no han recibido ninguna ayuda? Bien, las ayudas a la creación de Lanbidek enplegua sortzeko ematen dituen diru laguntzan kasuan, horiek arautzen dituen oinarretan ondo definituta dago emateko irizpidea, eta horrela dio. Artikulua irakurri du. De ayuda
por orden de presentación de la solicitud, siempre que estén debidamente cumplimentadas y el expediente esté completo y hasta el límite del crédito presupuestario consignado al efecto. Es decir, no se concede al... Beste modu batera esan da, ez zaio ematen puntu gehien duenari. Beraz, zentzu horretan ez da kontra esan bat. Eskabideak heltzen doazen heinean ematen dira diru laguntzak irizpide jakin batzu betetzen badira. Banatu beharreko zenbatekoa kasu honetan lanbide bera markatzen du, irizpideen kasuan lanbidek markatzen ditu baita ere, eta aurten esan beharra dago zenbateko hori 299.469 eurokoa izan dela, 45 eskabide egon dira eta 33 kasutan emandea. Eta laguntzen 76 kasu honetan emakumezkoentzako izan da. Urtea daramatzagu lanbidekin lanean, diru laguntza honekin, eta hala jarraituko dugu eta ebasteko orduan lanbideren irizpideak hartuko ditugu kontutan, eskerrik asko. El resto, lo que queda son preguntas que... Geratzen dena, da, onartu ez diren galderak dira, helbide posta elektroniko bidez pertsona bate bidalitako galdera direlako. Hau da, pertsona bat dago, rebotatu egiten duena, Javier Jurindoren galdera. Ez dut aipatuko norri izan den, beraz, pertsona batek ezin du beste baten galdera bidali. 3 kasutan eginda hori. Eta gainerako kasuetan beste bietan, bat ez da galdera. Eta gero dokumentazio bat aurkeztu du pertsona batek, Nafarroako Arartekoaren ebazpen bat gehitu du, Arinauko jakinarazpenetako batean aipatu egin delako, eta gainerakoa dokumentu bat dira, 2 dokumentu daude, ezagutzera emateko ze gutun eman zen Osasun Arretako zuzendaritzara, eta gehitu egin da tanatorioaren konturako, espedientea gehitu da, espedienterako gehitu da. Beraz, Jaurlaritzara bidaletako gutuna, kontuan ardadin. Eta hurrengoaren kasuan, hirigintzako informazio batzordera bidali zen dokumento bat daukagu, eta bertan eskatzen da, paralizatzeko lizentzia hori, eta, goki den arlora bidali da, gehitu desan. Hortik kanpo ez dago inongo jakinarazpenik. Se acaba bilera.